Bueno, hasiera... Bueno, si queréis... Hasiera emango diogu osoko bilkurari, urtarrileko lehenengoa. Lehenengo puntua, Getxoko Udalbatzak 2022ko abenduaren 24ean eta 29ean urrenez egindako aurreko ezohizko eta ohiko osoko bilkuraren aktak onesteko proposamena. Ez dago ekarpenik, beraz onartua geratzen da. Eta bigarren puntura pasatzen gara, eskuhartze sozioedukatiboko eta psikosozialeko zerbitzua emateagatik agintzari kooperatibari faktura ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamena, hau da, ekonomia prozesuagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera zerbitzu emailearen aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala bidegabea beraztea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan. Guztira 10,30,741,67 €, eta faktura hori onartzea eta agintzari soziedad kooperatibaren aldeko obligazioa xedatzea. Norbaitek hitza hartu behar du. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren alde, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Aurka, Partido Popularra eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Eta honez beste, hirugarren puntura pasatuko gara, Getxoko Udal Hilerriaren araudi berria hasieran onesteko proposamena. Proposamena hau da, lehenengo hasieran onetsiko da Getxoko Udal Hilerriaren araudi berria, horren testu artikulatua espedientea jasota dago. Bigarrena, erabaki hau beraren espedientea jende horren erakutsiko dira, eta interesatuei entzunaldia emango zaio. Horretarako iragarki argitaratuko da Bizkaiko aldizkari ofizialean 30 egunez erreklamazioak eta iradokizunak egiteko. Erreklamazioak edo iradokizunik aurkeztu ezean, ordura arte behin-behinekoa izango den erabakia behin betikoa dela joko da. Orderantzaren testu oso aldaketa ubarne Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu behar da, argitaratzen denetik 15 eguneko epean indarrean sar dadin toki araubideari buruzko oinarriak araupetzen dituen apirilaren 2/7/1995 legearen 30. artikuluan xedatuarekin bat etorriz. Modu berean testu berria udalaren webgunean argitaratuko da. González jauna. Bai, egunon. Araudi berria onartu da Udal Hilerrirako. Zergatik, egungo araudira egokitu behar izan garelako. Araudi berria onartu da eta hori egokia da, arauak bestelako gauza batzuk gehitzen dituelako zerbitzua behar bezala emateko eta herritarreko beto ulertzeko nola ematen den zerbitzua. Hala, detektatu da zailtasunak daudela herritarrek testuak ulertzeko eta detektatu dute badaudela hobetzeko tarte desberdinak edukiari dagokionez. Hortaz, araudi berria onartzen da eta horrela edukia eguneratzen da eta argitzen dira terminoak. Halaber, egituratzen dira artikuluak ulergarriagoak izan daitezen eta errazagoa izan dadin edukia. Eta horren helburua da irisgarriagoa izatea herritarrentzat. Horrela, hobeto aplikatu ahal izateko administratiboki araudi hori. Kontuan hartuta edukien xedapen izaera eta kontuan hartuta estatu mailako araudira egokitu behar garela, uste dugu hauze dela tresna egokia. Hala, 4 emendakin aurkeztu zaizkio araudi honen testuari eta lehenengoa onartuko dugu hizkera inklusiboari dagokionez. Bigarrena aurkeztu da ulermena hobetzeko, baina uste dugu 3 baldintza bete behar direla hori lortzeko, argia izatea, zehatza izatea eta simplea izatea. Eta inhumazion eta sumazion edo bestelako termino batzuk argiak dira eta beharrezkoak dira. Araudiak hala esartzen duelako. Hala, emendakin bat
se hace. aurkeztu da, bigarrena da, eta aipatzen denari dagokionez, ez da beharrezko aldaketa gehiegi egitea goi mailako beste araudi batzuek ez dutelako hori ahalbidetzen. Y sobre la inclusión de los números de otros artículos, entendemos que el reglamento es un documento de interpretación. Guk uste dugu araudia osorik interpretatu behar dela. Enmienda 3, Hirugarren emendakin bat aurkeztu da, eta bertan, básicamente a los documentos que hay que entregar para la solicitud. aipatzen dira zer nolako dokumentuak aurkeztu behar diren eskaera egiteko. Eta normalizatutako dokumentuak egin dira eskaerarako. Eta argi eta garbi jasotzen da, zeintzuk diren aurkeztu beharreko dokumentuak. Eta EPI dagokienez, En el documento, en el reglamento. araudiak esartzen ditu zeintzuk diren epeak. Eta aurkezteko epeari eta lekuari dagokienez, administrazio prozedura bete beharko da. Eta laugarren emendakinari erreparatuz orain, Entendemos que el reglamento, uste dugu araudia el documento indica ez dela dokumenturik egokiena esas cuestiones, horrelako kontua jasotzeko. pide que siga gestionando Horrek ez du esan nahi zuzenean kudeatuko ez denik. el expediente y sometimiento al órgano competente, que puede ser el pleno o no. Osoko bilkuran egin daitezke onespen desberdinak, eta horregatik lehenengo emendakina besterik ez dugu onartuko, eta ukatuko ditugu bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Mila esker. Eskerrik asko, Amio Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate, y egun on denoi. Bueno, como se acaba de explicar desde el equipo de gobierno, se presenta... Gobernu taldeak azaldu duen bezala, gaur onartzeko ekartzen da hilerriaren udal araudia. Eta gu ados gaude, beharrezkoa da aurreko araudia egokitzea goi mailako araudira, kasu honetan, Euskal Autonomia Erkidegoko araudira egokitu behar da eta aldaketak txertatu behar dira zerbitzuak behar bezala emateko eta herritarrek hobeto ulertzeko testua. Hala, edukia aztertzean egia da aldaketak egin direla zentzu horretan, baina gure taldetik detaktatu du oraindik ere gauzak hobe daitezkela eta horregatik lau emendakin aurkeztu dizkiogu testuari. Lehenengoan, aipatu dugu beharrezkoa dela hizkera inklusiboa gehitzea eta errata ortografiko batzuk kentzea. Eta esan duten bezala hori onartuko da. Beraz, eskertzen dizuegu naiz eta legeak esartzen duena den. Bigarrenean, eskatzen dugu irakurketa erraza txertatzea. Termino batzuen argibideak emanez. Kontzeptu horiek ez direlako hain ulerterrazak. Eta kontuan hartuta testua oso konplexua dela. Ez dugu eskatzen terminoak kentzeko. Egon behar direlako, baina eskatzen dugu horiek argitzeko eta ezagunak izan daitezen herritarrentzat. Ondo uler dezaten dokumentua. Hirugarrenean zer eskatzen dugu? Eskatzen dugu informazioa osatzeko eta informazioak gehitzeko. Hau da, epeak aipatzen dira eta dokumentazioaren aurkezpena aipatzen da eta esaldi berean gustatuko litzaiguke informaziorik erabilgarriena gehitzea, zein den epea, non zehazten den, araudiaren barruan, noski, non eta nola aurkeztu behar den dokumentazioa, eta bar luze bat. Erraza da hori gehitzea, eta oso erabilgarri izango litzateke, erreferentzia gehiago bilatu behar ez izateko eta araudi osoa irakurri behar ez izateko oso luzea delako eta izan daitekelako herritarrentzat. Eta laugarrenean, eskatzen genuen lehentasuna ematea hilerri zerbitzu horri eta esaten digute araudia ez dela lekurik egokiena hori jasotzeko, baina gaur egun ekartzen digutena jasotzen da xedapen gehigarri batean eta horregatik hain zuzen ere eskatzen dugu bere idazketa aldatzeko eta ez orain arte jasotako zerbait gehitzeko. Gaur egun hala da zerbitzuaren kudeaketa zuzena egiten da esan bezala eta lehenengo xedapen gehigarriak jarrera irekia uzten du, azpikontratatzeko aukera ematen du, esan nahi dut, eta horregatik proposatzen dugu idazketa aldatzea. Xedapen gehigarri horretan. Eta helburua da zuzena izatea gure kudeaketa eta osoko bilkuran aurkeztu behar izatea aldaketaren bat balego. Uste dugu, erabilgarria izango litzatekeela, araudiekin eta bestelako ordenantza batzuekin egin izan den bezala, aurretiazko bilerak egitea kontrasterako eta azalpenak emateko teknikariek. Espazio horretan gure ekarpenak egin ahal izateko. Baina ematen du araudi honi garrantzia gutxiago eman zaiola eta batzordeetara eraman dela eta gaur ona ekartzen dela izapide bat besterik izango ez balitz bezala.
alguna de nuestras propuestas. Gure ekarpenetakoren bat gehituko dute, Ojalá aceptasen alguna. eta gustatuko litzaiguke gehiago hartzea, baina beno. Propuesto para mejorar Guk el proposatu texto, como ditugu decía, que testua se hobetzeko, propone, esan bezala. y que así también sea más Eta fácil de espero dugu entender y hala encontrar ulergarriagoa información izan para dadin la ciudadanía. eta errazagoa izan dadin herritarrentzat informazioa Que deben ser consultadas en aurkitzea. momentos que normalmente son sensibles y cuando hay pocas Une ganas, saietan pues, kontsultatu behar dira horrelako datos, dokumentuak en eta realidad, une la horietan propuesta zaila da horrelako testuak irakurtzea, oso konplexua delako araudi bat irakurtzea horregatik, guk uste dugu beharrezkoa dela edukia hobetzea, erabilgarria eta erraza izan dadin herritarrentzat. Eta espero dugu bestelako kideek gure emendakinen alde bozkatzea, mi esker. Aio jauna. Sí, muchas gracias. Señora Aio, Bueno, por nuestra parte, la verdad que voy a ser breve. Nik labur hitz egingo dut. Respecto a la propuesta de actualización o de nuevo reglamento de... Arudia eguneratzeko proposamenari dagokionez alde bozkatuko dugu, noski, uste dugu proposamenaren edukia teknikoagoa dela, politikoa baino, eta hain zuzen ere, izapidetu dugun bitartean ekarpenak ez dituzte egin alderdi politikoek orain arte, Podemosek lau emendakin aurkeztu arte, ez da ekarpenik egin. Horiei dagokienez, lehenengoaren alde bozkatuko dugu, hizkera inklusiboa gehitzearen alde gaude, beti egin dugun bezala, alde bozkatuko dugu, zentzu horretan guretzat positiboa da. Eta bestei dagokienez eta gehiegi ez luzatzearren, uste dugu kontu horiek teknikoak direla, araudi teknikarekin lotuta daudela. Hau da, batzuetan esaten dute beharrezkoa dela araudiaren artikulu batzuk aipatzea eta beste lege batzuk aipatzea, eta gure ustez hori tekniko egia da. Araudi teknikarekin lotuta dago eta laburbilduz, araudi teknikarekin lotutako kontuak dira eta aipatzen dituzte maila handiagoko arauak eta horregatik hain zuzen ere ez dugu alde bozkatuko, mi esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez. Uriarte jauna. Bueno, gure partetik bakarrik esatea ondo baino lehenago bai eman zala alderdiei zirriborroa edo aukera aportazioak egiteko eta arlotik edioen moduan inork ez eban ezer esan horretaz eta bueno, tramiteari ekin zioten eta onaino heldu gara orduen. Erabat beharrezkoa da aldaketa hau eta bueno, gobernuko zinegotziak azaldu den moduan, gu erabat ados gaude bere azalpen guztiekin. Beraz, gure botoa baiezkoa izango da. Eskerrik asko. Beraz, emendakinen bozketara pasatuko gara. Lehenengo emendakinaren alde. Hau batez onartua geratzen da. Bigarren emendakinaren alde, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta abstentzio bat, EH Bildu. Hirugarren emendakinaren alde, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Aurka, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta abstentzioa EH Bildu. Laugarren emendakinaren alde, Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Aurka, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, orain bai, Getxoko udalerriaren araudi berria hasieran onesteko proposamena bozkatzera goaz. Proposamenaren alde, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, ez dago, abstentzioa, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin batera laugarren
puntura pasatuko ginateke hainbat ebazpenen berri ematea aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta adierazi. Batzordearen proposamena da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan, zerrendatzen dire ebazpenen zenbakiak eta diru kopuruak. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, bosgarren puntura pasatuko ginateke, kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat emazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu finalista gaikuntzaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Ebazpena da, 5.708-2022koa, 758.511,81 euroko zenbatekoarekin, eta da urbanizazio prozesutik eratorritako beste jarduketa batzuek finantzatzeko. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, 6. puntura pasatuko gera. Kreditu transferentziaren bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat emazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu transferentzien erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire ebazpenaren zenbakiak eta diru kopuruak. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, 7. puntura pasatuko ginateke, kontu hartzailetzaren 29/2022ko txostenaren berri ematea. Finantza iraunkortasunari buruzkoa da txosten hori eta honekin dago lotuta. Aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz, 2021ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lotutako altxordegiko geldikina 2022ko aldian lehenengo, bigarren, hirugarren eta laugarren hiruhilekoetan gastu orokorretara erabiltzea. Batzordearen proposamena da, hau da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urtarrilaren 11ko 1/23 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez, 2022an aurrekontu aldaketa finantzatzeko. 1/22 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioekin batera. Norbaitek hitza hartu nahi du, Amiba Andrea? Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, a través de este punto... Puntu honen bidez, eta kontu hartzailetzaren txostenaren bidez, ezagutu dezakegu zer nolako kudeaketa ekonomikoa egin duen gobernu taldeak 2022an. Zifrek pistak ematen dizkigute, asko aldatzen dira aurrekontuak urtean zehar naiz eta osoko bilkuran onartu ziren. Hala, 2021ko abenduan onartu ziren aurrekontuak eta horiek aldatzen dira diruzaintzako soberakinarekin. Eta horrela ikusten dugu soberakin hori 2022an gastatu egin zela, 20 milioi euro. Eta horrek erabaten gaitu hori lotzera honakoarekin. Hala, aurrekontuak aurkezten dira onartzeko eta oposiziotik aldaketak planteatzen ditugu emendakinen bidez. Eta askotan ez dugu aukerarik horiek finantzatzeko, konprometituta dagoelako edo blokeatuta dagoelako aurrekontuaren zatirik handiena. Eta ez dago aukerarik aldaketak egiteko horregatik hain zuzen ere. Eta urtean zehar, agian horrek eragin dakioke aurrekontuari eta horregatik ezin da nabarmen aldatu, baina ematen du hori ez dela horrela. Batez ere kontuan hartuta zer nolako datuak aurkezten dituzten urtero. 40 aldaketa egin dira guztira 2022an aurrekontuari dagokionez. Gainera, negoziazioetan babesa eskatzen digute aurrekontuak onartzeko, baina gero ez dira egikaritzen. Aldaketa pilo egiten dira eta horregatik aurrekontuak asko aldatzen dira eta urte amaitzean aurrekontua erabat desberdina da. Aurrekontuen alde bozkatzeak esan beharko luke referentziazko kontuak izango
izango liratekeela urte osoan zehar. Etengabe onartzen dira kredituak, asko ez dira plenotik onartzeko pasatzen, eta horregatik ezinezkoa da aurrekontu proiektua sinestea. Eta gainera horri gehitu behar diogu diruzaintzako soberakina, geroko urtera pasatzen dena. Eta hori gertatu da 2022ari dagokionez. Osoko bilkuran aurrekontuak onartzen dira, baina gero partziak egiten dituzte etengabe. Eta horregatik hain zuzen ere zalantzak ditugu, ez dakigu benetan onak diren edo ez. Beti esaten duzuen bezala, esango duzue legeak aukerak ematen dituela. Noski, inork ez du esatera aurkakoa, baina esango dizuet legeak aukera ematen duela ez egiteko. Eta borondate politikoko kontua dela aurrekontuak benetan egikaritzea. Eta gutxienez aldaketak egingo direnean ona ekartzea aldaketak guztiak. Eta hori ez da gertatzen ari udal honetan. Hala, aurrekontu eztabaidarekiko errespetuagatik egin beharko zenukete. Gardentasun handiagoarekin eta aldaketa gutxiagorekin. Finantza jasangarritasuna bermatuz eta kalitate demokratikoa bermatuz. Baina gehiengo absolutua duzuenez ez duzue pentsatzen hori egokia izango litzatekeenik. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Uriarte jauna. Sí, yo por contestar las apreciaciones únicamente. Nik erantzutearren besterik gabe. Beti argitu behar dira horrelako alderdiak, eztabaida hori ukatzeko. Aldentzen delako udal kudeaketako tresnatik. Aurrekontua udal kudeaketarako tresna da, ekitaldia hasi aurretik onartzen da, eta urte osoa igarotakoan egikaritzen den bitartean, aldaketak egin behar dira eta egokitzapenak egin behar dira. Eta hori gertatzen da kudeaketa guztietan mundu osoan. Horretarako araudiak berak aukera ematen du aldaketak egiteko. Udal honetako ehuneko handienari dagokionez, aldaketak ez dira egiten onartutako partidak aldatzeko. Horiek bai ekartzen dira osoko bilkurara eta urtero onartzen dira. Baina helburua izaten da handitzea horiek. Partida horiek handitzea izaten da gure helburua. Aukera dagoelako diruzaintzako soberakina erabiltzeko. Zorionez hori daukagolako. Eta hori erabiltzen da udal politikak indartzeko. Batez ere inbertsioi dagokienez. Zentzu horretan, ez dakit zein den arazoa edo ez dakit zergatik egiten den kritika hori aldaketei dagokienez. Soilik daude lotuta transferentziekin. Transferentziak egiten dira kontu batzuetatik bestera eta beti ikusten dira kontu emateak egiten ditugulako beti. Eta zenbatekoak oso txikiak izaten dira aurrekontuarekin alderatuta. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak volumen itzela aipatu du, 20 milioi euroko kopurua aipatu du, baina normalean urtean itzeko inbertsioei dagokie kopuru hori eta ekitaldi naturala ez datorrenez bat inbertsio guztiekin, askotan ezin dira egin inbertsioak osorik ekitaldi naturalean. Urrengo hilabeteetan egin behar dira batzuetan eta batzuek bi ekitaldi edo gehiago behar dituzte eta horretarako berariazko tresna batzuk daude ezarrita aurrekontuetan. Beraz, aurrekontu aldaketa guztiak egiten direnean, ona ekartzen dira onartzeko beharrezkoa denean, edo kontu emateak ekartzen dira aurretik irakurri ditugun puntuekin egin dugun bezala. Kontu emateak dira osoko bilkurak ezagutu ditzan aldaketa guztiak eta jakin dezan jatorrizko aurrekontua nola aldatu den. Eta berriro ere esango dut argitzeko. Volumenik handiena, hau da, aldaketarik gehienak egiten dira 90%ean aurrekontua hobetzeko eta handitzeko eta hobetzeko postekoa da hori egin alizatea eta inbertsioak egin alizatea. Eta aldaketa batzuk egiten dira partida batzuetan eta volumena oso txikia da. Eta nik uste dut denok dakigula zergatik egiten diren. Ez dira heltzen aurrekontuaren 100%era, transferentziez ari naiz. Ez dira 100%era heltzen, esan bezala. Eta nik uste dut denok dakigula beharrezkoa dela aurrera egiten jarraitzea ekitaldian zehar eta gauzak egokitzea. Programaren bat ez bada osorik egin eta berbideratu ahal bada bestelako premia bat asetzeko edo premia gehigarri bat asetzeko, noski kudeaketan hori egin behar da, besterik gabe, eta bai kritika egin daiteke, baina ez gaude bat ere ados egindako kritikarekin. Mila esker. Eskerrik asko. Honekin mozio eta interpelazioetara pasatuko gara. 8. puntura, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, arrapala mekanikoak Aiboa kalean. Aldra jauna. Eskerrik asko, alkate andrea eta egun on guztioi.
Getxo Aldapa eta Malda handiko udalerria da eta zalantzarik gabe gure herritarrak sartzen doaz. Gaur egungo egoerari begira, Gernikako parketik Udaberria kalera, joateko Malda handi bat igo behar da, Aiboa kalean zehazki, eta asko dira herriko goiko aldera joan nahi izaten duten egoiarrak eta auzotarrak. Argi dago udalgo gobernuari ez zaizkiola herritarren benetako arazoa gehiegi interesatzen eta momentuz legea ez betetzea erabaki duenez, hain zuzen ere, horregatik ez daukagu 10 urtez eskatzen aritu garen hiri autobusa, gure auzokideen erosotasunerako irtenbiden bi ari gara. Horiek horrela, Popular udaltaldeko kideok uste dugu oso beharrezkoa dela arrapala batzu jartzea. Guk 3 tartetan diseinatu ditugu, baina beno, eta hori jarri nahiko genuke Aiboa kalearen 150 metrotan, gure auzokideen irisgarritasuna errazteko. Azaldutako guztiagatik, Popular udaltaldeak honako hau aurkezten du. Erabaki proposamena, lehenengo Aiboa kalean arrapala mekanikoa jartzeko izapideak has daitezela eta mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Municipal. El contenido de esta moción, como digo... Mozio aurkeztu dugu eta irakurri dudan bezala, mozio honen helburua da gure udalerria hobetzea eta mugikortasuna hobetzea gure udalerrian defizit handia dugulako, mugikortasunari dagokionez. Zeharkako komunikaziorik ez dagoelako, zeharka ari den metro bat dago eta linea zuzenean zeharkatzen duen autobusen linea bat dago, baina falta zaizkigu zeharkako bestelako komunikazio batzuk. Eta Aiboa kalea gure ustez gune garrantzitsua da, herritar asko egoten dira bertan, asko joaten dira Gernika parkera, eta gero Algortako goiko partera joan nahi dute eta Malda handiko Aldapa igo behar dute. Udaberria kaletik beraz, guk proiektu bat aurkeztu dugu, 3 arrapala jarri nahiko genituzke. Gernika kaletik Udaberria kalera igotzeko, erdigunera heltzeko, azken finean, 3 arrapala dira, eta teorian askok esaten duten bezala, publiko egin dugulako eta idatzi didatelako, interneten bidez, funtzionatu beharko luke, arrapalek normalean ez dute funtzionatzen udal honetan, eta denbora gehiago ematen dute apurtuta, matxuratuta, funtzionamendua baina funtzionatu beharko lukete arrapala berriek eta mantentzelana egoki izan beharko litzateke kasu honetan. Proposamen hau aurkezten dugu, beste proposamen asko egin ditugulako ere bai, osoko bilkura honetan legegintzaldi honetan. Adibidez, guk ekarpen positiboak egiten ditugu eta positiboan hitz egiten dugu udalerriaren alde. Eta helburua beti da hobetzea, noski. Joan den hilabetean, lorategi bat proposatu genuen Bihotzalairako. Proposatu dugu aparkalekua kale nagusian, beste proposamen bat aurkeztu dugu Gobelaurren aparkaleku bat egiteko Romoko eta Aretako arazoa konpontzeko, eta eztabaidatu dugu gure proiektua Arrigunaga eta Portu Zaharraren artean pasealeku bat egiteko, hiri autobusen linea bat proposatu dugu, mozioan esan bezala, eta guk eskatzen genuen mikrobus bat instalatzeko, elektrikoa izango dena, hiri artean mugituko dena. Horrez gain, Gobelako Ibai pasealekua proposatu dugu, Andramaritik Aretara joateko, Gobela Ibaitik eta zentro zibikoa proposatu dugu Algortako poligono gorrian, eta gure helburua da auzo bakoitza bere zentro zibikoa edukitzea. Igerilekuak proposatu ditugu Andramarin. Oso beharrezkoak direlako gure herritarrentzat, faduran jende asko dagoelako eta beharrezkoa izango litzatekelako Andramarin igerilekuak egitea. Arrigunagarako ere arrapalak proposatu ditugu, Bidezabalekoek aukera izan dezaten hondartzara joateko eta metrora joateko. Zeharka ere bai kasu honetan. Horrez gain, proposatu dugu lurpeko aparkalekua egitea Arrigunagan inguruko herritarrek aukera izan dezaten aparkatzeko. Eta horren esarpenarekin bere arazoa larriagotu delako. Hala, Askorri babesteko plan berezia ekarri genuen ere bai. Udetan arazoak daudelako. Proposamena egin genuen, Sarajebon, Gainazaleko aparkaleku bat instalatzeko eta merkataritza gunera hurbiltzeko. Hala, komun publikoak proposatu ditugu lorategietan eta parkeetan gaizki egiten ari direlako, baina beno. 110 ekarpen egin dizkiogu apoari eta espero dugu bere garaian aukera izatea hori eztabaidatzeko. Hala, merkataritza txikia edo saltoki txikiak babesteko plana ekarri genuen eta autokarabanentzako aparkalekua egitea proposatu genuen Askorrin, turismoa erakartzeko eta Bolueko esegunea proposatu genuen berreskurapenerako. Hala, Fadurako pilotalekua hobetzea proposatu genuen eta zuek beti esan duzue ezetz. Beti esaten duzuelako ezetz zuen rodilloarekin, Alderdi Sozialistarekin. Beti esaten duzue ezetz proposatutako guztiaren aurrean. Dakizuen bezala, ziur gaude. Guk kanpaina positiboa egin behar dugula eta herritarren arazoa konpondu behar ditugula. Eta ematen duzuek hemen zaudetela horiek sortzeko. Hala, edukiontzien arazoa sortu zenuten pedalaken duz. Eta 4 urte beranduago oraindik ere ez duzue pedali jarri edukiontzietan. Eta zuloak egin zenituzten estalkietan
usaina usteko inguruko auzokidei, besterik gabe. UBak kendu zenituen arrazoirik gabe, gure ondarea suntzitu zenuten arrazoirik gabe, eta gaur egun udal komunikazioak egiten dituzuenean UBen plaza aipatzen duzue. Adibidez, jaietarako autobusak aipatzen dituzuenean, zuek berriro ere esaten duzue Las Subes geltokia dela, eta zuek kendu zenuten, baina beti deituko da horrela, eta orain egiten duzuen bezala, aretako aparkalekuarekin. Desmesura itzela da, arazo bat sortzen ari zarete areetan, kale nagusiko aparkalekuak kendu, Sarajebon aparkalekuak kendu, eta arazoak sortzen ari zarete besterik gabe. Aurreko plenoan, esan genuen bezala sarriko bason, arazoak sortu dituzue. Hala, 7 eta 9 auzotarrei finka bat gehitu diezue, Bidezabaleko finka bat abandonatuta dago, eta saihestu behar zenuten etxebizitza horiek eraikitzea. Laburbilduz, arazoak sortzen dituzue konponbideak eman beharrean. Guk planteatutakoaren aurka egiten duzue, arazoak sortzen dituzue gure udalerrian, eta beti etortzen zarete aitzakiekin. Ikusiko dugu gaur zanolako aitzakia ematen duzuen esateko harrapalarik ez duzuela jarri nahi aiboan. Espero dugu aitzakia benetan ona izatea eta ez izatea hain arina. Aurreko plenoan egin zenuten bezala, mila esker. Bueno, después de que el Partido Popular nos haya leído su programa... Alderdi Popularrak bere hauteskunde programerako erresten. Vale, bestela, gero, vale, Uri Espriella, Seguridad. Bueno, como decía, después de que nos han presentado su programa electoral... Zuen hauteskunde programa aurkeztu izan ostean, bueno, ikusi dugu zer egin nahi duzuen Arrigunagako pasarela horrekin, baina orain bai erantzun bat eman nahi dizuegun mozioaren inguruan. Zuen mozioaren inguruan zerbait esan beharra dagoela uste dugu. Alderdi Popularrak 2 mozio dakartza, hau eta hurrengoa, ostean sakonduko dugu hurrengoaren kasuan, badaki zuenez gai hau oso garrantzitsua izan da beti guretzat, benetan sensiblea gara gai honen inguruan, eta legegintzaldi osoan zehar mozioak aurkeztu ditugu zertarako, sentsibilitate unibertsal hori sustatzeko eta mugikortasun jasangarria bultzatzeko baita ere. Ez zaigu gaizki iruditzen Alderdi Popularraren ideia, hain zuzen ere getxon oraindik hainbat oztopo daude, irtenbideak eman gabe, adinekoentzako oztopo asko esan bezala, baita aurrentzat ere. Horregaitik, arrapalak, igogailuak edo bestelako mekanismoak jartzea oinezkoen mugikortasuna hobetzeko sedez, beti ona izango da guretzat. Aitortu behar dugun zerbait badago, zalantzak ditugula. Ez dakigu arrapala horiek nola jarriko diren, orain zehaztu duten nolabait gehiago, Gernika kalean esate baterako nola jarriko diren, eta baina ez dakigu non jartzekoak ziren, eta bestalde presa. Eskaeraren presa, guk uste dugu neurri hau hartu ordez oroar getxon mugikortasuna eta irisgarritasuna hobetzea. Uste dugulako getxon zahartzen ari dela biztanleria eta neurriak hartu behar ditugula. Azterketa globala egin beharko litzateke, behar izanak ezagutzeko, udalerri osoan. Horregatik, uste dugu garrantzitsua dela haratago begiratzea, obra honetan ez geratzea. Eta azterlan bat edo analisi bat egitea ikusteko zein gabezia ditugun irisgarritasun mailan gure udalerrian, zer behar dugun, eta lehentasunak finkatu beharko genituzke, gauza batzuk presaskoak direlako, beste batzuk baino gehiago, eta hortik abiatuz esku hartuko genuke. Bestalde, beharri izanaren analizia egin beharko genuke, PEMUS horren beharri izanaren analizia. Egoera hoinek guztiak barnertu beharko lituzke, nik aipatutakoak, auzoka, eremuka, bakoitzaren justifikazioarekin, eta gero horrela irtenbide globalak planteatu beharko genituzke, beraz horregatik guztiagatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Aio jauna. Muchas gracias. Mejorar la accesibilidad de Getxon irisgarritasuna hobetzea gure gobernu taldearen lehentasunetako bada eta hauteskunde planean ageri da zuzen ere. Dokumentu horretara mugatuko gara gu beti. Argi dago, Getxon eremu konkretu batzuetan desnibel handiak daudela,
Eta irisgarritasuna hobetu behar dugu eremuetan guztietan ezinbestekoa da gure bizilagunen bizikalitate hobetzeko. Egia da, azken urteotan lan handia egin dugula zentzu horretan, mailak edo arrapalak murriztu ditugu, igogailua jarrita, eta hain zuzen ere gobernu talde honek horri eman zion lehentasuna. Zein eremutan lan egin dugu, esate baterako Aiboan. Eskuartze handia egin genuen, igogailua jarri genituelako, Txakursolo kaletik, Aiboaren goikalderaino joateko, edo Algorta goikalderaino. Horrela irisgarritasuna mantendu da Aiboan eta beste inguruko auzetan. Aiboaren goikaldera joateko eta Forukaleraino joateko lan egin dugu baita ere, izan ere han dago udalegoitza eta udaletxea, epaitegiak, eskolak eta beste hainbat eraikin daude bertan eta oso eremu garrantzitsua da Aiboan bizi direnentzat. Irisgarritasuna hobetu da zentzu horretan. Eta txopen etorbidean ere lan egin dugu eta Txakursolon igogailua jarri genuen gogoratu. Eta horrela alternatiba bat proposatu dugu inguruko kaletan bizi direnentzat. Igogailu hauek jartzeko eskatu ziguten udalegoitzatik hain zuzen ere egoitzako erabiltzaileek eta aurrekontu parte hartzaileetan ere agertu zen behar izan hau 2018an. Beste eremu batzuetan ere 5. igogailu bat jartzeko eskatu izan da, kale desberdinetan, eta oro har hauen guztien helburua da auzoak konektatzea bekaldean daudenak goikaldean daudenekin, eta hain zuzen ere gobernu talde honen konpromisoa da. Zalantzari gabe alderdi sozialistarentzat aukerak bilatzea ezinbestekoa da eta irisgarritasuna hobetzea baita ere, baina uste dugu ibilbide horri hau jarraitu behar dugula, igogailuak jarrita. Hori da hain zuzen ere egin duguna gobernu taldetik eta horregatik mozioaren aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, zeineke hartuko du hitza, Bilosola jauna. Bai, egunon. Mozioari buruz hitz egingo dugu, Alderdi Popularrak aurkeztu digun plan elektoralari buruz. Guste dugu mozio honek erlazioa daukala guk gaur ekarrigun zahartza aktiboaren mozioarekin, izan ere argi dago gaur egun herri zaharkitua daukagula eta errealitate horri aurre egiteko politikak egin behar direla. Bai aldatzeko eta bai egun daukagunari bizitza edo daukagunei bizitza errazteko. Baina kontua da, erranpen kokapena ez dugula guztiz ikusten. Aipatzen den kokapenean, herriari orokorrean egiten dion mesedea ez da guztiz eragingarria. Gure ustez, rampak eta bestelakoak jende asko mugitzen duen lekuetan edota metrotako geltokien inguruan egon barko lirateke. Hor badaukate justifikazioa eta ulertu genezake auzoen arteko konexioa egiteko ere beharrezkoak izan barko liratekeela, baina herriko dozein lekuetan ez da eragingarria horrelako lekuetan, igual ez dauka hainbesteko eragingarririk. Badaukagu herri aldapatzua eta horrelako egoera asko aurki egin ditzake herri osoan zehar. Hainbat tokitan, zentzua dauka rampak jartzea, izan ere, irisgarritasun plan batek oinarrizko zerbitzuekin lotura lehenesteko logikari erantzun behar dio. Ez dugu uste herria rampaz betetzea konponbidea denik, baina hala ere, ulertzen dugu hainbat tokitan beharrezkoa dela rampak jartzea eta horrelako jartzea. Horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Anderea eta egun on guztioi. Argi dago, Getxoko udalak apustu sendoa egiten duela oztopo arkitektonikoak kentzeko eta udalerriko eremu guztietan oinezkoentzat ibilbide irisgarriak errazteko. Es clara la apuesta firme que tiene el Ayuntamiento de Getxo por eliminar barreras arquitectónicas. Getxoko udalak apostu finkoa eta sendoa egin du hobeto esan da, oinezkoentzako oztopo guztiak kentzeko udalerriko toki guztietan. Hala, 2005ko ekainean inauguratu genuen irisgarritasuna bermatzeko lehenengo elementua. Algortako goikaldea Ereagak hondartzarekin konektatzeko. Horixe izan zen lehena bere motan, Bizkaia mailan behintzat. Ordudanik hainbat elementu mekaniko jarri ditugu bide publikoan. Urte horretan bertan, azaroan, arrapala mekanikoak inauguratu genituen Bidezabalkalean, 2008ko martxoan, 7 elementu mekaniko salzidu kalean.
Herrian. Bi igogailu daude gainera Villamonten, 2010ko martxoan jarritakoak eta gehien erabiltzen direna dira. Hoien ostetik beste igogailu bat. Txopoen etorbidetik edo beto esan da Txakursolo kaletik, Aiboako metro geltokiraino doana. 2011ko maiatzan jarri genuen martxan. Horrela, irisgarritasuna bermatzeko programa bete dugu. Oinezkoen mesedetan. Inguru horietan zerbitzuak eskaintzen direlako Aiboa inguruan. Udaltzaingoa bertan dago, epaitegiak bertan daude, udaletxea, egoitza, eta eremu horiek lotu nahi izan ditugu, eta horregaitik jarri genituen beste bi igogailu 2020ko urtarrilean. Bizilagunek eskatuta 2018ko ekain uztail bueltan Portu Zaharreko igogailua inauguratu genuen. Eta gainera, martxorako urte honetan beste elementu bat izango dugu. Aurretik aipatutako 4 igogailuez gain. Faduraren bekaldetik garraio bide publikoak, ostalaritza eta abar dituen eremu batekin zuzen ere Algorta egialderekin. Hau ez da hauteskunde programa, hau egia da, errealitatea da eta egin ditugun eskuhartzeak dira. Argi dagoen bezala, udalaren konpromisoa eta batez ere gobernu taldearena finkoa da, sendoa da, irisgarritasunaren alde egingo dugu. Pertsona guztiek erabil ditzaten baliabide hauek modu autonomo eta librean. Bide publikoan elementu hauek jarri aurretik hainbat arrazoi baloratu ziren behar izana, eraginkortasuna, zenbat pertsonak erabiliko duten edo zein puntutan egongo lirateken eta zein helbururekin jarriko lirateken. Zuek arrapala batzuk proposatu dituzue. 3 tarterako. Baina gure ustez Aiboa inguruan jada egin dugu lan hau 3 igogailu daudelako. Lehen aipatu ditut Txakursolo kalekoa tartean eta horrek jada konektatuta uzten ditu bi eremu. Hain zuzen ere eremu horietako bat zerbitzu publiko asko dituena eta garraio publikorako loturarekin da geratzen da. Gaina badago oztopo tekniko bat zuek eskatutako horretan 12 graduko maila behar da arrapaletarako eta maila asko handiagoa da zuek proposatutako eremuan. Beste eremu batzuk proposatu alziren, edo beste irtenbide batzuk eskailera mekanikoak esate baterako, baina kasu horretan ez ginateke bermatzen egongo irisgarritasun unibertsalaren printzipioa. Hori dela, ezezko boto emango dizuegu, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Andrea jauna. Bueno, bagenekien ezezko boto emango ziotela. Gure hauteskunde programari egin diote referentzia. Eta, bueno, EAJak ere aipatu du zein lan egin den, baina gobernuan zareten 30 urteetan irisgarritasunaren hobekuntza gehiago egin zezakeen. Esate baterako, 3 autobusa jartzea ez duzu egin eta beharrezkoa da beti esaten dugun bezala. Bueno, nik ez dute hauteskunde retaila eman, nik hemen EAJaren rodilloa salatu dut. Gaurkoan proposamen bat dakargu, besteren bat gehituko da, eta oroar proposamenak ekarri izan direnean, osoko bilkura honetara EAJak arrasatu du guztiak aztertu ditu eta aurrera. Euskal Herria Bilduren partetik ere gauza bera, proposamenak ekarri bai da guztiak baztertu izan dira gobernu taldetik eta horrek erakusten du gobernu taldearen jarrera zein den osoko bilkuren areto honetan. Hau ez da gure proposamenen autobomboa, gainerako taldeek ere proposamenak ekarri izan dituztelako. Gure helburua getxoren irisgarritasuna hobetzea da. Gure udalerriaren puntu zehatz honetan baliabide martxan jarriz gero Bizkaibusekin konektatuko genituzke eremu batzuk. Faduratik, hain zuzen ere, izan ere Algortarantz, Getxorantz, Leioatik datozen pertsonek ezin dute Algorta zentroraino joan zuzenean. Neguriko geltokira joatera albidetuko luke, metro geltokira. Baliabide honen bitartez hainbat espazio konektatuko genituzke eta bizilagunen eskaera da. Arazo teknikoak ere aipatu dira. Baina badirudi berez ez dago arazori, gure teknikariek ez dutelako eta ez erauteman. Beraz, ez dakit pasaden urtean esan zuten, esate baterako Txagai plazan ezin dela balorategi bat izan, ez dakit zer dagoelako, baina gero beste toki batzuetan ikusi dugu. Gainera, ikusi dugu herberetan esate baterako bizikleta parke bat jarri dela pantano baten azpian, posible dela. Antxokiaren kasuan inguru horretan esate baterako neurri batzuk baztertu dira,
Esaten da arrapalarik ezin dela jarri, baina gero beste kasu batzuetan teknikariek baiez diote. Edo begiratu, tekniko batek antzokiko bankuak ere gaizki diseinatu zituen. Beste adibide bat, San Nikolas plazan antzeko kasu bat, bankuak estropeatuta erabiltzen hasi aurretik. 12 milioiko proiektu bat egon zen hortik, eta azkenean ia 50 milioi izan ziren. Bidezabalko arrapalen kasuan gauza bera beti matxuratuta daude. Eta gainera, azken aurrekontu parte hartzailetan eskatu zen bai, arrapala horiek konpontzeko, ez da egin. Teknikariek, zuen teknikariek, txopoen etorbideko berregituratze lana ere egin dute eta begira zer gertatuten. Orain biribilguneak reformatzen ibili bar dira, bidegorriak lotuta ez daudelako, beraz ez dakizuen teknikariak nolari diren. Portu Zahar abandonatuta dute, La Galea... Oie guztiak, teknikari horiek azari, horrek dira hain zuzen ere oztopo jartzen ari direnak. Eta desidia bera ez dut aipatu, baina nik uste alperkeria dela zuena. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez. Bai, Aio jauna. Sí, gracias. Bueno, yo solo por la referencia que entiendo que ha sido un lapsus seguramente... Bueno, nik erreferentzia egin didatelako baino ez. Andrade jaunaren partetik zer esan du gure gobernu nazional sozialistaren inguruan, lapsus bat izan du eta hori baztertzeko eskatu nahi diot. Kontuz, nazional sozialista horrek konnotazio negatiboa duelako. Beste norbaitek? Ez. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrarenak, aurka, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, eta honekin 9. puntura pasatuko gineateke, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioan, dibertsitate funtzionala duten pertsonen bizi kalitatea hobetzeko neurriak. Bai, Gonzalo jauna, zeure altxanda. Muchas gracias, señora alcaldesa. 2006ko abenduaren 13an desgaitasuna duten pertsonen eskubidei buruzko nazioarteko konbentzioa onartu zen. Horren helburua da desgaitasunen bat duten pertsona guztiek giza eskubide eta oinarrizko askatasun guztiak berdintasun baldintzetan eta bete-betean balia ditzaten sustatzea, babestea eta bermatzea, eta haien duintasuna errespeta dadin sustatzea. Espainiak 2007ko abenduaren 3an berretsi zuen testua. Erakunde publikoek neurriak hartu dituzte desgaitasunak dituzten pertsonen bizi baldintzak hobetzeko, baina oraindik ere asko dago egiteko. Hori dela eta Popular Udaltaldeak zenbait proposamen aurkezten ditu dibertsitate funtzionala duten pertsonen bizi kalitatea hobetzeko hainbat esparrutan. Lehenik eta behin, udal eraikin guztietan irisgarritasun unibertsala bermatzeko neurri egokiak ezarri beharko dira. Mozio honen bidez, proposatzen duguna da saltokientzako laguntza lerro bat gaitzea. Saltokietan oztopo arkitektonikoak kentzeko eta modu horretan irisgarritasuna hobetzeko. Dibertsitate funtzionala duten pertsonek kirola eta jarduera fisikoa egin dezatela sustatzeko, udal kirol instalazioetako irisgarritasuna hobetzeaz gain, dibertsitate funtzionala duten pertsonei getxo kirolaken urteko abonuan hobariak ematea proposatzen dugu. Bestalde, haurrentzako parkeak haurrak oztoporik gabe elkartzeko, integratzeko eta ondo pasatzeko gune izan daitezen, uste dugu dibertsitate funtzionala duten haurrentzat egokituta dauden sabu gehiago jarri behar direla, bai parke berrietan, bai lehendik zeuden parkeetan. Azaldutako guztiagatik Popular Udaltaldeak honako aurkezten du. Erabaki proposamena, lehenengoa Getxoko udalak irisgarritasun unibertsala berma dezala udal eraikin guztietan, bigarrena Getxoko udalak dirulaguntza lerro bat gai dezala merkataritza lokaletan irisgarritasun obrak egin ahal izateko, hirugarrena Getxoko udalako hobariak ezar ditzala Getxo kirolaken urteko abonuan dibertsitate funtzionala duten pertsonentzat, laugarrena Getxoko udalak dibertsitate funtzionala duten aurrentzat egokitutako sabu gehiago jar ditzala aurparketan. Eta bosgarrenik mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Tenemos una transaccional. Zeharkako bat daukagu.
la estrella irakurri mesedez. Eskerrik asko. Desde el Grupo Municipal Elkarrekin Getxo proponemos la siguiente enmienda transaccional a la moción. Elkarrekin Podemos Getxo udaltaldetik honako proposamena daukagu. Puntu bat gehitzea erabaki proposamenari. Honako audioena. Getxoko udalak inklusio plana egin dezala neurroiek guztiak aintzat hartuz. Horretarako desgaitasunen bat duten pertsonen kolektibo eta elkarten parte hartzea izan beharko du ardatz, irtenbideak zeharka bilatzen direla bermatzeko. Hots, desgaitasunen bat duten pertsonen beharrizanak eta eskakizunak aintzat hartuz. Sí, aceptamos la enmienda de... Onartzen dugu, zuen emendakina, puntu bat gehitzekoa, zentzuduna dela uste dugu, eta uste dugu beharrezkoa dela desgaitasunen bat duten pertsonen elkartak eta kolektiboak aintzat hartzea. Onartzen dugu. Gracias, señora alcaldesa. La Convención Internacional sobre los Derechos de las Personas con Discapacidad... Ezgaitasuna duten pertsonen nazioarteko konbentzioan jasota geratzen da berdintasun baldintzak bermatu behar direla pertsona guztien artean. Desgaitasuna duten pertsonen artean, barne. Eta haien duintasuna eta haiekiko errespetua sustatu behar direla. Desgaitasuna duten pertsonak lirateke gabezia fisiko, mental, intelektual edo sentsorialak dituztenak. Gabezia horiek epeluzerakoak direnean. Oztopo horiek direla bide ezin dute oso osorik parte hartu gizartean, gainerako pertsonen baldintza berberetan. Azken urteetan, Getxon hobekuntzak egin ditugu irisgarritasun arloan. Igogailoa jarri dira, besteak beste, Ereagakoa askotan matxuratuta badago ere. Arrapala mekanikoak ere jarri dira, salzidukoak edo bidezabalekoak ere matxuratuta goten badira ere, eta espaloiak zabaldu dira. Hala ere, neurri hori ez da zentzuduna jardinera jartzekoa denean, zugazarten egin bezala. Beste lan batzuk ere egin izan dira, hemen ondoan, esate baterako, Andres Isasi kalea Miramar kalearekin batzeko, arrapala batzuk jarri dira, eta horietan aldapa maila oso handia zen, arriskutsua oinezkoentzat. Hala ere, gauzak egin badira ere, uste dugu desgaitasunen bat duten pertsonek oztopo asko aurkitzen dituztela, baldintze berberetan bizitzaz gozatzeko. Horregatik, honako proposatzen dugu lehenik eta behin irisgarritasun unibertsala berma dadin udaleraikin guztietan. Hobetu da zentzu horretan, baina oraindik ere oztopo arkitektonikoak daude. Udaletxe honetan bertan, tartean, edo Tangonatxean. Ez dago igogailurik, esate baterako. Ez dago igogailurik Labentako eraikin berrian bigarren pisura igotzeko. Gurpildun aulkian dagoen pertsona bat ezin da goiko solairura igo San Nikolas liburutegian, beste adibide bat. Bestalde, diru laguntza lerro bat proposatzen dugu saltokientzat oztopo arkitektonikoak kenditzaten eta horrela irisgarritasun unibertsala berma dezaten. Hemen laguntza teknikoak sar ditzakegu, desnibela konpontzeko, arrapalak edo bestelakoak jartzeko, ate automatikoak jartzeko, mostradore irisgarriak jartzeko, gurpildun aulkian doazen pertsonentzat, ikusentzunezko euskarriak jartzeko, pavimento taktil direkzionala jartzeko, seinaleak jartzeko itxuentzat, edo katalogoa jartzeko, besteak beste. Uste dugu horrela errastasunak emango genituzkela saltokietan irisgarritasuna bermatzeko. Eta mozioaren 3. puntuan zer eskatzen dugu? Kirola sustatu nahi badugu guztien artean, hobariak eman behar direla desgaitasun bat duten pertsonentzat. Behintzat, urteko abonua duten pertsonentzat, Getxo kirolakerako. Beste erakunde batzutan ere egiten den bezalaze. Bestalde irisgarritasuna hobetzea nahi dugu udal kirol instalazioetan. Esate baterako gurpildun aulkian doazen pertsonek laguntza behar dute San Nikolaseko frontoian sartzeko. Izan ere bertan ez dago arrapalarik. Edo, padel pistetan, faduran hain zuzen ere, ez talita ez dauden horietan, ez dago behar bezain zabala den aterik. Gurpildun aulkian dauden pertsonak sartu alizateko. Eta fadurako tenis pisten kasuan, badaude ate zabalak, baina bertaraino heltzeko bideak harriz beteta daude, harri txikiz. Eta beraz, Alderdi nazionalistak jeltzaleak erabiltzen duen terminologiardan ez da abegikorra gurpildun aulkian doazen pertsonentzat. Horrela, 2008ko azaroan onetsitako mozio baten eskatzen genuen bezalaze, aurparketan ere hobekuntzak egiten nahi dugu. Uste dugu horretan inbertsioren bat egin daitekela. Zabu egokitu gehiago jartzeko, aniztasun funtzionala duten aurrentzat. Oraindik zain gaude. Udal gobernu taldeak, zeharkako emendakin batean, aipatutakoa betetzeko zain gaude.
Zer esaten zen emendakin horretan? Haur parkeak irisgarriago egon behar zirela, jolas irisgarriak jarriz, gure parke eta plazetan. Hain zuzen ere hori eskatzen ari gara. Uste dugulako irisgarritasuna bermatzen jarraitu behar dugula haur parketan. Horrela, haur guztiak, salbuespenik gabe, erabiltzaile izango dira. Hori bai, kontutan hartzen dugu bai, badaudela neurri gehiago, hemen jasotakoaz bestalde. Baina behintzat neurri hauekin hasita, desgaitasunen bat eta aniztasun funtzional duten pertsonen bizikalitatea hobetuko dugu. Horregatik guztiagatik dakargu mozio hau, aldeko botoa eskatzen dizuegu, eta espero dugu gobernu taldeak mozioan eskatutakoa egitea. Herritarrek eta batez ere desgaitasunen bat duten pertsonek asko eskertuko luketeta. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella, Andrea. Eskerrik asko. Estamos ante una moción que plantea una batería de Mozio honetan neurri batzuk planteatzen dira aniztasun funtzionala duten pertsonen bizitza hobetzeko. Baina, gauza da gure Getxon, gure udalerrian, irisgarritasun unibertsalerako bidea egin behar dugula oso osotasunean, eta horren alde gaude. Gainera, emendakinerekin osatu egiten da mozioa, neurriak egokia direla uste dugu, eta uste dugu eragindako kolektiboak kontutan hartu behar ditugu. Horretarako, parte hartze ardatzuen plan bat eratu beharko litzateke. Haiek direlako pertsonarik egokienak behar dutena zer den esateko, eta nola behar dutena dirazteko. Parte hartze aktibo hori ezinbesteko iruditzen zitzaigun neurriak eraginkorrak izateko eta martxan jartzeko ahalik eta moduriko berenean. Horregatik eskerrak eman nahi dizkiogu Alderdi Popularrari gure emendakina onartu izanagatik. Bestalde, zuen justifikazioa aintzat hartuta, gainera uste dut, hainbat toki aipatu dituela, eta horietan zentratu behar garela, udal gobernutik, badaudelako utxarte batzuk, utxune batzuk, irisgarritasuna ez da bermatzen, eta kontutan izan behar dugu baita ere, oinarrizko baliabidetarako sarbidea izatea irisgarritasuna bermatzea dela baita ere, eta gainera udal ekipamendu edo zerbitzu batzuetara heldu ezin garenean, oinarrizko eskubide batzuk ez direla betetzen kontuan hartu behar dugu informaziorako eskubidea edo osasungintzarakoa tartean. Horregatik uste dugu neurri hauek aintzat hartuta bizikalitatea hobetzaren alde egiten dugula. Pertsona guztiek izan dezaten udal ekipamendu eta zerbitzu publikoetarako sarbidea modu seguruagoan. Eta hala pertsonak erdigunean jarriko ditugu batez ere desgaitasunen bat duten pertsonak edo adineko pertsonak hoiek ere mugikortasun murriztua dutelako. Kasu konkretuetara joan da, 4 neurri planteatzen dira jatorrizko mozioan eta logika hori jarraitzen dut hain zuzen ere. Lehenengoan zer eskatzen da irisgarritasuna unibertsala bermatzeko. Udaleraekin guztietan, eta guk gure udaltaldetik beti eskatu izan dugu hori. Gainera, asko dago egiteko, udaletxe honetan bertan behintzat ez da bermatzen. Esango nuke, gainera, gai hau benetan landu behar dugula, lehentasunez, hiritar guztien artean. Herritar guztiek izan behar dutelako udaletxean, duintasun baldintzetan sartzeko eskubidea. Bigarrenik, saltokientzako diru laguntzak aipatu dira, saltokiak egokitu ditzaten pertsona hauentzat. Irisgarritasun unibertsala bermatzeko uste dugu, azken finean gure merkatariek oso ondo hartuko dutela neurri hau. Bestalde, hobariak aipatu dira kirola sustatzeko aniztasun funtzionaten pertsonen artean. Egia da, eztabaida genezakeela horren inguruan uste dugulako diru laguntzak errentaren arabera eman behar direla, baina egia da neurri guztiak, kirola sustatzeko diren neurri guztiak behintzat, zerbait positiboa izan behar direla. Bukatzeko eskatzen duzue, zabu egokitu gehiago jartzea. Hori ere eskatu izan dugu, eta aurparkeak hobetzaz ari garen bakoitzean horren alde egiten dugu, beraz, alde gaude. Gainera, gure udaltaldetik askotan mozioak aurkeztu izan ditugu batez ere zabuak egokitzeko. Bukatzeko gogoratu beharra dugu zentzu honetan beti egin dugula apostu sendoa. Beti nahi izan dugu zabu egokituak, mozio aurrera atera genuen zentzu honetan lan egiteko, eta ajedrez plazan esate baterako neurri batzuk egikarituko dira, eta berriro diogu irakurketa erraza bultzatu behar dela udalak ateratako jakinarazpenetan. Hala, irisgarritasunaren aldeko neurriak defendatzen jarraituko dugu eta horregatik guztiagatik eskerrik asko berriz ere talde popularrari gure emendakina onartzagatik eta bai, aldeko boto emango diogu moziori. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mi esker alkate andrea egunon.
Bueno, la verdad es que construir una ciudad accesible, sin duda... Hiri irisgarria eraikitzea lehentasunezko helburua izan behar da administrazio guztientzat. Gainera, hori arauetan araututa dago eta logikoki behartuta gaude betetzera eta zentzu horretan lan egiten dugu beti. Orain arte egin ez dugun guztia, ez dugu egin eta berandu gabiltza aniztasun funtzionala duten pertsonentzat, baina ezin dugu dana irisgarri bihurtu. Alderdi Popularrak esan duen bezala, ekintza asko egin daitezkeelako irisgarritasunaren eremuan, eta hori ezin da egin egun batetik bestera, bai eraikin guztiei dagokienez, bai hiri espazio guztiei dagokienez. Horregatik, Getxon eta gainerako udalerrietan irisgarritasun plan desberdinak ditugu, eta horiek dira gure ibilbide horria. Eta ibilbide horrek behartzen gaitu egunero hobetzera. Eta horrek mugikortasunarekin lotutako gaiak hartzen ditu barne. Hiri irisgarria eraiki behar dugu pertsona guztientzat. Pentsatuz beti batzuek desgaitasun sentsoriala edo psikikoa izan dezaketela funtzionalaz gain. Dana ezin da egin egun batetik bestera. Horregatik, horretarako plangintza ezarri behar da, eta plangintza hori egiteko lehentasunak ezarri behar dira. Eta lehenesteko irizpideak ezarri dira eraikinei dagokienez, adibidez, erabilerak aztertu behar dira, ematen dituzten zerbitzuak aztertu behar dira, zenbat bizita jasotzen dituzten, katalogazio zenbakia, maila, azalera, antzinatasuna eta zer nolako gaitasunak ditugun erreformak egiteko, besteak beste. Horregatik, zerbitzu tekniko guztiek beti hartu behar dituzte kontuan horrelako alderdiak eta urrenkera batean sailkatzen dituzten irizpideak ematen dizkigute. Badaude eraikin batzuk pertsona asko bizitatzen dituztenak eta horiek izan daitezke hezkuntza ekipamenduak edo kultura ekipamenduak besteak beste. Horrez gain, kontuan hartu behar dira irisgarriak ez direnak eta inoiz eskuartzerik izan ez dutenak eta zentzu horretan ibilbide horriak egiten dira lehentasunak esartze aldera eta guk zenbait plan ditugu eta etengabe berrikusten ditugu indarreko araudia betetze aldera. Getxeko azkenengo irisgarritasun plana 21 irailekoa da eta eguneratzen dira etengabe horrez gain irisgarritasun planak beste eremu batzuetan, adibidez, hiri espazioari dagokionean. Gainera, logikoki egikaritzapen mugak ditugu eta aurrekontu mugak ditugu urtean. Hala, Elkarrekin Podemosen proposamenari dagokionez, puntu bat gehitu diote mozioari eta inklusio plan bat eta irisgarritasun plan bat erabat desberdinak dira. Irisgarritasuna inklusioaren bidea egiteko parte txiki bat besterik ez da. Inklusioa harago doa. Lotuta dago txirotasunarekin, errenta mailekin lotuta dago, ondasun materialetarako sarbidearekin, enplegurako sarbidearekin lotuta dago, komunitate harremanekin lotuta dago, eta bestelako elementu askorekin lotuta dago. Eta horregatik hain zuzen ere guk uste dugu proposamena ez datorrela bat mozioaren izaerarekin. Mozioa zentratzen delako irisgarritasunean, horregatik guztiagatik kasu honetan, abstenitu egingo gara proposamen honetan. Naiz eta uste dugun Alderdi Popularrak planteatutako ekintza batzuk interesgarriak izan daitezkela eta beste batzuk egiten ari dira ja da. Baina ibilbide horri bat dago ezarrita eta horregatik bide horri ekingo diogu eta momentuz abstenitu egingo gara. Mila esker. Eskerrik asko, Bildersora jauna. Bai, bueno, argitzearren izenburuan dibertsitate funtzionala agertzen bada ere, mozioan eta defentsan zehar desgaitasuna agertu izan da behin baino gehiagotan, eta beraz, aniztasun funtzionala kontzeptua erabiltzea beharrezko dela guri iruditzen zaigu, zentzu negatiborik gabeko kontzeptua delako. Aniztasun funtzionala horrela definitzen da. Pertsona baten funtzionamendua ezberdintasuna, eguneroko lanak gizartearen era ezberdinan eragiten dituenean. Argitzearren hori, garrantzitsua ikusten dugulako. Hau esan da, eta definizio orokorrez gain, aniztasun funtzionalaren barruan mota ezberdina daude eta bakoitzaren behar izanei laguntza ematea beharrezkoa dela uste dugu. Hala ere, eskatzen denak ere, badauka bere logika, zalantzak izan genitzake Getxo Kirolaken eskatzen diren bonifikazioan inguruan, baina uste dugu orain ez dela gaia ez dela hori, eta hori beste batek aztertu beharko luke. Azken finean, mozioaren helburua denok aukera berdinak izatea da, besterik ez. Eta eskertzekoa da, hauteskunde kanpainan murgilduta dagoen Alderdi Popularrak gaur hau eskatzea.
mozioaren inguruaren gaiaren inguruan jarraituz, eraikin publikoetan bermatuta egon behar da irisgarritasuna, hori denok argi daukagu, eta aniztasun funtzional duen edozinentzat eta herritarrentzat oroar bermatuta egon behar da beraien aldeko politika. Aniztasun funtzional duten pertsonek gainerako herritarrek dituzten aukera berdinez gozatzeko bermea izan behar dute. Irisgarritasuna eta inklusioa bermatuta egon behar dira gure herrian, hemen esan den bezala, eta honekin bezala, edozein jarduera egiterakoan pertsona guztiak kontuan hartu behar dira. Eta ez da onargarria, edo horrela ikusten dugu, ez dela onargarria oraindik irisgarriak ez diren espazioak existitzea. Bukatzeko edo amaitzeko argi dago lan handia dagoela oraindik edozein aniztasun funtzional duten herritarren beharrak asetzeko, eta lehen esan dugun bezala, gutxienez, bestio daukaguneko eraberdinak izan ditzaten aldeko lana egin behar dela argi dago. Beraz, guk mozioaren alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Ocio Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Mejorar la calidad de vida de las personas con diversidad Pertsonen bizi kalitatea hobetzea gure konpromisoa da eta irizpidea da. Aniztasun funtzionala duten pertsonei dagokienez. Nik uste dut ados gaudela horrekin. Derrigorrezkoa da neurri egokiak ezartzea irisgarritasun unibertsala bermatzeko. Eta hori gainera lege arau bat da eta legeak arautzen du. 97ko lege batek hori arautzen du, irisgarritasuna sustatzeari buruzko lege batek hori sustatzen du eta Eusko Legebiltzarrak hori sustatu zuen irisgarritasuna bermatzeko hiri-ingurunean, espazio publikoetan, eraikinetan, garraiobideetan eta informazio eta komunikazio sistemetan. Horrela, helburua da denek erabiltzeko aukera ematea modu autonomoan eta bereziki aukera ematea mugikortasun murriztua duten pertsonentzat edo komunikazio zailtasunak dituzten pertsonentzat. Zailtasun hori aldi baterakoa edo behin betikoa izan. Legeak esaten du botere publikoek sustatuko dituztela ekintza positiboko neurriak eta administrazio bakoitzak hori egingo du dagokion eskumenari jarraituz. Horregatik guztiagatik eta zuen proposamenei erantzunez, adierazi behar dugu eraikin publikoei dagokienez badugula plan bat 2021ko irailetik eta bertan 38 eraikin publikoak jasotzen direla. Hala, aurrekontua guztira esku hartzeko eraikin horietan eta irisgarriak izan daitezen 2,2 milioi euro ingurukoa da eta martxan da jada. Aurreko urtean eta aurten egin ditugu zenbait jarduketa. Hobetu dugu irisgarritasuna Tangora etxean, Villamonteko kulturetxean, udaletxean, Urgul eraikinean, emakumeen etxean Benturillenan eta laster amaituko da instalazioa igogailua jartzeko Andres Isasi musika eskolan. Hau da. Un gasto del 50% de gasto sobre el presupuesto. 150 gastatu dugu adierazitako aurrekontutik eta dirulaguntzak emateari dagokionez altokiak egokitzeko turismo sailak, Eusko Jaurlaritzako turismo sailak aurreikusi du urteko dirulaguntza hildo bat horrelako eskuartzeak diruz laguntzeko eta guri dagokigunez obra zibilak egiten dira bide publikoan eta horiek laguntzen diete saltokiei eta lokalei maila berean egon daitezen, espaloiaren maila berean egon daitezen eta oztoporik egon ez dadin. Adibide argi bat daukagu. Obrak egiten ari dira gaur egun kale nagusian adibidez eta kendu dira peldaino eta eskaloi guztiak. Hala, hirugarren puntuari dagokionez esan beharra daukagu Getxo Kirolaketik elkarlanean ari garela entitateekin. Horiek kirol inklusiboa sustatzen dutelako bazkideen artean. Horrela, kirol instalazioetarako irisgarritasuna bermatzen da tren entrenamenduetarako eta gainera kirol ospakizunak sustatzen dira eta esan beharra dago Getxo Kirolaken obariak lotuta daudela familia ugariekin eta banakakoekin beti ere kontuan hartuta bere errenta maila. Aniztasun funtzionala duten pertsonek obariak dituzte PFZ-aren aitorpenean. Beraz, jotzen da ez dela beharrezkoa beste obari bat ematea Getxo Kirolaken presio publikoari dagokionez. Eta azkenik, berriro ere esan nahi dut, Getxoko parkeak diseinatuta daudela helburu horrekin. Hau da, gure helburua da aur guztiek elkarrekin jolastea.
kontuan hartu gabe zein den bere egoera fisikoa, eta kontuan hartu gabe bere aniztasun psikikoak. Eta guk El Columpio de Oro saria jaso genuen, eta horrek erakusten du zer nolako lana egiten dugun. Udal talde honen konpromisoa eta EAJaren konpromisoa da irisgarritasuna betetzea erabat, eta egia da beti iruditzen zaigula gehiago egin genezakeela, baina getxo erreferentea da beste udal askorentzat, eta honetan asko eskertzen dugu etengabeko elkarlana edukitzea entitateekin. Urte asko eman dituztelako, aristasunaren eremuan lan egiten, haiekin lan egiten dugu etengabe irisgarritasun plana hobetzeko, eta aurrerapen guztiak egiten ditugu haiekin gure udalerria hobetzeko, eta horregatik guztiagatik asteritu egingo gara zuen mozioan. Mi esker. Eskerrik asko. Bai, zorria lekerika jauna. Gracias. Eskerrik asko, alkate anderea. Labur. Eskerrik asko onartzeagatik, taldei eskerrik asko gure mozioa onartzeagatik, benetan. Proposamen bat egin zen aurrekontu parte hartzaileetan, eta proposamen hori egiten zuten pertsona batzuek kesak zituztelako. Hala, gurpildun aulkian zeuden pertsona batzuek esaten zuten ez zutela aukerarik saltokietara sartzeko. Horregatik hain zuzen ere, guk horrelako puntuak gehitu ditugu eta proposatu egin dugu gure mozioan merkataritza egokitzea, besterik gabe. Guk ez dugu eperik esarri, alderdi sozialistari erantzuteko ez dugu eperik esarri mozioan. Jakitun gara, egutegi bat dagoela, eta bai jarduketak zehaztuta daudela, baina igogailu bat jartzea zaila izan daiteke, baina adibidez, arrapala txiki bat jartzea pilotalekuan San Nikolasen ez da zaila. Badakigula urte behar izan dituzuela, baranda konpontzeko hemen udaletxearen parean, baina arrapala bat jartzea San Nikolaseko pilotalekuan ez da zaila, ezta? Nik ez dut uste hainbeste lanik edo denborarik behar den, baina guk proposamena egin dugu hobariak emateko getxo kirolaken eta denetari dago. Udal batzuetan EAJ dago, Erandion bezalase, eta hobaria ematen dute Erandio kirolaken. Portugaleten alderdi sozialista dago eta hobariak dituzte aniztasun funtzionala duten pertsonentzat. Uste dut, desgaitasuna 123 baino handiagoa denean, eta EH Bildun Durangon hori egiten dute gauza bera. Gobernu taldeak mantendu du, naiz eta aurrekoak EAJkoak ziren. Beraz, guk uste dugu zentzuduna dela proposamen hau onartzea hori pizteko, besterik gabe. Guk badakigu, getxo kirolaketik elkarlanean ari direla elkarteekin eta entitateekin, bai, badakigu. Hori hala da, eta egia estatual izan dugu in situ, eta bai, noski kongresuak egin dira getxon, eta ni egon nintzen kongresu batean, surf inklusiboaren kongresu batean egon nintzen, eta ezagutzen dugu egoera, baina guk uste dugu oraindik ere hobetzeko tartea dagoela, eta horregatik hain zuzen ere, erabaki dugu horrelako proposamena egitea. Gure lehenengo hitzaldian eta txandan alderdi batzuk aipatu ditugu kirol instalazioei buruz. Uste dugulako hobe daitezkeela eta adibide bat eman dugu, padel pistak aipatu ditugu edo tenis pistak aipatu ditugu eta gure helburua hori zen. Eta bai, eskertzen dugu alde bozkatzea eta onartzea mozioa eta espero dugu egikaritza. Errezagoa da esatea egitea baina ahalik eta lasterren egitea espero dugu. Ados gaude sozialistekin. Askotan jarduketak berandu egin dira, naiz eta asmoa ona izan den eta besterik gabe, eskerrak ematen dizkiegu onartzeagatik, mi esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Rubia Laspei Andrea. Bueno, sí, muy brevemente. Bai, labur, batetik. Emendakina aurkeztu dugu eta mozioa onartuko da, eta horregatik eskerrik asko ere bai, noski, eskerrik asko. Ematen duelako ados gaudela nolabait udal honetan esfortzuak egin behar direlako irisgarritasunari begira. Beste bi kontu aipatu nahiko genituzke. Besterik gabe. Gauzak egin dira. Baina irisgarritasun unibertsalaren defentsa udalerrien lehentasuna da orain dela 15 urte. Horregatik gauza asko egin behar dira oraindik ere eta horrelako gauzak aipatzen direnean aitortu behar da oraindik ere bidea egin behar dela eta hobetzeko tarte handia dagoela alderdi popularretik esan den bezala. Eta hobetzeko tarte hori edo gabeziak aipatzen dizkigute kolektiboek. Oso ondo iruditzen zait etengabeko harremana izatea haiekin, baina gogoratu behar dugu iaz alderdi guztiak bildu zirela Gauderekin. Eta Gaudek zenbait gabezia aipatu zituen eta aldarrikatu zituen premia batzuk. Eta 2020an Getxok parte hartu zuen jardunaldi batzuetan. Bertan aipatzen zen beharrezkoa zela
desgaitasuna duten pertsonak txertatzea, eta esaten zuten hori zela udalaren helburuetako bat, eta inklusio plan batez ari garenean desgaitasuna duten pertsonez ari gara, noski, bermatzeko bere irisgarritasun unibertsala, informaziora, kulturara, aisialdira, eta bar horregatik erabiltzen dugu termino hori. Udalak berak erabili zuelako 2020an Getxo elkartegian. Bestalde, kontuan hartu behar da, guk ulertzen dugula epeak zehatzak direla eta luzeak direla, baina legintzaldi batetik bestera nik uste dut egin daitezkela neurketak eta jakin dezakegula zenbat egin dugun eta noragoa zen. Beraz, espero dugu mozio hau baliagarria izatea oraindik egiteke dagoen hori azpimarratzeko, mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez, beraz bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos aurka, ez dago, abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Beraz, honekin batera, 10. puntura pasatuko ginateke, Getxo EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, zaintza lanen eta etxez-etxeko zerbitzuaren kudeaketarako udal organismo publiko komunitarioaren eraketa aztertzea. Zeinek Jarrui Andrea. Bai, eguna guztioi. Gaur egun, zaintza lanak antolatzeko dugu moduak ez ditu gizarteak dituen beharrak asetzen. Sistemak ez dauka gaitasunik biztanleriaren sektore askoren ongizatea bermatzeko. Eta datuek iragartzen dutenaren arabera ez du ematen egoerak hobera egingo duenik. Zaintzak beste era batera antolatzen ez baitugu behintzat, azken urteotan feminismotik zaintza krisia hitz egiten ari da. Izan ere biztanleriaren zahartzeak, menpekotasun indizearen gorakadak, emakumeen lan merkaturatzeak, askotariko familia ereduen edapenak eta bereziki politika neoliberalen garapenak zaintzak antolatzeko moduetan eragin handia dute. Eta ez dago gaitasunik eskubide kolektiboa bermatzeko. Etxez-etxeko zerbitzuaren kudeaketa publikoa oso gai garrantzitsua da gure herriarentzat. Eta zalantzarik gabe zaintza lanek publikoak izan behar dute. Publifikazio konbentzionaletik harago zaintza eredu publiko komunitarioa sari gara. Horretarako udalaz gain langileen eta zaintza behar duten pertsonen eta zerbitzu horren beharra duten pertsonen parte hartzea ahalbidetu behar da. Eta horrekin batera beste eredu berri bat sortu. Horrek ezinbestean azterketa sakona eskatzen du. Zaintzarako beharrak nabarmenak dira gure herrian, jendea gero eta urte gehiago bizi da, eta horrek ez du zertan zaharra izan, baina zahartzaroaren egungo kudeaketa eredua aldatu beharra dago. Akats asko egiten ari baikara eta gizarte moduan ez baitiogu gai honi behar duen tartea eskaintzen. Etorkizuneko ongizatea bermatzeko beharrezkoa da zaintza erdigunean kokatzea eta katzetatik ikastea. Izan ere historian zehar zaintza lanen balorazio ezak izan dituen ondorioak nabarmenak izan dira. Gure ustez, gizarte batek zaintza kudeatzeko duen modua gizarte horren ongizatearen adierazlea izan daiteke. Gure inguruan, sarritan, familia askok zaintza lanak kontu pribatua balitz bezala hartu izan dute. Arestian esan bezala zaintza lanak publikoek izan behar dute. Izan ere, zaintzak oinarrizko lanak dira bizitzak sostengatzeko. Zaintzatek eusten dituzte gure familia, gure komunidadeak, gure jendarteak oroar. Etzeko eta zaintza lanetan lanan ari diren langileak, emakumeak, gehienak, beraien lana oso gutxi baloratzen denez oso baldintza atzarretan ari dira lanean. Soldata baxuak, ordutegi luzegiak, hitzezko kontratuak, horregatik zaintzaien eta zainduen ongizatea erdigunean jarri behar dugu. Eta langileen lan baldintzak hobetu. Horren bestez, honako akordio proposamena egiten diogu udalbatza honi. Zaintza lanen etxez-etxeko zerbitzuaren kudeaketarako udal organismo publiko komunitarioa eratzeko azterketa bat abian jartzea. Badakigu gizarte zerbitzuen eta prestazioen karteran zerbitzu eta prestazio ugari jasotzen direla, eta horietara mugatzen dela udalaren eskaintza legeak aginduta. Baina gaur hemen, aurkezten dugu mozio honekin, kartera horretan arautzen diren zerbitzuetatik haragoko proposamena dakargu, bizitzak sostengatzen duten zaintzen sistema publiko eta integralarantz urratsak emango duen zerbitzua pentsatzea, hausnartzea, artikulatzea da proposatzen duguna. Izan ere, azken ikerketek agerian utzi dute zaintza erdigunean jarri behar dugula. Horiek sostengatzen baitituzte gure bizitzak eta sistema oroar. Honen ardura, sistema publikoak izan beharko luke, baina zuritzarrez murgildutako ekonomiaren gain geratzen da sarri. Eta sarri ere, familiek hartu behar dute zaintzaren aspektuak asko sama, bizkar gainean, ekonomikoa barne. Kasu honetan ere, zarri zaintzaile horren aurpegia emakumearena izaten jarraitzen du. Getxon ezaguna dugu biztanleriaren
zati gero eta handiago bat adindua dela. Biztanleriaren adinak gora egin du, zalantzari gabe, eta horrek ondorio zuzena dauka zaintza zerbitzuen areagotzean. Adinez gain, arrazoi ezberdinengatik zaintzak behar dituzten hainbat herritarrek ere zaintza zerbitzua behar dute. Barkatu, Gijarrubi Anderea, konfusio bat egon da, zeharkako bat daukagu. Bai, ez da. Ba, orain nik uste dute atzera egin dezakegun zeharkakoa... Bueno, egin zazu aurrera. Aurrera egin. Ados. Behar hau irten bide egoki bat emateko eta zaintzak bermatzeko egitura publiko komunitarioa sortzea ezinbestekoa dela deritzogu. Eredu honek ahalbidetuko gaitu, erakundeko ordezkariez gain gainerako agenteek eta herritarrek dagokien organoetan parte hartzea eta erabakitzea. Hau da, zaintzen zereginean subjektu direnek ere parte hartzea ahalbidetuko du. Zaintza eredu publiko komunitarioa ez dagoen bitartean, ez diogu zaintzari gure jendartean duen balioa emango. Eredu honi bide ematen ez diogun bitartean, zaintza alorrean ari diren langileen prekarizazioa betikotuko dugu. Emakumeen prekarizazioa betikotuko dugu. Eredu honei ateak zabaltzen ez dizkiogun bitartean, genero arrakala handitu baino ez dugu ahalbidetuko. Bazterketa areagotuz, emakume migranteak sarri prekarizaziora kondenatzen jarraituko ditugu. Hau da, gure bizitza sostengatzen dutenei dagokion balioa sozialki aitortu gabe jarraituko dugu. Zaintzak beste edozein sektorek sortzen duen bezain beste aberastasuna sortzen du. Jendartearen ongizatea bermatzen du, menpekotasuna duten pertsona askoren bizitza sostengatzen du eta ingurukoen bizitza bizigarri bihurtzen du. Bada garaia onartzen hasteko zaintzek aberastasun soziala ekartzeaz gain, aberastasun ekonomikoa dakartela. Mendeetan zaintzaren lana eta bizitzaren sostengua emakumeen bizkar gainean jarri dugu. Mendez mende emakumeen bizkarretan doan eta aitortza sozial eta politiko barik zaintzaren pisua esklusiboki ezarri dugu jendarte bezala. Hauts horiek ekarri dituzte egungo loiak. Tamalez, gaur egungo zaintzari oraindik ere jendartean daukan balioa ematea. Errealitate hori eraldatzeko administrazio publikoen engainamendua ezinbestekoa da. Engainamendua politika feministekin, engainamendua jendartearen ongizatearekin. Nahikoa da, zaintzai eta zaintzai dagozkien baldintzak eta estatu soziala eman behar diegu, eta zaintza behar dutenei erantzun duina eman behar diegu. Norberaren gaitasun ekonomikoak, baldintzatzaileak izan ez daitezen bizitza bizigarria izateko. Hori izango baita, zalantzari gabe politika feminista eraginkorrena eta gorena. Udal administrazioak horretarako baliabideak eta eskumenak dauzka, beste udalerri batzuetan urratsak ematen ari diren bezala uste dugu getzon ere posible eta zinbestekoa dela. Beraz, proposatzen dugun prozesu honek, prozesu bada, gutxienez eman dezagun lehen urratza, aztertu ditzagun ze aukerak dauden udal organismo publiko komunitario zaintzen eta etxezitzeko zerbitzuaren kudeaketarako udal organismo publiko komunitario batentzat urratsak emateko eta abiatu gaitezen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, teníamos preparada una transaccional, si se admite poder meterla en este punto. Ez dakit aukerari dagoen orain zeharkako emendakina gehitzeko eta nik irakurtzeko eztabaidekin jarraitu aurretik. Ez dakit aukerari dagoen hori egiteko. Nik ulertzen dut prozedura hasita dagola, bere defentsa egin dula, ja. Araudiak ez du zer jasotzen horren inguruan. Ja, bueno, azken batean hori beste txanda bat geratzen da, eta izango litzateke, baiezko ematen badu ondino txanda bat geratzen da, eta esasko ematen badu hor geratzen da. Nik uste ikusten ez dago esera aldez horretik araututa, baina ez dut ikusten arazorik ukatzeko trazera aurkezpena, gero taldeak ikusiko dugu hartzen duen edo ez. Nire ondo iruditzen zaizu? Ez dakit. Ondo iruditzen zaizu edo? Bai? Onartuko zinuten orain proposamena? Bai, jasotzea. Bai. Bai, proposamena jasotzea, noski.
Barkatu eragozpenagatik, Irakurriko duzu, mesedez? Bale. Bueno, EAJ, PNV eta PSOE Euskadiko Ezkerra taldeek aurkezten dugun transakzionalak halan dio. Getxoko udalaren osoko bildurak zera eskatzen dio udal gobernuari. Jarrai dezala lanean, modu integralean, sektore artean eta parte hartzean bitarteko egokiak erabiliz zaintzaren duintasuna eta ikusgarritasunaren garrantzia aitortuz. Hau guztia, Euskadiko gizarte zerbitzuetako esparru agirietan eta udal berdintasun planearen ekintzetan jasotzen den bezala. Bai, eskerrik asko zeharkako mozionengatik, baina ez dugu hartuko. Uste dugu gure mozioa harago doala, izan ere eskatzen du beste urratz bat ematea bide horretan. Eta eskatzen du gaur egungo politikak berrikustea eta urratz handiago bat ematea dakarkigun sistemara begira. Eskerrik asko. Beraz, defentsara pasatuko gara. Bai, Amaibe Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate anderea. Bueno, estamos de acuerdo con lo que se plantea. Ados gaude planteatutakoarekin, mozioarekin ados gaude. Azken finean, planteatzen da berehala hitz egitea zaintzen inguruan. Gure erantzukizuna dira, eta horregatik moduak ezarri behar dira guk horien ardura hartzeko. Gainera, arreta deitu behar da erdigunean jartzeko premia hau. Askotan, eremu honetan ematen den laguntza ikusten dugu gastu bat bezala, baina gure ustez inbertsioak dira. Estatu mailan urratsak ematen ari dira apurka-apurka zentzu honetan lege berriekin, baina udal mailan beharrezkoa da urratsak ematea ere bai. Hala, gure biztanleria oso sartuta dago Getxon, eta horregatik beharrezkoa eta ezinbestekoa da zaintzen inguruan hitz egitea, baina gure ustez ez dugu sartu behar soilik mendekotasunaren eremuan. Horrez gain, jorratu behar dugu zaintzatik, aurren zaintzatik, gazteriatik. Zaintzak ez direlako soilik ematen bizitzaren une batzuetan. Etengabe daude hor, zeharkakoak dira zaintzak gure bizitzan zehar. Horregatik are garrantzitsuagoa da duin egitea eta bere lekuan jartzea zaintzen lana eta horrela aitortzea. Hala, organismo bat sortzea proposatzen du EH Bilduk mozioan, eta hori abia puntua izan daiteke horretarako. Eta bete egin behar da hori pedagogia handiarekin, adibide asko emanez eta aurrekontua egokiarekin. Horrelako neurriak ez gara daitezen paperean besterik gabe. Beharrezkoa delako zaintzaileak zaintzea. Eta oso prekarioa da zaintzaileen sektorea, eta denok ezagutzen dugu prekarietate hori. Horregatik gure taldetik, aurrekontuen eztabaidan, joan den hilabetean proposatu genuen zentzu horretan diagnostiko bat egitea, zaintzak aztertzeko eta ezagutzeko zein momentuan gauden zehazki. Jakiteko nola egokitu ditzakegu gure politika publikoak eta hiria zaintzak sozializatzeko eta ezagutzeko zer nolako eragina duten emakumeengan. Horiek ematen dutelako denbora gehiago zaintzan. Eta horiek erakusten dutelako desoreka dagoela etxeetan eta familien zaintzetan. Hala, guk uste dugu ikuspegia zabala izan behar dela eta zeharkakoa. Eta bizitzaren une guztiak hartu behar dituela barne. Baita, hase beharreko premia guztiak. Zaintzen kontua da, baina adiskidetze kontua da eta gaitasun ekonomikoko kontua da horri aurre egiteko. Eta kombinazio hori harrigarria izan daiteke, baina horregatik ezin diogu utzi horri aurre egiteari. Eta beharrezkoa da zaintzak tratatzea merezi duten sakontasunarekin. Beti ez izateko emakumeen ardura eta batez ere bizitza proiektuei ezetz esan behar ez izateko. Ukapena ez litzateke aukera bat izan beharko zaintzak egin ahal izateko. Horregatik garrantzitsua da eskubidea bermatzea zaintzak komunitarioak sustatzeko. Eta hori adostasun zabala izan beharko litzateke. Denon ongizaterako eta osasunerako urratsak eman nahi ditugu horretara heltzeko. Ezagutzen dugunaren aurreti asko azterlan egitea proposatzen da eta horregatik guztiagatik guk alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Díaz Anderea. Ni esker alkate anderea.
Bueno, creo que es una pena, ¿no? Que no hayamos podido llegar. Bueno, pena da adostasuna lortu ezin izana, gai honen inguruan zaintza gaia zein garrantzitsua den kontu hartuta eraldaketa soziala behar baitugu aurrera egiteko eta gero eta jende gehiagorenganaino heltzeko eta zaintza eredu komunitarioa lortzeko, emakumeak bakarrik aintzat hartuko ez dituena. Zalantzarik gabe, zaintza arloa kontu politiko eta morala da, bere bizikoa, eta egia da, gizarte euskorra den honetan, zaintza bere bizikoa den honetan eta pandemian argi ikusi dugu, ezinbesteko arloa da, landu beharreko arloa da bizitza sostengatzeko. Eta administrazio publikoetatik erantzunak eman behar ditugu, azken finean aldaketa guztion esku dago, gizarteko kide guztiona esku. Zeharkako emendakin honekin bi gauzatan zentratu nahi izan gara, lan hildo bezala, gure eredua aldatzeko. Gizarte zerbitzuen euskal eredua daukagu eta berdintasun planak ere baditugu, Getxoko udalean tartean, eta hoiek kontutan hartu behar ditugu eraldaketa bide honetan. Badakigu Getxoko udalaren zerbitzuak zeintzuk diren, martxan dira guztiak, etxez-etxeko laguntza zerbitzua, etxe bizitza komunitarioanera, tutoretzapeko etxe bizitzena, lehenengo eta bigarren mailako mendekotasuna dutenentzat, zaintzaientzako laguntza, eguneko zentroak, eta hoiez gain beste hainbat zerbitzu ere baditugu. Bigarren mailako saretik, zein aldunditik, zein eguneko zentrotik ematen direnak. Hainbat eta hainbat baliabide dira ditugunak, askotariko zentroak ditugu, okupazionalak eta gaueko zentroak tartean, egoitza zentroak adinekoentzako direnak, laguntza dun etxe bizitzak, tutoretzapekoak, aisialdirakoak, laguntza teknikoa, garraio bide egokitua, diru laguntzak, asko eta asko dira baliabideak. Eta Euskadiko gizarte zerbitzuen mapari erreparatuz gero Getxon ere martxan direla ikusiko dugu, eta horregatik ez dugu gehiago sakonduko. Hoiek guztiak, neurriek guztiak lagungarriak dira zaintza arloan, estatu mailan gaineran. Horregatik diogu badagoela erantzun publiko bat zaintza arloan, baina zalantzarik gabe lanean jarraitu behar dugu estelako nahikoa. Izan ere, plazak dimentsionatu behar dira, kostu aztertu beharra dago, azken finean guztientzat neurri irisgarriak izan daitezten. Kontuten izan da baita ere gure gizartea gero eta zaharkituago dagoela. Eta gure berdintasun planaren kasuan zer, momentuetan laugarren plana dugu referentzia gisa, eta hirugarren ardatzean zaintza programaz diardu familia artean, eta gainera zaintzaren ekonomia ere lantzen du. Bertan neurri batzu daude jasota, egikarituta, ebaluatuta, eta hoien guztien helburua da zaintza arloa lantzea. Enpresek eta instituzio publikoek duten egitekoa indartzeko, eta hala uztartze erantzunkidea sustatzeko, hau guztien ardura delako. Ardura partekatua. Esan behar dugu baita ere asko dugula egiteko hori argi dago eta horregatik 5. plana itxuratzen ari gara eta horren ardatza zaintza izango da. Izan ere, gure udalerrian batez ere biztanleria piramidea gero eta zaharkituagoa da eta zaintza eskaera handia dugu. Bestalde, berdintasunaren hildotik jarraituz behar bada arlo profesionalari ere erreparatu beharko diogu kontutan hartuta, behin eta berriro esan dugun bezala, Getxon, gizarte segurantzako araubide berezian familia zerbitzurako eskaera gehien jasotzen dituen udalerrietako bat. Guk pandemia garaian gainera egin genuen azterlan bat, Getxo ekinez, eta bertan planean jaso bezala agertzen da emakume migratuei lagundu beharra dagoela, haiek arduratzen direlako zaintza lan hau ez gehienez, eta beraz berdintasunik eza egon daitekeelako. Beste neurri batzuk ere ageri dira intzidentzia eta sentsibilizazioa lantzeko erantzunkidetasun arloan. Eta horregatik diogu lanean aritu garela eta 5. planean jasotako ekintzekin jarraituko dugula. Eta mozioaren azalpenetan ageri denari dagokionez proposamena ulertzea kostatzen zaigu. Azterlan bat egiteko eskatzen duzue, eta imagina dezaket, etxez-etxeko zerbitzaz ari zaretela, baina ez dakit azterlan horretan zer proposatzen duen zuen zehazki.
Erakunde publiko bat sortu behar da hori kudeatzeko, baina zentzu horretan etxez-etxeko laguntza zerbitzua indarrean dagoen legerian jasota dagoela esan beharra dugu, gizarte zerbitzuen zorroan ageri da, guk udaletik ematen dugu, publikoa da zerbitzu hori, eta hala araututa dago, eta badauka talde tekniko bat aurrera eramateko. Eta esan beharra dugu, gainera, zerbitzu hori ondo baloratuta dagoela, herritar guztien eta erabiltze guztien partetik. Era berean, zerbitzu hori ebaluatzen joan gara, zorroaren dekretuak behartzen gaituen pertsonen gana heltzeko, mendekotasuna izateko arrisku duten pertsonak, tartean, adineko pertsonak, baita ere, eta gainera azkenengo lizitazioan lan handia egin dugu, orduko prezioa aldatu dugu, zerbitzu hobetzeko. Eta azken finean langilek ere hau nabaritzeko. Horregatik uste dugu momentu honetan ez dela beharrezkoa azterlan bat egitea, hori ez da lehentasunezkoa. Erakunde publiko komunitarioa sortzearen hori bakarrik zerbitzu honetarako, uste dugu hori pixka bat gizarte zerbitzuen esparrutik ateratzen dela. Eta horregatik ez dugu mozio hau babestuko, badakigu baita ere Elkarrekin Podemosek esan bezala, zaintza arloa oso zabala da, eta seme-alabak heztea, mendekotasuna duten edo gaixori dauden pertsonak zaintzea, norbere burua zaintzea, gorputzaren lanketa, hori oso zabala da. Eta beraz, horrela se kontsideratu behar dugu gainerako administrazioek egin bezala. Eta ganera, aitorpena jada ditugun zerbitzuei, enpleguari, beraz, zerbitzu hau parte txikitxo bat baino ez da, zerbitzu publiko arautua da, eta ez gatoz bat zuek eskatutakoarekin. Eskerrik asko. Bai. Eskerrik asko, alkate Andrea, lehenik eta behin, zera esan behar dut. Gizarte zerbitzuen arduradunak esandako guztia kontutan hartuta, zera esan behar dio, ni mozioan zentratu nahi dut. Erakunde publiko komunitario bat sortu nahi da, etxez-etxeko zaintza zerbitzua hobetzeko, edo kudeatzeko behintzat. Ni horretara mugatu naiz. Hori aztertu dut gaur hitz egin ahal izateko, izan ere hainbat gauza entzun ditut, eta jada ez dakit oker nagoen, beste mozio batean nagoen edo zer. Zera esan nahi nuen? Etxeko laguntza zerbitzua gure lehentasunetako bat izan behar da gure adinekoentzat, izan ere kontutan hartu behar dugu gero eta adineko gehiago ditugula, mendekotasun egoeran gainera. Nik uste dut horraino guztio gaudela ados. Beste kontu bat izango da hori nola emango den, zerbitzua nola gauzatuko den. Berez uste dut etxez-etxeko laguntza zerbitzua kondenatzea ez dela egokia, pribatua izateagatik bakarrik, edo azpikontratazio bidez egiteagatik, hori aurkontua dela uste dut. Eta kudeaketa eredu hoberena publikoa dela pentsatzea ere ez da egokiena. Ezin dugu beti horrela dela esan. Etxez-etxeko laguntza zerbitzu bat eraginkorra izan behar da, arazoa konpondu behar ditu eta horretan zentratu behar gara. Ziurrenik ados egongo zarete honekin, gure udalak zerbitzuen inguruan egindako kudeaketa ez da ona. Hirigintzarloan begiratu zenbat gauza diren. Zenbat espediente. Oztopo lasterketa bada, saio hori. Eta ez da inoiz bukatzen. Ba, imaginatu, etxez-etxeko laguntza zerbitzu bat, helbideratze bat tramitatzea, ezinezkoa izango da. Hainbat eta hainbat pertsona etortzen dira udaletxeraino, webgunean ere ez delako agertzen nola helbideratu behar diren gauzak. Erlaitz batean izapideak jartzen du bertarazoaz eta helbideratzeko aukera ez da agertzen. 3 izapide agertzen dira, zergen inguruko informazioa emateko, eta bertan ez da ezer agertzen. Ez dizut esaten, ez da ere zein lekutara joan behar duzun galdetzera. Beraz, berrikusi hori. Bestalde, OAX delakoaren zerbitzu ere badaukagu, eta arartekoak emandako irizpenak gora bera, oraindik hitzordua eskatu behar da, eta hori guztia. Eta saien arteko koordinaziorik ez dago. Beste hainbat adibide eman behar ditugu. Bilduk ere salatu izan du, esate baterako gobernu taldearen kudeaketa txarra. Subkontrata tartean egon zeinez. Aurreko guztia dela bide, hausnartzen jarri naiz.
Zerbitzu honen kudeaketa publikoa egite hutsak hobekuntza ekarriko duela uste duzue? Zerbitzu hobetuko du? Edo erakunde hori sortuta uste duzu arazoa konponduko dela? Ikusitako guztiarekin ez dut uste. Ziurrenik bai zuek eta bai guk badaukagu kudeaketa eredu bat, baina desberdina. Zuek kudeaketa publikoaren alde egiten duzue, baina gero guk zeren alde egiten dugu? Zerbitzuaren eraginkortasuna bermatzaren alde. Azpikontratatuta izan zeinez. Nik uste dut arazoa bestelakoa dela. Ze udal zerbitzuen kudeaketa, erdi publikoak, erdi pribatuak edo dena delakoa izan, ez da ondo kontrolatzen, ez da ondo fiskalizatzen udaletik. Kontrol falta dago, fiskalizazio falta gobernutaldearen partetik, lore zaintza zerbitzuarekin, zabor zerbitzuarekin begira zer gertatzen den baita ere. Eta ikusten dugu gainera pliegoetan jasotakoa bete ere ez dela egiten. Horregatik udalak zerbitzu publikoetan egiten duen kudeaketa ez da ona, ez da izan beharko lukeena. Beraz, getxon, udal zerbitzuak eskaintzen dituenak eskaintzen dituelarik ere ez dira guk merezi ditugunak. Ez da guk ordaintzen ditugunaren mailakoak ere. Zuek pentsatutako instituto baten bitartez kudeaketa hobetuko dela pentsatzea, udal honen kasuan ez dut uste, ez nadago ados. Behar bada, zuek arrazoituz gero onartu aldugu, baina gaur egun baliabida direna dira eta ez dugu uste ezer hobetuko denik. Eta horregaitik abstenituko gara. Uste dugu lanean jarraitu behar dugula, baina helburua izan behar da kontrol eta fiskalizazio handiagoa eskatzea, azpikontratatuta edo semiko azpikontratatutako zerbitzuen kasuan. Eta eskatu behar dugu ezarritakoa betetzea gure bizilagunen behar izanei erantzuteko. Eskerrik asko. Bai, Rik Anderea. Promover un estudio para la... Erakunde berri bat sortzeko azterlana bultzatzea inongo legezko esparrurik gabe borondate honeko kontua da, baina ez errealista. Eta zalantza asko sortzen ditu. Bestalde Getxoko udalak, bere eskumenen baitan, gizarte zerbitzuak kudeatzen ditu formula desberdinen bitartez. Hoi guztia legean jasota daude. Esan bezala formula desberdinak dira zerbitzu hauek eskaini ahal izateko. Eta badaude artikulu zehatz batzuk eta aukera zehatz batzuk eta gizarte zerbitzuen legeak 60. artikuluan zehazki esaten duena da herri administrazioek bere eskumenen baitan gizarte zerbitzuen katalogoko zerbitzuak eskaini ahalko dituztela formula desberdinen bitartez, zuzeneko kudeaketa, ituntze bidez, zeharkako kudeaketa, eta, hitzarmenak sinatuta baita ere, irabazasmorik gabeko elkarte eta erakundeekin. Proposamen horrek, zuen horrek, ez dauka legezko funtsik, eta ez duzu zehaztu ere egiten zein eredu publiko komunitario sari zareten. Eta etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren kasuan, esate baterako edo zertaz ari zarete egungo eredua sari zaretenean, egungo kudaketa ereduaz. Hori guztia kontutan hartuta, kontrako bota emango dizuegu. Eskerrik asko. Gijarrubi Anderea. Bai, eskerrik asko guzti dizuen erantzunengatik. Aleginduko naiz apurtzuet, ez dakite, pentsatzen genuen argi geratuko zela mozionen helburua, baina badirudi zenbait zalantza sortu dizuela. Mozionen bidez, zaintzen sistema komunitarioa berpentsatzeko saiakera ahalegina egin dugu. Etxez-etxeko zerbitzu hartu dugu abiapuntu, helburu dugun zaintza zerbitzu hori sortzen hasteko. Hau da, zaintza zerbitzu publiko komunitario hori sortzen hasteko. Argi dagoena da, zaintzek eremu asko hartzen dituztela, ez daukagu inolako zalantzarik, baina uste dugu ere nonbaitetik hasi behar dugula. Eta mozionen proposamen zehatza zerbitzu horren azterketarekin hasteko proposamena da, ez besterik. Urratz bat ematea da proposatzen duguna. Uste dugu zaintzen zerbitzu publiko komunitarioa integrala sortzea bidea dela aurretik aipatu ditugun, arestian aipatu ditugun egoera bidegabe eta ezberdintasun egoera sozial horiei guztiei aurre egiteko. Aipatu dugu emakumeen prekarizazioa, aipatu dugu baldintza ekonomikoa edo gaitasun ekonomikoa baldintzatzaile izatea eta beste hainbat ere aipatu ditugu. Eta uste dugu etxez-etxeko zerbitzua
abia puntua izan daitekela helburu dugun sistema hori eraldatzen hasteko. Bide horretan ez dugu zalantzarik. Baliabideak ezinbestekoa dira eta kudeak eta ona ezinbestekoa da hori lortzeko. Baina, eta noski ez da geratzen ere, abia puntua noski daukaguna da, beti izango da abia puntua daukaguna, baina uste dugu horren berrikusketa eta berpentsatzea ezinbestekoa dela. Horrela soilik politikak eraginkorragoak egingo ditugu gure errealitatearen arazoei erantzuna emango dieten politika eraginkorrak. Ezin dugu inoiz gure ustez autokonplazentzian erori. Erronka berriak ditugun heinean, ezinbestekoa da hausnarketa berriei heltzea, eraldaketa feminista ardatz, eta horregatik uste dugu ezin garela geratu geldi egin dugunari begira, ezpada aurrera pausoak ematen jarraitu. Zaintzen sektorearen balio sozial, politiko eta ekonomikoa ez aitortzea ez da kasualidadea, lehen ere, horren inguruan aritu naiz. Pentsamendu konkretu bati erantzuten dio, kultura bati erantzuten dio, eta kultura hori zoritzarrez bada mendeetan zaintzaren lana eta bizitzaren sostengua emakumeen bizkar gainean jarri izana. Mendez mende, emakumeen bizkarretan doan inolako aitortza sozial eta politiko barik. Eta horixe da, hautzoiek ekarri dituzte egun goloiak, eta baita zoritzarrez ere hemen udalbatza honetan aurkitzen ditugun erresistentziak. Jendarte bezala aurrera pausoak ematen jarraitzeko, eraldaketaren ikuspegitik bizitza bizigarrioak eta zaintza erdigunean daukaten bizitzak eraikitzea. Besterik ez? Eskerrik. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Amieba Anderea. Esan digutenez, Getxok baditu zerbitzu guztiak, zerbitzun zorroan agertzen dena kontutan hartuta, baina egia da baita ere zorro edo dekretori pandemia aurrekoa dela, eta ordudanik gauzak asko aldatu direla, gure bizimodua, hitz egiteko modua, zaintza bera. Zalantzarik gabe daukagunak beharrezkoa den eta egungo behar izanetara egokitzen den aztertzea zinbestekoa da, horrela ikusiko dugulako ondogoa zen edo ez, esate baterako. Orain sandwich belaunaldia hitz egiten dugu ez da, eta hori sortu da kontutan hartu ez dugulako. Termin hori berria da, eta zer egiten dio referentzia? Emakume batzuei batez ere, adingabeak eta gurasoak aldi berean zaintzen dituztenak. Zergatik gertatu da hori? Baldintza desberdinengatik eta uste dugu aztertu beharra dagoela. Urteekin bizitza aldatuz doa eta zaintza bezalako kontzeptuak ere erdigunean jartzen dira, baina beste ikuspegi batetik, beste modu batera. Eta hau berdintasuna zaratago doa, zuek esan duzue egungo plana dugula, baina uste dugu ez dela referentzia bakarra izan behar zaintzarloa ari garenean. Eta horregatik ez dugu proposamena babestuko, hainbat ikuspegi barne hartzen dituela kontutan hartu beharrez dugulako. Díaz Anderea. Bueno, Alderdi Popularrari erantzuteko. Servicio de ayuda a domicilio de nuestro... Gure udalak eskaintzen duen etxez etxeko laguntza zerbitzua publikoa da, ez da modu pribatuan eskaintzen, ez da erdi pribatuan ere zerbitzu publikoa da, gainerako zerbitzuak bezalase. EH Bilduri honako hau esan nahi diot. Udala legea betetzea zaratago doa. Zuek esan duzuenaren aurka. Askotan, batzordetan azaldu izan dudan bezala, etxez etxeko laguntza zerbitzua, horretaz ari zaretelako zehazki, zorroko dekretuak dioenez, badaude pertsona batzuk mendekotasuna dutenak edo arriskuan daudenak, eta etxez etxeko zerbitzu honen kasuan guk pertsona gehiago ere kontutan hartzen ditugu, desgaitasuna dutenak eta adinekoak direnak, eta ez gaude legez behartuta. Gainera, lanean aritu gara kostuak murrizteko. Argi dagoenez errentaren araberako kontua da, zerbitzu hau eskaintzen delako, baina badu koste residual bat, ahalik eta gutxienekoa dena, eta errenta basuko pertsonentza batez ere, eta hain ere gure puntuazioa oso altua da gainerako udalekin alderatuta behintzat, errenta hartain jauten pertsonei laguntzeko orduan. Mozio honetan zer bozkatzen ari gara erakunde baten sorrera, ura az dadin ezetxeko zerbitzuak kudeatzen.
Eta horren kontra gaude. Egia da hobetu behar dugula bai, zaintza arloa hori egia da, bat gatoz horrekin. Eta egia da 2008an onetsi genuela dekretua, gizarte zerbitzuen legeatik abiatuz, eta berrikusi behar dugula badakigu, eta horregatik diagnostiko bat egin dugu 5. berdintasun plana itxuratu aurretik, eta horregatik ari gara hori kontutan hartzen 5. plan honetarako. Plangintza ardatz izan dezagun zaintza arloan ere bai. Neurri batzuk barne hartu ditugu horretarako, gure udalerrian ezin bestekoak direnak, eta gainera aholkularitza juridikoa ere badaukagu zuek aipatutako emakumeentzat, eta programa komunitarioak ere baditugu gure bizilagunen zaintza izpide dutenak. Besteak beste, beraz, zaintza arloa hitz egitari bai, aurrera egitari bai, baina erakunde bat sortzari ez. Ez dugu oso ondo ulertu eta zer egin behar den erakunde horren bitartez. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez? Beraz bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, aurka, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin 11. puntura pasatuko gara, Getxo EH Bildu Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa, zahartze aktiborako plan berria osatzeko lehenengo pausuak ematea. Bildosola jauna. Bai, ez da ohikoa gai honen inguruan hitz egitea osoko bilkura honetan, baina guztioi eragiten digu era zuzenean. Egundoko egun bizitzeko eberak neurriak hartzea eskatzen du halabeharrez. Izan ere, bizitza estilo sedentaria da nagusi eta aisialdi eredu ez aktiborako joera dago. Ohikoan tabernen bueltan geratzen dena. Ez daukagu ez denborarik, ez erraztasunik kirola edo jarduera fisikoa egiteko behar den tartea hartzeko. Gainera, sasia ditu gehiegi dago sareetan, oinarri gabeko formulak edo aholkuak saltzen osasuneko kaltegarriak izan daitezkeenak. Jendartea ariketa fisikoara lotzea lortu behar dugu, baina hau oinarri sendo eta plan serioen bidez egin behar da. Eta bide honetan administrazioak paper handia jokatzen du. Getxoko biztanleriaren 127ak 75 urte baino gehiago ditu, eta 155ak 50 urtetik gora. Datu hauek erakusten dute gure biztanleriaren ia erdia 50 urtetik gorakoa dela, eta dotasun urteetan 100 horiek handitu egingo direla. Datu hauek beraz kontuan hartu izan behar ditugu proposamenak egiterako orduan. Udal aurrekontuei erreparatuta, zahartze aktiboko programak 53.200 euroko aurrekontua dauka, eta Getxo kirolakien barnean zaharrei bideratutako kirol ikastaroen aurrekontua 110.000 eurokoa da. Ez da nahikoa. Behar honi erantzute egin beharreko inbertsioa asko handiegoa izan behar da. Kontuan izan da aurretik eman ditugun datuak. Adinikoen kopuru handia aintzat hartuta, errealitate horri egokitutako programa geratu behar dira, eta horretarako aditu ekipoa handitu egin behar da. Beste datu batzuk aipatzearren, homek, burutu beharreko jarduera fisikoari egokien honako gomendioak ematen ditu. 18-64 urte bitarteko pertsonek, astean, 150 minutuko jarduera fisiko aerobiko bizia egin beharko lukete. Eta horretaz gain, muskuluak indartzeko ariketa fisikoa ere egin beharko lukete. Hau da, gimnasioan pesak mugitu edo egin. Gutxienez, astean bitan. Era berean, 65 urte gorako dagokionez, honako hau esaten du. Aurreko adintartirako eskatzen den berdinaz gain, giharren lanaren intentsitatea igo beharko litzateke. Gomendu hauek ezagututa, uste dugu egun Getxon eskaintzen diren programek ez dutela bide hori jarraitzen eta ez direla nahikoak. Izan ere, programa orokortu eta eskasak eskaintzen dira, pertsona bakoitzaren baldintza fisikoak kontuan hartu gabe. Herri zahartu honetan, osasunaren hobetzeari egiten zaion ekarpena txikia dela iruditzen zaigu, eta egiten dena ez dagoela prebentziora bideratuta. Eta prebentzioa da, hain zuzen, ere osasun arazoak egiteko edo leuntzeko modua. Beraz, honetan arreta jartzea ezinbestekoa dela pentsatzen dugu. Egoera hau kontuan izan da, argi dago neurriak hartu behar direla, adinikoentzako proposamen egokia diseinatuz eta aurrera eramanez. Horren bestez, hurrengo akordio proposamena eskatzen diogu osoko bilkura honi. Bat,
Zahartze aktiboa eta kirolari dagokienez hasierako pausoak eman badira ere, beharrezkoak diren hurrengo pausoak eman daitezela proposatzen dugu. Hasteko, dinamika berri bat abian jartzeko kontratazioak ezinbestekoak dira. Beraz, udalak gutxienez, horrelako proiektuetan aditu diren 2 kirol teknikari kontratatuko ditu. Eta 2, kontratazioak egin eta gero, kirol aditu hauek gai hauetan eskarmentua daukaten getxoko kirol eragileekin harrematen jarriko dira informazioa eta datu bilketa egiteko. Jasotako datu horiekin, norbanakoi egokitutako plangintza erreala sortuko da. Era honetan, getxo kirolaken zahartze aktiborako eskaintza bide berri bat irekiz. Bueno, honen ostean pasatuko naiz mozioaren defentsara. Mozioan emandako datuak entzun dituzue eta eskaria ere bai. Ondorio bezala gauza bat argi daukagu denok edo hala uste dut. Inbertsioa egin behar dela gizarte osasungarriago bat eraiki nahi balin badugu. Ez dugu esan nahi gaur egiten dena txarto egiten denik, baina bai uste dugu egiten dena ez dela nahikoa. Gaur egungo kirol korronteek pertsona bakoitzaren beharretara egokitutako kirol programak egin behar dilera gomendatzen dizkigute. Eta soberan frogatuta dago hori horrela egin behar dela. Zerbitzu publikoetan horreta bideratutako sistema esarri daiteke mozioan proposatzen dugun bezala. Egun dagoenak ez baitu eskaria edo egoera edo dagoen beharra asetzen. Esango diguzue, emaitza ona lortu direla, esango dizu ere, ez daki zein urtetan EHUrekin lan polita egin zela eta lortutako emaitzak ezin hobeak izan zirela. Bai, noski, hori horrela da, baina azertzen diren parte hartzaileak jarri da sedentario batetik badatoz edo zer egiteak hobetuko du beraien osasuna. Esate baterako, Coca-Cola bat edaten duenari, egunero Coca-Cola bat edaten duenari, Coca-Cola horren ordez, Coca-Cola 0 bat ematen badiozu, bere osasunak argita garbi hobera egingo du. Berak sartzen duen, bere gorputzan sartzen duen azukre kantitatea basuagoa delako. Adibide horri hartuta, esan genezake pertsona horrek nahikoa egiten duela bere osasuna hobetzeko. Eta errealitatea da hori ez dela horrela. Zahartze aktiboko programak, kirolarekin eskaintzen duen programak ere, ez du nahikoa egiten. 2011an, duela 12 urte, PubMeden argitaratu zen artikulu batek argi esaten zuen. Horrengoa, eta argi izaten zuen horrengoa. Orokorrean, adinikoek indar entrenamendua astean 3 edo 4 aldiz eta 185ko intentsitatearekin egin behar dute adinaren ondorioz ematen diren osasun arazoi aurre egiteko. Beti ere, programa pertsonen egoerara egokitutakoa bada. Hau da, ez dira taldeak antolatu behar adinaren arabera. Egin behar dena da, kirol gaitasunaren araberako taldeak sortu. Horrekin, exigentzia maila altua lortuko dugu eta ondorioz emaitza hobeak. Eta bukaeran, edo akauan, biztanleri osasuntsuagoa. Ikerketa asko topatu daitezke esandakoaren inguruan, emaitza guztiek puntu berdina eramaten gaituztelarik. Adinaren gora egin ahala, egin behar den kirolaren intentsitateak eta indar lanketak gora egin behar du. Beraz, espero dugu dena argi izatea eta mozioaren alde egitea. Eskerrik asko, Amio Anderea. Egia da bai, egindako diagnostikoa, baina amaieran badirudi izenburuan zahartze aktiborako plan berri gisa eskatzen dena kirolarlora mugatzen dela. Edo behintzat kirolarloan zentratzeko eskatzen da EH Bilduren partetik. Kirola sustatzeari heltzea adineko pertsonen artean. Haiek erakartzeko. Hori oso ondo dago, hala da, ondo dago baliabide gehiago eskatzea, tresna gehiago izatea, zentzu horretan lan egiteko, baina ez ahaztu zahartzea arloan asko dagoela egiteko batez ere gure udalerrian. Izan ere horixe da gure erronka handietako bat etorkizunera begira. Guk esaten dugunean pertsona nagusi bat aktiboa dela, kirolarlora mugatuta, erredukzionista da ikuspegi hori, izan ere zahartze aktiboa eratago doa, beste kontu batzuk ere kontuan hartu behar ditugu. Gizartean eta politikan duen parte hartzea, harreman sozialak, autonomia ekonomiko eta funtzionala, osasun mentala, besteak beste. Era berean, autokritika egin behar dugu, zer hobe dezakegun ikusi
behar izana kontutan hartuta. Adibide argi bat emango dizuet, ezagutzen duzuena. Romon, nagusien etxea eraiztarekin gertatu dena. Alderdi politiko batek hori eskatzea zilegi da, baina erabiltzaileek gozatzen dutenek kontrakoa nahi badute, haientzat ura eraikin hori ez botatzea ona dela uste dulako, mezu hori kontutan hartu beharko diogu erabaki edo proiektu hori buelta emateko. Zahartze aktiboa ari garen honetan, adinekoak entzutea saritu behar gara. Beste pertsona batzuekin eta kolektibo batzuekin egiten den bezalaxe, erabakiak hartu behar direnean, politika publikoen arloan. Empatia, ulermena eta malgutasuna ezinbestekoa dira adinekoen bizitza errazteko. Gutxienez ere hori egin behar dugu erakunde gisa. Ziurrenik esango diguzu hori egiten dela, baina uste dugu beti gehiago egin daitekela. Izan ere adineko pertsoneko oso argi dute zer nahi duten eta zer ez duten nahi. Horren bestez, inposizioz ezin da jardun politika arloan. Mozioa babestuko dugu, benetan espero dugulako lagungarria izatea, hutsegiteak hautemateko eta hobetzeko, eta benetan tokia begikorrak lortzeko gure adinekoentzat. Beharrezkoak diren neurri guztiak hartuz. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Jaio jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko. Getxo, 75 urtetik gorako pertsona gehien dituen udalerrietako bat da Bizkaian, eta Bizkaia zahartuenetariko lekuetako bat da Europan. Horregatik, sartze aktiboaren kontua eta belaunaldi artekotasuna oso gai garrantzitsuak dira alderdi sozialistarentzat, eta hori islatzen da gure legegintzaldi planean eta gobernu taldearen akordioan. Mozioaren testura joan da, lotzen da sartze aktiboa kirolarekin eta modu esklusiboan gainera. Eta horren ildotik egia da, aurrekontu partida bat dagoela, sartze aktiboko programa egiteko, baina horrez gain badago beste partida bat aipatzen ez dena, eta besteak beste bertan jasotzen dira Getxo lagunkoiaren jarduerak, eta bere zenbatekoa 156.000 euro ingurukoa da. Gainera, Getxoko udalak 110.000 euro ditu aurrekontuan jasota daudenak Getxo kirolaken barruan, kirol ikastaroak emateko adinekoei modu osasuntsuan bizi desaten. Gainera, bio-osasungarriak diren eta kalistenia duten zenbait parke daude gure udalerrian adinekoei zuzendutakoak. Zehazki Gernika parkea, Aldapa, Txabarri Zuazo, Ereagakaia eta Aretako kaia, eta Izerrotan, badaude bi gune inauguratu egin direnak 2022an, hau da, iaz. Eta horregatik ez gaude ados mozioan esaten den bezala, eta ez dugu uste sartze aktiboarekin egiten den lana edo ekarpena txikia denik, ez gaude ados horrekin. Zuek proposatzen duzue lehenengo kapituluan inbertitzea, eta ez gaude aurka, baina guk uste dugu konponbiderik onena dela programazioan bertan inbertitzea. Bertan parte har dezaketelako adinekoek, bai berariazko programazioan, bai bestelako ohiko programazioan. Orokorrean jorratuko dena, eta eurek parte har dezakete horretan. Gainera horrela, sustatu egiten da belaunaldi arteko harremanen kontua kirolari dagokionez. Badago beste modu bat parte hartzea sustatzeko adinekoen artean. Eta bide batez, obariak eta kuotak murriz daitezke. Obariak eman daitezke eta kuota murriz daiteke. 75 urtetik gorako pertsonek 31 euro ordaintzen dituzte banakako Getxo kirolaken kontuetan. Eta gainera, 72 urtetik gorako pertsonei 150% deskontua aplikatzen zaie ikastaro guztietan. Incentivan la Neurri hauek pizten dute adinekoen parte hartzea jardueretan eta ikastaroetan Getxo kirolaken barruan disiplina desberdinetan. Participan personas mayores y también menores de 60. Horietan, adinekoek eta ainekoak ez diren pertsonek parte hartzen dute, eta horrela, sartze aktiboa eta belaunaldi artekotasuna sustatzen dira aldi berean, eta uste dugu hori dela biderik egokiena. Ez dugu uste beharrezkoa denik teknikariak kontratatzea, baizik eta orain arte egindako lana mantentzea sartze aktiboko zerbitzuan eta ekonomikoki piztea 75 urtetik gorako pertsonek parte har desatela Getxo kirolaken eskaintzan, eta hori egin desatela belaunaldi desberdinen artean, hau da, gazteekin batera. Horregatik hain zuzen ere, ados ez gaudenez guk aurka bozkatuko dugu, mi esker. Eskerrik asko. Bai, zeinek González del Valle Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea. Alderdi Popularra abstenitu egingo da mozio honetan. Eta hauxe da arrazoia.
ados egon gaitezke plan berria behar da zahartze aktiboaren eremuan. Guk nahiko genuke jarduera berriak egitea, bereziki aire zabalean. Eta gustatuko litzaiguke ez mugatzea Getxo kirolakera zuek esaten duzuen bezala, edo behintzat hori ondorioztatzen da zuen moziotik. Ados gaude, garrantzitsua da adinekoen osasunerako, 65 urtetik gorako pertsonen osasunerako ariketa fisikoa eta mentala egitea eta sedentarismoa ekiditea. Askotan nahi gabe heltzen da egoera horietara eta konturatzen zarenerako hori da kirolik gogokoena adinekoentzat. Horregatik hain zuzen ere, hasi beharko ginateke ahalik eta gehien betetzen adinekoen eskaerak. Getxoko herritarroiek hain zuzen ere eskaerak egiten dituzte. Gainera, abaguneak ematen dizkigu gure udalerriak, aukerasko ditugu hemen. Hala, abantaiak ditugu Getxon, izan ere hemen hondartzak ditugu eta hondartza horietan ariketa asko egin daitezke, balio handia dutenak gure osasunerako. Ez da gauza bera paletan jokatzea aire zabalean edo barrualdean, ez da gauza bera egitea ariketa fisikoa igerileku batean edo itsasoan, ez da gauza bera gimnasia egitea asfaltoan edo belarrean edo hondartzan edo uraren barruan. Gobernu taldearen proposamenetan ez dute aipatzen hondartzen kontua adibidez, eta oso sinplea da horiek erabiltzea. Beti ere proposatzen dituzte aukera berberak ariketa egiteko eta gainera ez dute irudimen handirik. Getxoko alderdi popularrari ez zaio oso positiboa iruditzen udan ospatutako ekitaldietan 37 parte hartzea, 57 pertsonek parte hartu zutela esan zen batzordetan, ez dakin non dagoen okerra, baina webgunean 37 izan zirela esaten da. Ez naizari guztizko kopuruaz, baina beno. 37 izan zen eta 57 ziren. Atera eunekoa eta ikusiko duzue parte hartzea eskasa dela, pauperrimoa gaztelaniaz esaten den bezala. Gainera, ez dago berrikuntza handirik indor jardueretan. Izan ere, etengabe jartzen dira martxan beste jarduera batzuk, beste udalerri batzuetan, baina hemen ez. Horregatik ondorio ez da dezakegu beharrezkoa dela plan berria egitea, baina horretan pentsatu aurretik eta teknikaria kontratatu aurretik kontuan hartu beharko genituzke getxostarren premiak hori lehenik eta behin. Proposatu behar dira ikastaro berriak ariketa fisikoa egiteko, hori bigarrenik. Eta ziur nago animatuko direla adineko gehiago horietan parte hartzera baldin eta proposamen berriak egiten badira. Lagunkoiak planteamendu egokia egingo du eta auzotarren eskaerak entzungo ditu eta orduan jakingo du zenbat teknikari kontratatu behar diren praktikan jarri alizateko eskola berriak edo ikastaro berriak, nahi duzuen bezala. Hala eta guztiz ere, ados gaude Elkarrekin Podemosek esandakoarekin. Eskaintza oso eskasa da, Elkarrekin Podemosek esan bezala, eta beno, alderdi sozialistari, eskerrak murriztu direla presioak eta jende animatzen dela. Bestela, ez litzateke inor joango, mila esker. Eskerrik asko. Rika Anderea. Egunon berriro. Asko gustatu zitzaigun EH Bilduk erregistratu zuen mozioa eta gaur aurkezpen duena. Ados gaude zuekin, gai honi buruz hitz egitea ez dela ohikoa osoko bilkura honetan, baina naiz eta ez hitz egitea, udal gobernu hau arlo horretan ere lanean dabil. La Organización Mundial de la Salud Osasunaren mundu erakundeak esaten du ongizate egoera osoa dela osasuna, eremu guztietan, eta ariketa fisikoak eta elikadura dietek onura asko dituzte eta hori beti ezaguna da, baina ez dago gaizki gogoraraztea oso garrantzitsua dela gure osasunarentzat gaur egun. Engantzatuta gaude kirola egitera Getxon eta gogoratu behar dugu Pedro Bilbao doktoreak errezeta bat eman zuela. Paseo bat ematea egunero Ereagako pasealekutik. Medikuek aurkakoa esaten ez badute, denok daukagu aukera ariketa fisikoa egiteko. Bata edo bestea, besterik gabe interes pertsonala behar da horretarako. Hala, gomendio medikoek mugatzen badute ariketa fisikoa gure bete beharra da horiek ezagutzera ematea monitorei, jakin dezaten eta gure jarraibide pertsonalak emateko. Muskulatura gehiago garatzea garrantzitsua da, baina ez soilik adinekoentzat, oso garrantzitsua da. Eta hori lortzeko moduak antzekoak dira adina gora behera.
Hala, garrantzitsua da elikadura ona mantentzea, eta hori berebizikoa da funtsezko nutrienteak lortzeko eta horrela energia edukitzeko. Hala, Getxoko herritarrok erraztasunak ditugu ariketa fisikoa egin ahal izateko. Behintzat, gomendatutako gutxieneko denbora inbertitzeko kirola egitean. Hala, aipatutako aurrekontu partidei dagokienez, kopuru berberekin, 23 ikastaro eskaintzen genituen, eta 160 plaza inguru eskaintzen genizkien adinekoi, baina orain 46 ikastaro dira, eta 1000 plaza baino gehiago daude, eta horietatik 240 zuzenduta daude adinekoei, naiz eta Getxo Kirolakeko bazkideak ez diren, eta ez naiz gehiegi luzatuko datuetan informazioa zinegotziak eman zuelako artezkaritza batzordean, Getxo Kirolakien artezkaritza batzordean. Gainera, Getxo Kirolakek teknikari kualifikatuak ditu zahartze osasungarrian eta bizi kalitatean. Gainera, parte hartzen dute zenbait proiektutan, errezeta deportiboan, adineko aktibo eta osasungarrien ikastaroan edo mugizaren besteak beste. Izan ere, otsailean inauguratuko dugu programa pilotu bat, bottom up, deitzen da, lasaitu mugitu. Eta horren helburua da ariketa fisikoa sustatzea sedentarioak diren pertsonen artean, batez ere emakumezkoen artean eta 55 urtetik gorakoen artean. Gainera, kontuan hartuta horiek min kronikoa dutela eta programa egingo da Uribeko esiarekin batera eta Langoko ambulategiarekin eta Getxo Kirolakekin, noski. Programak piztu du EHUren interesa eta ikerketa talde baten interesa sustatu du, master batean. Banda desberdinen arteko harremana sortuko da eta horrek onurak ekarriko dizkigu bizi kalitatea hobetzeko fibromialgiaren eremuan eta funtzio fisikoarekin lotutako beste gauza batzuei dagokienez. Azpiegitura asko daude udal mailan Getxo Kirolaken eta hori ez gain baditugu Joleseta klubekoak eta Elabrako kirol portukoak eta 15 gimnasio baino gehiago daude Getxon. 35 yoga espazio baino gehiago daude. 10 dantza eskola baino gehiago eta horrela jarrai nezake eskaintza azalduz. Baina ez daukat denborarik eta horregatik ez dut aipatuko zenbat kirol klub dauden Getxon. Baina horrez gain Getxon gure elkarte eredua oso garrantzitsua da eta oso handia da. Eta bere jardueren artean askotan disiplina asko daude ariketa fisikoa egiteko eta aisialdi osasungarria sustatzeko. Eta adinekoen eremu espezifikoan badago elkarte bat, ikastaro bat, eskaintzen duena pilates, yoga, sevillanas, dantzak eta bar. Eta 35 irtera egiten dituzte oinez ibiltzeko eta garraiobide publikoa erabiltzen dute irteetara joateko. Eta horregatik, ezin ditugu ahaztu emakumezkoen elkarteak eskaintza zabala dutenak. Elkarte batek 39 irtera egiten ditu eta pasealekuak edo paseoak ibilaldiak antolatzen ditu eta walking ekitaldi desberdinak. Eta urtero milaka pertsona elkartzen dira ibilaldiak egiteko. Euskal dantzetan ere ekarpenak egiten dira. Udalerri osasungarriaz gozatzeko hitzartuz adibide bat da, baina asko daude eta asko aipak genitzake gure elkarteen artean. Izan ere, 300 elkarte baino gehiago daude eta bukatzera noa. Ez dugu uste gure biztanleria zahartuta dagoenik eta ohitura osasun gaitzak dituenik. Ez gara udalerri sedentarioa eta ez gara edatearen zaleak, ez dator bat, zuen diagnostikoa gure errealitatearekin. Gure botoa ezeskoa izango da. Eskerrik asko. Ezakin nola entzun guzti honi, ez bakarrik alderdi jeltzaleak izan digun programa horri, ez da besteek erantzun didatenari, a ber. Ez que, bueno, parkatu. Guk ulertzen dugu zahartze aktiboko programa dagoela herri honetan, eta ez dugu kritikatu, esan dugu zahartze aktiboko programa horren adar batean den kirol adarrean egin beharreko inbertsioa handiagoa izan behar dela, eta hori horrela da, eta bota ditu datu batzuk ona, eta batu biek errealitatea dira, eta gure herria zaharkitua dagoela errealitatea da. Eta gero entzun behar izatea, alderdi sozialistak belaunaldien arteko ereduaz hitz egitea, eta gero nagusien etxeko ereizketaren alde egiten dute, belaunaldien arteko lanketaren eredua den nagusien etxeko ereizketaren alde egiten dute,
arraroa egiten zait. Nik azaldu nahi nuena da, puntu honetan gaudela, Getxo Kirolarekin ematen den eskaintzak bai entzun dugu programa pilotoa daude, 3. adineko programa pilotoa daude, 3. adinentzako eskaintzen dira hainbat programa eta programa, baina ez da nahikoa, hori ez da nahikoa. Nik neuk eman ditut klase horiek, baki zer eskaintzen den Getxo Kirolarekin eta baki zer behar den. Nire geritaldean adibidez jarrita, nirekin entrenatzen du 75 urteko pertsona batek. Bere igeriketa mailak eskatzen duelako nire mailako pertsona batek entrenatzea. Eta nik eskatzen dudana, guk eskatzen duguna mozio honetan da, Getxo Kirolarekin dauken boterea ikusita, Getxo Kirolarekin dauken ahalmena ikusita, Getxo Kirolarekin dauken adituen maila ikusita, programa bat bideratzea non herriko gure zaharren eta ezain zaharren osasuna hobetzera joango den. Hau da, jente aditua eta espezializatuta jartzea eskaintzeko horiek sortzeko programa bat, zeinetan kurtsoak, egiten diren kurtsoak, espezifikoak izango diren, kirol mailaren arabera. Paseatzera joatea, igual, 70 urteko pertsona bati ez da nahikoa izango, bere osasuna hobetzeko. Igual pertsona horrek egin beharko du, ez dakit, korrika egitera joan, edo beste programa batera bideratu beharko genuke. Eta horretarako zan mozioa, hau da, programa berezi bat sortzea, urrengo pausua emateko. Ez genuen esaten egiten dena gutxi dela, baizik eta behar dela ja orain gaur egun eta kirol korronteek eskatzen dute programa berri bat aurrera pausua emateko eta gure osasuna hobetzeko, hori izan besterik ez. Eskerrik asko, beste norbaitek, Amiba Anderea. Eskerrik asko alkatea. Bueno, han hablado de todas las actividades que... Aipatu dituzue egiten diren jardura guztiak, espero genuen eta logikoa da. Eta esan duzue, otsailean programa pilotu bat jarriko dela martxan Getxo Kirolarekin eta Osakidetzarekin. Eta ematen duela, interesgarria izan dela EHUrentzat. Nik dakidala, lehenengo albistea da. Gaizki gogoratzen ez badut, ez duzuelako komentatu batzordeetan. Baina osoko bilkuran beti egiten duzue horrela, hau da, ekimenak iragartzen dituzue askotan. Eta sorpresa da, balioan jartzea, Ajane bezalako elkarteak urtealaiak, emakumezkoen elkarteak, lan itzela egiten dutelako, baina ikaragarria da Ibar Nagusien etxea ez aipatzea, ez dakit zergatik den berezia eta zergatik ez duzuen aipatzen. Zailtasunak gora bera, gogorarazi nahi dizuegu jarduerak eta irteerak egiten dituztela beti bezala, Ajanek eta urtealaiak elkarteak bezala. Eta uste dut, grabea dela, larria dela ez aipatzea Ibar Nagusien etxea eta kolektiboa aipatu gabe ustea, larria da batez ere, kontuan hartuta beharrezkoa dela zeharkakoa izatea, entzutea eta empatia edukitzea eta sartze aktiboa kontuan hartzea guztira edo orokorrean Getxon. Eta ados nago EH Bildurekin, sartze horretaz ari gara, egia delako, ados nago, sartuta dago biztaleria eta mahai gainean jartzen diren datuak egia dira. Beste kontu bat da hori lotzea sedentarismoarekin, eta kasu horretan ados gaude lan egiten jarraitu behar da, eta horrelako neurriak gure ustez hildo honetik doaz, eta horregatik alde bozkatuko dugu, mi esker. Beste norbaitek? Ez, Rikan... Bai, González del Valle Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Anderea. Besterik gabe, esan nahiko nuke, EJ-ko ordezkariak aipatu duela Pedro Bilbao. Getxoko doktore ospetsua, ibilaldi bat egitea gomendatzen zuena ondartzetatik nik, zuzenean ezagutzeko orea izan nuen, eta bai, hori ez da egiten, ez da ibilaldi bat ematen ondartzetatik eta ez da ariketa fizikoa egiten uretan. Hori batetik eta bestetik bat egiten dut elkarrekin Podemosek esandakoarekin, bere kezarekin bat egiten dut. Izan ere, aurreko batzordean, joan den astean, ezen ezer esan horren inguruan, gizarte kohesioko batzordean, ezen ezer aipatu proiektu pilotu honen inguruan. Eta uste dut, batzordeak horretarako daudela. Informazioa emateko, askotan leporatu zaizue informaziorik ez ematea batzordeetan, zehazki batzorde horretan. Eta noski, hala da, eta erakutsi duzue zuen jarrerarekin, mila esker. Eskerrik asko, Rikan Anderea.
Sí, dos Bai, tematizaciones. Una, bizpahiru ñabardura. la información que Lehenik da eta del behin, programa piloto, informazioa eman dut alguna programa cosa muy bien pilotuaren inguruan eta atzo jaso nuen informazioa gaiaren inguruko informazioa bilatzean. Si voy a tener, ayer o antes de ayer, no me acuerdo. Atzo edo orain egun ez dakit oso ondo, baina urrengoan ez dut ezer esango eta itxarongo dut urrengo hilabetera arte. Nik ez dut hori egin horretarako, ez dut egin estilo horretan esateko zer egiten dugu, baina besterik gabe programa hauek ateratzen dira, beti ez dira epe barruan aurkezten, eta nik uste dut ez dudala ezer gaizki egin zentzu horretan. Eskaera bat egiten diguzue informazio batzordeen inguruan, baina uste dut ez dudala ezer urratu. Urrengo hilabeteko batzordean nahi baduzue, gehiago azalduko dut gai hau, azalpen gehiago emango ditut, eta besterik gabe, baina ez dut ikusi beharrezkoa zenik, edo ez dut pentsatu horrela jasoko zenutenik. Hori besterik gabe. Eta, Elkarrekin Podemosi dagokionez, beste kontu bat. Lehenengo txandan, esan du elkarte batek bere egoitza galdu duela. Orain arte, inork ez du erakutsi elkartearen jarduerak edo elkarten jarduerak lekuzehatz batean egin behar direnik. Ez dago arazorik agertokia aldatzeagatik. Ez du inork erakutsi hori hala denik, besterik gabe, eta uler dezakegu adinekoek, gazteek eta helduek zaletasun desberdinak izan ditzakegula, baina administrazio publikoaren baliabideak beti daude hor interes orokorrerako eta ez interes partikularrerako. Eta zentzu horretan, lan egin dugu beti eta lan egiten dugu gaur egun eta horregatik egiten dugu eskaintza hori. Eta zuek ezagutzen duzue Ibar Nagusien Etxea elkarteari lokal berriak eskaintzen dizkiegu bere jarduerak egiteko. Besterik gabe. Eta honekin nahikoa da. Bukatu du nire txanda. Mi esker. Eskerrik asko, Rika Anderea. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Aurka, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin 12. puntura pasatuko ginateke. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa, eskola inguruneak haurren osasuna babesteko eremu bilakatzea. Bai, Uribe Elespei Anderea. Duela hamarkada gutxi batzuk arte, haur gehienek aukera izaten zuten, bai herrietan, bai hiri handietan helduen laguntzarik gabe eskolara oinez joateko eta kalean jolasteko. Gaur egun, ordea, mugitzeko autonomia hori goitik behera mugatu da, ibilgailu pribatuaren bidez mugitzea lehenesten duen hiri eredu baten alde egin delako, eta horrek eragin handiak izan dituelako haurren bizitzan, garatzeko aukeretan eta osasunean ere bai. Segurtasunaren alorreko ondorioez gain, beste ondorio batzuk ere ikusarazi behar dira, hala nola airearen kalitatean duen inpaktua eta haurren osasuna eta garapena baldintzatzen dituen espazio publikoa. Premisa horiei jarraiki, maiatzean, udal honek eskolarako bidea izeneko proiektua jarri zuen martxan. Hain zuzen ere, eskolarako joan etorrietan mugikortasun forma jasangarriak eta seguruak sustatzea helburu duen ekimena. Udal gobernuak iragarri duenaren arabera, ekimen horren bidez Getxo aurrekiko udalerri atseginagoa izatea lortu nahi da. Haurrak modu autonomoan, aktiboan eta seguruan mugitu daitezen kaletik eta espazio publikoa berreskuratu dezaten. Elkarrekin Getxok begi honez ikusten du proiektua. Hala ere, uste dugu ahalegin handiagoa egin daitekeela, gure udalerriko eskola inguruneak seguruak eta osasungarriak izan daitezen. Eginkizun horretan aurrera egiteko asmoz, mozioa aurkeztu dugu mugikortasunaren eta haurren mintegia lantaldearen gomendioetan eta Street for Kids ekimenean oinarrituta. Ekimen hori Clean Cities Spainena da. Azken horren helburua honako hau da, eskola inguruneak haurren osasuna babesteko eremuetan bihur daitezela. Horrez gain, uste dugu eremu horiek sortzeko prozesua aurrera eramateaz gain, oso finkatuta dauden ohiturak aldatzera bideratutako kontzientziazio lan bat egin behar dela. Hori dela eta gure ustez oso garrantzitsua da udalak azpimarratzea mugitzeko ohiturak aldatu behar ditugula eta kontzientziazio horren helburua haurrak izan daitezela. Hori guztia Getxoko aurrei zuzendutako mugikortasun aktiboko plan batean jaso behar da.
Plan horrek eskolarako joan etorriak oinez edo bizikletaz egitea sustatuko du eta eskola ingurunetako motordun zirkulazioa murrizten lagunduko du. Horregatik guztiagatik, Elkarrekin Podemos udaltaldeak hauxe proposatu nahi dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak lan egingo du eskola inguruneak haurrak eta osasuna babesteko eremuetan bihurtzeko. Honako neurri hauek aplikatuz. Eskola esparruaren barruan dauden aparkalekuetan ordez, egoteko eta jolasteko eremua jartzeko. Hezkuntza esparru guztietan edo horien inguruetan, bizikletak, patinak edo patineteak aparkatzeko gune seguru bat jartzea, eskolara joateko mugikortasun aktiboa sustatzeko. Eskolako patioetan zuhaitzak eta landarea jartzea, espazio horiei itzala, freskotasuna eta kolorea emateko, airearen kalitatea hobetzeko eta zarata arintzeko. Inguruko kaleetan aparkalekuak eta trafikoa mugatzea eta bereziki eskoletako sarreren inguruneetan. Eskola inguruneko bideetan oinezkoen eta bizikleten mugikortasuna lehenestea, autorik gabeko sarbide korridoreak sortuz. Eta eskola ingurune seguruak eta osasungarriak sustatzeko neurriak jasotzea, udalaren hirigintza plangintzako dokumentuetan, eremu horietan landaredia eta ura jarriz, eta ikastetxeetatik hurbil dauden espazio publikoetan egotea, elkartzea eta jolastea sustatuz. Bi, Getxoko udalak aurrei zuzendutako mugikortasun aktiboko plan bat egingo du, gaur egun berrikusia izaterari den hiri mugikortasun jasangarrirako planean sartzeko. Plan horretan jasoko dira eskola inguruneetako trafikoa mugatzeko eta baketzeko neurri espezifikoak eta eskolarako joan etorriak oinez edo bizikletaz egitea sustatuko du, modu horretan eskola inguruneetako trafiko motorduna murrizten laguntzeko. Gainera, plan horretan kontzientziazio kanpainak barne hartuko dira, mugikortasun aktiboari buruzko proiektua eskoletan sustatu eta saltzeko eta eskola ingurune seguruen garrantzia nabarmentzeko. Entornos escolares seguros. Zeharkako badago, Arregi jauna. Egunon, eskerrik asko Alkate. Bueno, tenemos una transaccional que presentar. Zeharkako emendakin bat aurkezten dugu udaltaldetik. Bien, el texto de la transnacional de sustitución de la propuesta de acuerdo diría... Zeharkako emendakinak hauxe esaten du. Getxoko udalak 2020tik 2023 bitarteko urteetarako bere 2030 agendako eskola bide seguruen plana izeneko ekintza garatzen, gaur egun horien diseinuak egiteko fasean dagoela eta inplikatutako eskola komunitaten parte hartzen duela osasuna babesteko aldagaia ere sartuko du. La variable también de protección de la salud. Horretarako, gisa honetako neurriak aztertuko ditu. Eskola esparruaren barruko aparkalekuak berrikustea, bizikletentzako aparkaleku seguru gehiago jartzea, espazio jakin batzuk birlandatzea, zirkulazioa mugatzea, oinezkoen eta bizikleten mugikortasuna lehenetsiz, emaitzak hiri mugikortasun jasangarriaren planaren berrikuspen prozesuan txertatuz, eta bar. Zehazki aurrei zuzendutako mugikortasun aktiboko plan gisa. Azken hori. Como nos pasaron la enmienda hace un par de Emendakina pare bat egunetan aztertu dugu, kolektiboarekin aztertu dugu, eta haiek aztertu eta onartu dutenez, guk ere onartzen dugu noski. Eskerrik asko. Mozio aurkeztu genuenean bi helburu genituen. Batetik, gure helburua zen arreta deitzea gai horren inguruan. Eskola bide seguruen inguruko ekimen bat dago udal mailan eta lan egiten ari da eskola zentroekin eta beste entitate batzuekin hori sustatzeko, baina hori gora bera uste dugu horren erritmoa ez dela oso egokia. Garapen erritmoa hobea izan liteke, hau da, sentitzen dugu gaia oso onuragarria izan daitekela gure aurrentzat eta bere bizi kalitatea hobetzeko eta osasuna hobetzeko eta urratzikiak ematen ari direla. Guretzat urratzak timidoak, lotzatiak eta galdoak dira eta uste dugu plenora gaia ekarriz azeleratu genezakeela. Gainera, orain aipatzen da emisio basuko guneen sorkuntza sustatuko dela eta horregatik oso garrantzitsua da horrelako eremuak ere aztertzea. Osagarria izango litzatekeelako eta karbono aztarna murrizten lagunduko lukeelako. Beste puntu bat aipatu nahiko genuke eta guk fokua jarri nahi genuen horretan beharrezkoa da eskola korridore horiek kontuan hartzea. Ez dira soilik bideak aurrak segurtasunez joateko eskolara. Horrez gain, neurriak dira bere osasuna hobetzeko eta bermatzeko eta garapen hobea bermatzeko, baita etorkizun hobea ere. Eta erabakietan aipatzen da garrantzitsua dela horiek aitortzea osasuna babesteko elementu gisa. Eta garrantzitsua da adibidez eskola eremuetako aparkalekuak berrikustea eta aparkaleku seguruen ezarpena aztertzea eta espazioen birlandatzea
aztertzea besteak beste. Oso garrantzitsua da oinezkoentzako eta bizikletentzako mugikortasuna kontuan hartzea eta PEMUSaren barruan txertatzea proposatzen da eta horregatik guztiagatik eta kolektiboak onartu duen emendakina guk emendakina aurkeztu dugu, baina uste dugu gobernuaren proposamena onartzea alde batera utzi dugula aurrentzako mugikortasun aktiboko plana onartzea, baina garrantzitsua da eskola bideek osasun aldagai hori kontuan hartzea funtsezkoa delako eta hildo beretik hitz egin du Bartzelonako Osasunaren Institutu Globalak. Eta haiek eskatu digute zuzen ere mozioa aurkezteko. Beraz, helburu komuna dugula uste dugu, borondatea daukagu hildo beretik lan egiteko. Ziur aski, denbora koordinatu beharko ditugu eta apurka bat egin halko dugu eskola bide hauekin eta gehitu halko dizkiegu bide horiei bestelako neurri batzuk. PEMUSean txertatzen dena bezalase eta aipatutako plana bezalase. Azkenik, esan beharra dago, airearen kutsadura ikusezina dela arazo bezala eta ingurumenaren Europako Agentziak 2018an txosten bat igorri zuen eta heriotza arrazoi garrantzitsuenetariko bat da eta aurrak oso ahulak dira zentzu horretan kutsadurak eragin handia duelako bere osasunean. Eta evidentzia zientifikoak erakutsi du kutsadura oso kaltegarria dela osasunerako hirietan. Batez ere, oxido nitrogenoagatik eta airean dauden partikulengatik. Eta horien izenak teknikoak dira, baina oso ondo dakigu minbizia sortzen dutela. 2012tik dakigu hori eta OMS-en aburuz amiantoaren mailaren berbera da eta amiantoaren mailaren inguruko kontzientziazioa handiagoa da, baina kasu honetan maila berean daude kutsagai horiek gure hirietan. Horregatik, guztiagatik, eta neurri guztiak martxan jartzearen getxoko aurrek arnasten duten airea osasungarria izan dadin, eskertzen dugu emendakina eta eskertzen dugu honen bidez eztabaidatu ahal izatea eta gai honen inguruan hitz egitea eta espero dugu eskola bideen proiektua askartzea seguruak izateaz gain osasungarriak izan daitezen. Mila esker. Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, agradecemos que se haya eskertzen dugu zeharkakoa onartu izana. Gobernu taldetik aurkeztu dugulako. Ados gaude, beharrezkoa da eskola eremuak babesguneak bihurtzea aurren osasuna babesteko. Eta emendakinean ñabardura bat gehitzen da eta guk uste dugu garrantzitsua dela. Hau da, neurri orokorrak landu behar dira, mozioan proposatzen den bezala, eta noski garrantzitsua dira neurri horiek eta beharrezkoak, baina gobernu talde honek lan egin du ekintza batean eskola bideen planean lan egin dugu, 2030 agendaren baitan, eta bere helburua da elkarrizketa etengabea edukitzea zentroekin eta eskola komunitateekin. Horrela, aztertu ahal izateko zeintzuk diren zentro bakoitzaren premiak. Horiek ezarri ahal izateko eta neurriak hartu ahal izateko. Une egokian gaude horrelako ekintzak berrikusteko. Izan ere, berrikusten ari gara APO momentu honetan, eta plan honek eta bestelako hobekuntza guztiek lagun dezakete horretan. Beti aztertzen dira dokumentu horik, bizikleta lehenetziz, bidegorri desberdinak eginez, abiadura murriztuz 30 km orduko abiadurara, eta horrek ez du soilik kutsadura murrizten, ez horize, nabarmen handitzen da segurtasuna abiadura murrizteaz gain gure aurrentzat eta herritar guztientzat, azken finean. Eta badaude beste neurri batzuk, oinezkoentzako kale batzuk egin dira, oinezkoentzako tarte batzuk jarri dira, gure udalerrian eta horretan lan egin dugu gure agintaldian, baina jarraitu behar dugu lanean horretan etorkizunean, beti ere etorkizunera begira. Eta bide handia daukagu oraindik egiteke. Lortu arte eskola zentroetan proposatzen diren neurri guztiak egikaritzea. Eta horregatik garrantzitsua da sartzea ibilbide horriak eskuragarri ditugun tresnekin, APO berrikusiz, PEMUS berrikusiz, eta bar. Lan egiten jarraitzen dugu, eskola bideetan lan egiten jarraitzen dugu, seguruak izan daitezen, eta gure helburua handizela izan behar da, eta gure hori sontea izan behar da, alik eta antzarik handiena izatea Europako beste hiri batzuekin. Ibilbide handia egin dutelako eremu honetan. Atzera begiratzen badugu, orain dela markada gutxi batzuk, autoak espazio oso hartzen zuen hirietan, eta zorionez aldatu egin da paradigma, eta gero eta administrazio gehiagok daukagu oso argi hiria eraiki behar dela pertsonentzat. Eta ez soilik mugikortasunari dagokionez, baizik eta segurtasunari eta kalitateari dagokionez ere bai. Eta eskola zentroak gure lehentasunezko helburuetako bat dira. Gure aurren eguneroko espazioa direlako eta gure nerabeen eguneroko espazioa direlako eta horregatik gure emendakina onartu denez eta balioan jarriz orain egiten ari den programa alde bozkatuko dugu mozio honetan. Mila esker.
Eskerrik asko. Jarbi Andrea. Bai, bueno, Eskolabideak proiektuaren garapena eta jarraipena ezinbestekoa dela deritzogu. Izan ere, ikasleak kaletan segurute autonomia zibilizatea oso garrantzitsua da, bai biztanleria txikiarentzat, baina baita gainerako guztientzako ere bai. Mozioan esaten den bezala, egia da, aurre mugikortasunaren ohituretan aldaketak bultzatu behar ditugula, ez bakarrik aurren ohituretan, ez bada guztion ohituretan, eta bide horretan urratsak emateko kontzientziazioa sustatzea ezinbestekoa da. Aurrak ere osasungarriagoan ibili ahal izateak sekulako garrantzia du. Ibilgailu pribatuetan gehiegizko erabilerari mugak jarri behar dizkiogu guztion artean, eta aurrak oinez bizikletaz edo beste gailuetan mugitzeko aukerari erraztasunak jartzeko neurriak hartu behar ditugu. Horretarako, argi dago udalak mugikortasun politiketan aurrera pausoak eman behar dituela, bidezare seguruak, irisgarriak, izan daitezen guztiontzako. Oraindik ere eskoletara horrelako sareak esartzeko lana daukagu egiteko, eta uste dugu horri lehentasunez eta azkartasunez erantzun beharko litzaiokela. Bai, mugikortasun planaren berrikuspenean, baita apoak eskaintzen dituen baliabideak erabilita. Eskola inguruak eraldatzeko Elkarrekin Podemosek proposatutako neurriekin bat egiten dugu, eta hiri mugikortasun jasangarrirako planean egiten ari diren aldaketetan aurrentzako mugikortasun plana txertatzea ezinbesteko urratsa iruditzen zaigu. Eskerrik. Eskerrik asko. Bai, Zurriarek Erika jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egunon. Egia da, emendakin hori onartzen bada gure udaltaldeak boto aldatuko duela. Hasieran ezezko eman genuen eta gero abstentziora pasatuko gara. Hasierako testuari dagokionez badakigu asmo honekoa dela, baina zentzu askotan ez zaigu operatiboa iruditzen. Arreta deitu digu ondorengo honek, erabakiak hartu nahi da, baina ez dira udalaren eskumeneko kontuak, eskolek erabaki beharreko zerbait da. Hori interbentzionismoa da. Eskolek hartu behar dute erabakia, eta ez udalak, eskolek ikusi beharko dute jolas ere gehiago nahi duten, edo patioak landare gehiagorekin jarri nahi dituzten. Eskolek erabakiko dute eta ez udalak. Eskolek erabakiko dute eien eremuekin zer egin. Eta hemen galdera berak agertzen dira. Eta irakaslek edo eskoletako gainerako langileek edo institutoetakoek zentro horietatik urrun bizi badira, hoiei egite bekatuko diegu kotxez etortzea. Eta gainera hemen mugatu nahi da aparkamentua eta trafikoa inguruko kaleetan. Kontutan hartu gabe bizilagunek uste dutena. Ez duzu gure babesa izango, kasu honetan, Arene Azpin aparkalekoan mugatzeko, Foru kalean, Gobelan, Gobelaurren, Goierrin, Joaquin Arellanon, Konporte eta horrelakoetan. Askotariko eremuetan, Salzidu, San Martin, guztietan. Adibide batzuk ematearren baino ez da kale hoiek kaltetuko genituzke proposamen honekin. Ez da kontutan hartzen zuen eskola zentroetara doazen ikasleek ez dutelazetan hurbil bizi behar. Ez da uso berean edo udalerri berean ere, hau errealitatea da. Zer egingo dugu familia hoiekin? Aurrak eskoletara daramatzate eta gero lanera joan behar dute, Deriora, Zamudiora edo Muskizera. Ezingo dira kotxez etorri? Ez da kontutan hartu nestare, hau azken finean, ez delako Kadiz, klimatologia ez duzuek kontutan hartu, Kadizeko guraldietan mengoa ez da berbera. Hemen euri asko egiten du eta. Eta arreta deitu digun zerbait dago. Udalera, autoz zatoztenek nahi duzue gainerako pertsonak oinez edo bizikletan joate leku guztietara. Hori da zuen helburua. Udaletzera autoz zatoztenek esaten diezue gero herritarrei erosketak egiteko bizikletan etorri behar diela. Eta hori hola da. Horregatik guri etzaigu
ez dakit, ez dugu esango grazia egiten digunik, baina kontraesankorra da oso. Ez dauka zentzurik, guk uler dezakegu zerbait, guk uler dezakegu, udalak zerbait egin behar izatea, inguru seguruagoa sortzeko, argiteria gehiago jarri, seinale gehiago jarri, trafikoa baretzeko ekintzak egin, baina hasierako proposamenean neurri asko ez dira operatiboak. Bigarren puntua ez zegoen gaizki eta jada puntu honetan bai abstenituko gara, Uste dugu emendakina hobeto legokeela, hau da, neurriak aztertuko liratekeela eta ez liratekeela berez erabakiak soropare hartuko, azterketa bat egin gabe. Horregatik abstenituko gara gu. Eskerrik asko, Arregi jauna. Badaukagu da, eskola bideen diagnostikoa. Hain zuzen ere, hezkuntza zentro guztiekin batera itxuratu dugu eta momentu honetan aztertzen ari dira gure langile teknikoek. Laster partekatuko dugu zuekin. Aurreko ekitaldiaren amaieran, baita esleipen prozesua ekin genuen eskola bide horietarako, eta diagnostiko hartuko dugu kontutan horretarako. Argi dagoen bezala, plan hauek aipatutako hezkuntza komunitateen parte hartzea izango dute. Kaltetuak edo tartean hartutakoak barne, gero gauzatu ahal izateko. Prozesu honetan zehar, kontutan hartu dira eta kontutan hartuko dira zuek planteatutako kontu guztiak. Eta, hasieran proposatutakoa egokitu da, Alderdi Popularrak esandakoaren zentzuan, azken finean eskola komunitatea, hezkuntza komunitateak markatu beharko ditu inguru bakoitzeko ezaugarriak. Eta horregatik, esparru teorikoa kontutan hartuta, helburua kontutan hartuta eta kontutan hartuta baita ere plan bat abian dugula eta hain zuzen ere plan horrek lagundu egingo digula erabakiak hartzen. Eta, zeharkakoa honetxi edo nartu ostean, eta bide batez eskerrik asko, horren guztiaren ostean aldeko bota emango dugu. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella Andrea. Primero que todo, agradecer. Lehenik eta behin eskerrik asko mozio aurrera aterako delako. Esan behar nuen lehenengo gauza zera zen. Alderdi politiko guztiak bat gatozela, eskola eredu edo eskola eremu seguruaren definizioaren inguruan eta aire garbiaren eta aurren osasuna babestearen inguruan. Baina, Alderdi Popularrek abstentzioa emango du. Beraz uste dugu kontzientziazio arloan eta ingurumen arloan ez daudela gure sintonia berean. Gainerakoekin alderatuta behintzat. Eta, nik espazio txiki hau aprobetxatuko du pedagogia egiteko, eta ez kritikatzeko. Uste dut, hain zuzen ere, pedagogia behar dugula hemen gaudenon artean. Esan beharra dut, zorionez, gero eta pertsona gehiago konturatu direla, azken fina mugikortasun jasangarra egin behar dela, eta eskola eremu segura behar ditugula, eta azken finean gizarteak atzean utziko ditu pentsamolde batzuk. Hainbat eta hainbat pertsonak lan egiten dute, Europan, Euskadin, Espainian, hainbat eta hainbat dira lanean ari direnak eskola eremu seguruak izateko. Eta zer eskatzen ari dira? Hurrengo neurri hauek martxan jartzea. Trafikoa murriztea, eskola inguruetan, airearen kalitatea hobetzea, leku aldaketa aktiboen alde egitea, gehiago oinez eta bizikletaz kotxez baino, neurri horiek funtzionatzen ari dira eta babes handia jasotzen ari dira guztien partetik. Eta Europan zer ikusten ari gara, gurasoen 81% kasuan galdetu diegunean neurri hauen inguruan zer uste duten, babesten dituzte positiboak iruditzen zaizkie eskola inguruak aldatzeko. Bestalde, eskola eremuetan komunitate lan handiagoa egiten da, komunitate zentzu handiagoa dago, eta harremanak sortzen dira familien artean. Azken finean, eragile bihurtzen dira horrela. Datu batzuk emotearren zuek ikus dezazuen esperientzia positiboak eta ereduak daudela. Hirietan, hain zuzen ere, gu baino klimatologia txarragoa duten hiriak ditut hemen adibide gisa.
Por ejemplo, esate baterako. en una encuesta que he realizado UNICEF, Inkesta bat egin zuen UNICEFek Frantzian kontu honen inguruan, eta enkestatuen 87%ak esan zuen eskola korridoren alde dagoela. Toronton, 100%ak esan zuen nahiago zuela ibilgailurik ez egotea eskolaren inguruko kaleetan. Eskola batean, Londresen, hemen 3 daude, baina batean, erabaki zuten kutsadura murriztea, eta 23%an lortu zuten. Wellman Forest izeneko eskolan Londresen baita ere, ikusi zuten ume guztien artetik 20% gehiago hasi zen oinez etortzen eskolara, beraz, hemen txereduak, hemen ideiak. Europa mailako argitalpenetatik ateratakoak. Probatzen ari dira hauek, neurri hauek eta funtzionatzen ari dira hemendik kanpo. Beste norbaitek? Ez. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra. Beraz, honekin azken puntura pasatuko ginateke. 13. puntura. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa bide publikoen zarata kontrolatzea. Bide publikoan, zarata kontrolatzea. Bai, Amiga Andrea. Bai, eskerrik asko elkatea. Zaratari gabe bizitzea oinarrizko eskubidea da. Hala dago jasota Konstituzio Auzitegiaren epai batean zeinetan azaldu baita luzaroan zarat handia entzuteak osasunean zer ondorio du. En esta misma línea se pronuncia la Organización Mundial de la Salud. Ildo beretik osasunaren mundu erakundeak bat etorri ingurune zaratari buruzko bere gidalerroekin adierazi du loaldia oztopatzak eta atsedenaldia etetea edo oztopatzeak eragina duela bizikalitatean. Hala maiz gehiegizko ingurune zarata jasaten dutenek askotariko patologiak izan ditzakete, neurosia, hipertentsioa, iskemia, getxon inguruko hiri askotan bezala soinu iturri ohikoenetako bat trenbide zirkulazioa, metroarena, eta errepideko edo bideko zirkulazioa dira. Baina aintzat hartzekoa da ere bide publikoan dagoen zarata, ala nola merkataritza eremuetakoa edo isialdiko jardueren ziozkoa. Pertsonok ere zarata sortzen dugu eta hortaz ura murrizten lagundu dezakegu. Aitzitik, trafikoa zarata sortzen duen iturri nagusia badere ez da gora bera gehien sortzen duena. Zaratei lotutako goraberen kopurua oinarri hartuta, azken urteotan nabarmendu dira bide publikoko eta tabernetako zaratak. Multzo horretan sartzen dira gaueko isialdiko zonetako eta jardueretako zaratak. Eta horiek dira gorabera gehien sortu ohi dituztenak hain zuzen ere. Jakin badakigu zarataren arazoa geroz eta nabarmenagoa dela eta gure udalerria ez dela kasu horretatik geratzen. Horregatik, 2018 urtean Getxoko udala lehenengo urratsa eman zuen zarataren mapa estrategikoa egin zuenean. Horren ondorio izan da azken urteotan hainbat neurri hartu izana. Alabaina, azken datu irreparatuta nabarmena da neurri murriztaileak eta zuzentzaileak hartu behar direla oraindik hotz kutsadura naiz horri lotutako goraberak murrizteko. Esate baterako atseden hartzeko eskubidea eta establezimenduen jarduera bateragarriak izan daitezen lokal ugari egotagatik, zarata indizeak kalitate akustikoko balioak baino handiagoak diren guneetan. Etengabe guneratzen den aipatutako zarata mapaz gain bi ordenantza ditugu Getxon. Zarata eta Dardaren udal ordenantza 1982koa eta ibilgailuen zaratari buruzko ordenantza 2006koa. Gure ustez, bizi ohituretan azken urteotan egon diren aldaketak eta ohitura horiek nabarmenki aldatu dituen pandemia oinarri hartuta eta eskuragarri dauden eguneratutako datuak aintzat hartuta, ordenantza horiek berrikusi beharko lirateke. Eguneratutako neurri eraginkorrak hartu ahal izateko. Gehiegizko zarata gura jasaten dutenen bizikalitatea kaltetzen du eta udalak esku hartu behar du hori ekiditeko. Horrek, barne hartzen du onetsitako neurriak betetzen ote diren ebaluatzea eta ezarritako helburuak lortzeko erabilgarriak ote diren, edo berrikusi behar ote diren ebaluatzea. Badaude hirietako zarataren egoeraren gaineko diagnostikoa egiteko tresnak. Tresna horietako bat zarata mapa estrategikoak dira, izan ere, informazio ematen duten soinu mailei buruz eta zarata maila jakin horien eraginpan dauden herritarrei buruz, bai eta 2002/49/CE zuzentarauak naiz zarataren legeak eskatutako beste datu batzuk ere. Hori guztia bat etorri, Euskal Autonomia Erkidegoko hotz kutsadurari buruzko 213/2012 dekretuak ezarritako kalitate akustikoko helburuekin. Mapa horien osagarri gisa hotz kutsaduraren aurkako ekintza planak aurkeztu beharko lirateke baita. Neurri zehatz eta
eta neurgarriekin. Administrazio eskudunak egin behar ditu aipatutako bi dokumentuak eta 5 urtero berrikusi eta eguneratu behar dira. Itzitik udal honek zarata mapa besterik ez du. Eta horretatik ez da inolako ekintza plan zehatzik egin. Horrek agerian usten du udalak ez duela ebaluatu daitezken konponbide eraginkorrak bilatzeko balioko duen diagnostiko bat egiteko interes handirik. Horregatik guztiagatik Elkarrekin Podemos udaltaldeak hauze proposatu nahi dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak zaratzaren maila eratuko du dokumentu horiek eta hori lotutako konponbideak kudeatu ditzan. Udalerriko hotz kutsaduraren arazoak zehetasunez eta parte hartze izaeraz jorratzeko. Bai eta gai honen gaineko ordenantzak eguneratu ditzan ere. Bi, Getxoko udalak zarata eta dardaren udal ordenantza eta ibilgailuen zaratari buruzko ordenantza eguneratuko ditu, zarata mapa estrategiko berrian jasotako datuetan oinarrituta, zeinetan gune bakoitzeko eta bereziki bizitegi gunetako mailarik egokinak zehaztuko baitira. Eguneratutako informazio izateko Getxoko udala udalerriko hotz kutsaduraren aurkako ekintza plana egingo du, hainbat azterlanetan eta zarata mapan lortutako datuak oinarri hartuta. Lau, Getxoko udala kontzientziazio eta sentsibilizazio kanpaina bat egingo du, gizabidezkoak ez diren jokabideak desagerrarazteko herritarrei eta establezimenduetako titularrei zuzenduta egongo da. Eta gorea bat areagotu ez daitezen ezarri barreko neurri berriak ebaluatuko ditu. Orain azalpenarekin hasiko naiz. Guk mozio hau ekarri dugu osasun publikoko kontua delako. Aurreko proposamenean esan bezala. Isurpen gutxiko eremu esari garenean kutsadura basuagoaz, besteak beste, badakigu zeintzuk hartzen dituen barne. Badakigu kontrolatzeko zaila dela hau eta politika publikoak behar ditugula. Biztanlerien atsedenaren alde egiteko baita ere. Gauza da datuak aztertzen ditugunean, eta hori udaltzaingoaren urteroko memorian ikus dezakegu, ikusiko dugu bide publikoan eta taberna inguruan dagoen zarata oraindik kezkagarria dela, arazoak sortzen dituela. Egia da, eta hau ikusi dugu pandemiaren ostean intzidentzia datuak handia direla etxebizitzetan, baina uste dugu piko hau ezoikoa izan daitekela, egoeraren araberakoa. Izan ere, pandemiagatik gehiago egoten gara etxean, eta prudentziaz jardun beharko dugu arazo hori ere lantzeko datozen urteetan. Horren bestez, esan bezala kutsadura akustikoa landu behar dugu neurri restriktiboekin, egungo mailak murrizteko, helburua atsedenerako eskubidea bermatzea liratzeke, eta establezimenduen jardunare mantentzea aldi berean. Batez ere zarata indizeak oso handiak direnean. Lokal asko batera daudenean, edo bide publikoan jende gehien egoten denean, eragin handiena den tokietan hain zuzen ere. Udal batzuen kasuan neurriak hartu dira, urteetan zehar, eta etengabeko neurketa egiteko sistema jarri dituzte, musikadun establezimendoi obligazioa jarri, ateak aldatzeko eskatu, kontsumoa vigilatu, terraza eremuetan. Azken finean aukera bat daukagu guk ere zerbait egiteko, tresna on bat daukagu zarata arazoi aurre egiteko arazo gehien eragiten dituen eremuetan. Gertatzen dena eta non gertatzen den aztertzea, diagnostikoa eta plana egitea ezinbestekoa da eta abia puntua da kontu hau konpontzeko modu praktikoan eta eraginkorrean. Eta hain zuzen ere badakigu gure udalerrian oso leku jendetsua ditugula, ostalaritza dagoela, urte osoan zehar, eta badakigu baita ere eremu konkretu batzuetan protestasko daudela, tabernak berandura arte irekita egoten direlako, permititutako ordutegia gaindituz, eta ondorioz inguruko bizilagunek zarata pairatu behar dute goizeko ordu txikietan. Arazoa izan daiteke bizikidetzaren aldetik, baina guk prebentzioz konpondu nahi dugu eta mugak jarri irtenbide gisa. Ez da Getxoren arazoa bakarrik. Pasaden astean esate baterako prentsan ikusi genuen Bilboko bizilagun talde batek gaur bertan osoko bilkuran udalari eskatuko diotela ordutegiak murrizteko lo egin ahal izateko. Ostalaritzaren ordutegiak hain zuzen ere. Horrela, udalak bermatu beharko du atsedenerako eskubide hori. Ikuskizun publikoen legeak bestalde esaten du lokaletatik kanpo gaueko 11etan ezin dela edaririk kontsumitu eta horregatik diogu mugak jarri ditzakela udalak. Hain zuzen ere hori eskatzen dugu Getxorako. Ordenantzak zaharkituta daude, eguneratu beharko ditugu eta neurri berriak gehitu egoera hobetzeko. Horretarako zarataren maila bezalako eztabaida leku bat sortzea ondo legoke eragindako eragileekin. Oso erabilgarria izango litzateke ekintza plan bat sortzeko neurri eraginkorrekin eta jarraipena egin ahal izateko. Espero dugu gure proposamenarekin ados egotea eta aldeko botoa ematea. Eta horrela irtenbideak bilatzea kutsadura akustikoaren aurka. Eskerrik asko.
Jaio jauna. Gracias. Sin duda alguna, el tema del ruido es una cuestión... Zalantzarik gabe, zarataren kontua oso garrantzitsua da eta instituzioetatik arautu behar dugu, kontrolatu behar dugu guztion ongizatea bermatzeko. Esan den bezala, zaratak hainbat efektu negatibo izan ditzake pertsonen bizitzan, eta kasu puntualak egon daitezke, hala da, eta oroar kontutan izan behar dugu getxon oroar ez dagoela zarata arazori handirik. Hala ere, mozioan adierazi bezala, esaten duzue aztertu behar dela gure udalerriaren egoera, baina esan bezala zarata mapa bat egin genuen 2021ko abenduan, eta bertan esaten da ez dagoela zarata arazo generalizaturi gure udalerrian esan bezala. Egin zuzen ere dokumentu horretan esaten da Getxoztarrenia 184ak zarata maila bajua pairatzen duela, eremu lasaietako zarata maila. Eta markatutako mugak ez dira gainditzen. Egia da, afekzio txikiak egon daitezkela mugori gaindi daitekela kontu konkretuetan, baina udalaz gaindiko eskumena diren tokien inguruan, metroaren inguruan, esate baterako edo Urribe Kostako korridoraren kasuan, bide nagusi ez gain. Mozioan, azalpenetan, esaten da, azken urteotan bide publikoaren zarata gainditu dela, tabernetan sortzen dena, gaueko aisialdiagatik, esan bezala, baina dokumentu honetan ez da esaten bide publikoan eta tabernetan zarata egodenik, esaten den gauza bakarra da, egunez dagoela zarata eta ez gauez. Esaten da baita ere oroar zarata maila jaitsi direla azkenengo mapa egin zenetik. Beraz, uste dugu bai, zarata mapa hau 2021ko abenduak ekintza plan bihurtu behar dela, eta egin izan da aurrekoetan ere, 2015 eta 2009an araudia betez, eta guk benetan uste dugu azken zarata mapa gain garatuko dela, eta horregatik guztiagatik ez dugu mozioaren alde egingo. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Iritzi kontrajarria dauzkagun mozio irakurrita, ezta? Egia da zarata arazoa dela, egia da ere bai daukagun bizimoduan nolabaiteko zaratatzua dela, eta egia da zentzu horretan neurriak hartu behar direla, eta herri honetan, aipatutako mapa hori zaparte eta Elkarrekin Podemosek esaten duena, mapa horren ondoren plangintza zehatz bat ez dagoela eta hori egitea ondo legokela. Hori egia da, baina baita ere ikusi dugu, bai Elkarrekin Podemosek egin duen defentsan eta mozioan agertzen dana da, zarataren atzean, edo zarataren izen horren atzean, ia soilik hitz egin dugu tabernen inguruan sortu daiteke zaratan inguruan. Edo hori da behintzat gu jaso duguna. Eta gure ustez ez da horren besterako, egia da arazoak egongo direla eta arazoiek konpondu behar diela. Kontu handiz izan behar dugula baita ere herritarren ohiturengatik, eta ohiturekin hau da, zalaketak hartzen balidin baditugu irizpide edo norgailu modua, eta gero ez badigu ikusten zalaketa horiek nola gauzatu diren, nola bukatu diren, eta are gehiago, herritarrak ohitura daukate zalaketa bat jartzeko, behan, taberna bat daukatenean, baina igual ez daukate ohiturari jartzeko, ezakit, Saramaren kamioia batzen hasten denean goizeko 11etan edo gabeko 12etan, orduan, ohitura horiek ere, eragin handia daukate zalaketak irizpide modura hartzen dugunean. Orduan, arazoa dago? Bai. Konponbide eman behar diogu? Bai. Baina guri ere, zaratak kezkatzen gaitu, baina isiltasunaren zaratak ere kezkatzen gaitu. Eta isiltasunak ere eta horrek dakarrenak egin asko kezkatzen gaitu. Eta gero, ez dugu ondo ikusten, eta hori behin baino gehiagotan esan dugu, hori egiteko aipatzen den prozedura, mai berri bat sortzea. Gure ustez, mai berri bat sortzeak ez doka inolako zentzurik. Batetik tramiteak areagotuko lituzkelako, eta bestetik behin baino gehiagotan esan dugu, edo aldarrikatu dugu,
udaletxe honetako batzorde informatiboak lanerako esparruak izan beharko liratekela. Eta batzorde informatibo batean egia da ondo kudeatutako batzorde informatibo bat nahiko izan beharko litzateke honen inguruko hausnarketak eta honen inguruko lanketa parte hartzailea egiteko. Bestela badago ere baita ere ingurugiroren foroa. Egia da ere bai ingurugiroren foroan lan dinamika ez dakit, maizago bildu beharko litzateke edo horrelako zerbait, ezta? Baina, zentzu horretan ez dugu argi ikusten mozioa, ez dugu argi ikusten jartzen den prozedura, argi ikusten dugu plangintza hori egin behar dela, argi ikusten dugu ordenantzak eguneratu egin behar direla, baina ordenantzak udalerri honetan, udaletxe honetan ikusi ditugu eguneratzeko bideak eta bideak daudela. Batzuk ederki ondo eguneratu dira eta informazio jaso dugu eta nahi izan duena parte hartzeko aukera izan duen, beste batzuk ordea ez dira horrela egin. Beraz, egin behar da hori, baina ez dugu ikusten planteatzen den prozedura hori izan behar dela. Beraz, gure jarrera izango da abstentzioa, batetik gauza batzuekin ados gaudelako eta beste batzuekin ez. Eskerrik asko. Bai, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Gobernu taldetik esaten denean zaratarekin arazoa dagoela kezkatzeko modukoa da. Arazoa badago, eta esan dute ezetz barkatu. Programa estrategiko bat egin zen eta entregatu ziguten. Baina soilik aztertzen ziren zenolako afekzioak zituen zaratak autobideari dagokionez, metroari dagokionez, eta esaten zen zarata maila zela nabarmena, eta soilik aipatzen zen ibilgailuen zarata kale zehatz batzuetan, zarata zuten kale batzuen inguruan baino zen hitz egiten, eta guk alegazioak egin genizkion mapa horri, eta esen aipatzen gaueko aisialdiaren zarata, eta egia da, errealitate bat da, onartu nahi ez duenak, arazo bat dauka, ez duelako ezagutzen bere udalerriko egoera. Baina nola lan egiten da gaueko aisialdiaren zarata kontrolatzeko? Ba, hori eztabaidatzeko modukoa da, ez mai batean, baizik eta eztabaidatzeko modukoa da. Ez gaude ados maila sortzearekin, baina gaueko aisialdia mugitzen da, Algortan lehen ez egoen girorik, eta orain Algortako gaueko aisialdia eta giroa oso handia da, lehen ez egoen, aretan zegoelako. Eta mahai bat sortzen dugunerako aisialdia beste leku batean egongo da, baina aztertu behar da. Eta aztertu behar da, kesatzen direlako auzokideak eta zaratan dia delako eta neurriak hartu beharko dira. Neurriak hartzen badira autobidearen inguruan eta metroaren inguruan, neurriak hartu beharko genituzke ere bai gaueko aisialdiari dagokionez. Eta horrek ez du esan nahi, aukerarik izan behar ez dutenik herritarrek gau ez gozatzeko. Elkarrekin Podemosen proposamenak alderdi on bat dauka. Proposatu du ekintza plan bat egitea kutsadura akustikoaren aurka. Ez dugu ekintza planik, ez dugu ezer zehaztuta. Aldundiak egiten duen horrez gain ez dugu besterik. Metroak egiten du eta insonorizatzen ditu etxe bizitzak, baina guk getxon ez daukagu planik zarataren aurka, baina badago gaueko zarata eta arratsaldeetan zarata handia dago eta oso gogaikarria da herritarrentzat eta neurriak hartu behar dira. Eta guk proposatu genituen zenbait neurri osoko bilkura honetan. Adibidez, Elkarrekin Podemosek esan bezala, guk proposatu genuen kontzientziazioa hobetzea. Hala, zaratari dagokionez, arazoa da kontzientziazioa hobetu behar dela. Askotan gozatzen dugu tabernez, eta ez gara konturatzen zarata egiten dugula eta molestatzen dugula. Asko gaudelako eta askok gehiegi oihukatzen dutelako, baina bere garaian zenbait neurri proposatu ziren, eta zenbait adierazle proposatu ziren, eta askotan proposatu genuen nolabaiteko figura bat sortzea edo semaforo batzuk instalatzea herritarrei esateko zer nolako zarata zegoen, jendeak ikusteko zarata mailatik gora zegoela, batzuek errespetatuko dute eta beste batzuek ez, hori beti bezala, batzuek maila murriztuko dute eta beste batzuei 5. Denetari dagoelako mundu honetan, baina neurri horiek proposatu ziren zitzaien eremuan. Eta agian, aukera bat izango litzateke zarata kontrolatzeko unitateak indartzea udaltzaingoaren barruan, herritarrei laguntzeko. Askotan herritarrek laguntza eskatzen dute zarata kontrolatzeko eta batzuetan agian geldoria da kudeaketa. Nik uste dut neurriak hartu beharko genituzkela zentzu horretan, kontzientziatzeko. Horregatik guk printzipioz ados gaude. Arazoa existitzen da eta uste dugu neurriak hartu behar direla, baina ez gaude ados Elkarrekin Podemosek esandako guztiarekin eta horregatik hain zuzen ere abstenitu egingo gara. Arregi jauna. Eskerrik asko. Bueno,
La propuesta municipal en esta materia Udal proposamen bat daukagu eremu honetan eta 2030 agendan dago sartuta. Hori onartu genuen legegintzaldiaren hasieran. Eta bertan jasotzen da 20-23 bitarteko aldia. Eta proposamen hau onartu zen ingurumen foroak eskatuta. Ingurumen foroak egin zuelako hasiera batean proposamena. Eta zehazki 5. ildo estrategikoan, ingurumen kalitatearen ildo estrategikoan eta baliabideen erabilera estrategikoaren ildoan aurreikusten dira garatu beharreko neurriak zarata kontrolatzeko. Zarata hori sortzen du trafikoak, tabernek eta bestelako elementu batzuek. Eta hori guztiak lantzen ari dira, neurri guztiak lantzen ari dira. Eta nabarmendu nahi dugu lehenik eta behin Zaraten mapa eguneratu zela eta 2022ko maiatzean onartu zela. Eta mapa horrek zer egiten du? Mapa horrek neurtzen ditu zarataren afekzioak, araudiak esartzen dituenak, noski. Ondorio nagusi batzuk atera zituen mapa horrek eta batzuk errepikatuko ditut, baina beno. Hala, gure herritarren 84% jasaten duen zarata optimoa da, zarata maila optimoa da, eta gune lasaiak dira, eta gehien pairatzen duten herritarrak dira 2.000 pertsona inguru, gure herritarren 2,5 inguru, eta zarata neurtzen da goizez, arratsaldez eta gauez eta kumulatiboak direla zifra horik esan beharra dago. Hala, zarataren kausa nagusia edo arrazoi nagusia trenbidea da metroa gure kasuan. Batez ere, negubide, Beato Iturrate eta beste etorbide batzuetan. Eta 2015ko emaitza desberdina zen. Trafikoa zen orduan zarataren arrazoirik nagusia. Zentzu horretan, egiaztatu daiteke herritar gutxiago pairatzen dutela zarataren arazoa. 1,10tik murriztu da eta 1,2 ingurukoa da. Eta batez ere hori lortu da trafikoa murriztu delako abiadura murriztuz 30 km/orduko abiadura batera. Oraindik ere kale batzuetan lan egin behar da, adibidez Bidasabalen, Oiarretzen, Euskal Herrian, Makaletan, Gobelaurren eta beste batzuetan. Baina hori oso garrantzitsua da, Uribe Kostako korridorea Aldundiaren eskumena da eta lokalizatuta dago eta gauez dauka eragina. Errepidearekiko hurbilen dauden etxebizitzek pairatzen dute. Mapa horrek indarreko araudia betez aztertzen du zer nolako eragina duten ibilgailuek eta bestelako garraiobide batzuek herritarrengan. Eta ez dira jasotzen zarata guztiak, horregatik hain zuzen ere. 2030 agendaren ekintza planean aipatu dira bestelako neurri batzuk. Zaraten mapa horri alegazioak aurkeztu dizkiete herritarrek eta zuzenean daude lotuta horiek metroak sortutako zaratarekin. Eta Alderdi Popularrak alegazioak aurkeztu ditu eta Alderdi Popularrak proposatzen du zaraten mapa berrikustea eta aipatutako zarata hori berrikustea non pertsona asko biltzen diren ordu zehatz batzuetan. Eta printzipioz kontu hori aztertu egingo da, ez delako zaraten maparen helburua. Eta beste diagnostiko bat egingo da zentzu horretan. Momentu honetan, behin betiko onartu behar da berrikusitako mapa, eta egin behar da ekintza plana horren ondorio. Neurri zuzentzaileak esartzeko edo bestelako erakunde batzuei eskatzeko neurriak hartzeko. Hala, esleitu eginda iaz, oraindik ez dira lanak hasi, eta esan bezala, alegazioi erantzun zaien bezala, ondorioztatu beharko da zer nolako eragina duen zarata horrek aisialdiko gauari dagokionez. Eta bide hori hartzera gonbidatzen zaituztegu. Guk urte asko daramatzagu hori egiten eta modu parte hartzailean egiten da ingurumen forotik. Hain zuzen ere, ingurumen foroak egin du proposamena ekintza plan bat abian jartzeko 2030 agendari dagokionez. Horregatik guztiagatik eta ados gaudenez arazoarekin, baina ez gaudenez ados prozedurarekin, aurka bozkatuko diogu zuen mozioari. Eskerrik asko. Amiga Anderea. Eskerrik asko, alkate, y gracias por las intervenciones. Eta eskerrik asko alderdi guztiei hitz egiteagatik. Bai, noski. Zaraten mapa iragarri da azkenengo hilabeteotan eta datu asko ematen digu mapak. Eta hain zuzen ere hori aztertu dugu proposamena egiterakoan. Eta ikusi dugu oraindik ere asko zentratzen direla trafikoaren trenbidearen zaratan eta beste zarata batzuetan, baina hori murrizten denean bestelako zarata batzuk aztertzea komeni da. Eta hain zuzen ere hori eskatzen dugu 2021ean
hori berriro ere aztertzen da. Zaratak orokorrean hartzen dira eta ez da aztertzen zer nolako eraginak sortzen dituen zaratari dagokionez auzo bakoitzean. Auzo bakoitzean zarata desberdina delako eta ez dugu soilik lotzen tabernaguneekin. Ez hori ze, baina gune batzuetan jende asko pilatzen da eta badaude beste faktore batzuk garrantzitsuak direnak eta kontuan hartu beharko liratekeenak. Eta zarataren mapan ez da hori egiten eta bai, noski plan bat deribatu behar da. Baina hain zuzen ere informazio batzordeetan, EH Bilduk esan bezala, informazioa eman beharko lukete honen inguruan zehaztasun handiagoarekin eta komeni litzateke horren inguruan batzordeetan eta neurri zehatzak aztertu beharko lirateke horretaz da egiten ari eta bai, ingurumen foroa zoragarria izan daiteke baldin eta maizago bilduko balitz. Eta informazio gehiago emango balu. Eta ez dugu zalantzarik, bai, neurriak abian daude eta mozioan esan dugu, baina uste dugu neurriak ez direla nahikoak eta oinarritzen direla datu zehatz batzuetan objektiboak ez direnak. Arazoak zentratzen dituzte bi blokeetan eta orain arazo horiek ez dira hain handiak. Beraz, hori eskatzen dugu. Zuek esaten duzue agian zarataren maila ez dela beharrezkoa eta uler dezaket, baina egia da plan bat behar dugula zehaztuko duena zeintzuk diren auzo bakoitzaren arazoak eta premiak. Izan ere, Getxoko auzo guztiek dira desberdinak eta beharrezkoa da konponbideak ematea detektatzen den guztiaren aurrean. Horregatik hain zuzen ere proposamen hau egin dugu. Izan ere, gune batzuetan detektatu dugu zarata gehiago dagoela eta gune horietan arazoak egon daitezke etxe bizitzak saltzeko eta erosteko. Gune batean badago etxe bizitza eta zarata handiagoa bada, begibistakoa den bezala ez da inerraza saltzea edo erostea eta ez dago inor prest etxe bizitza bat erosteko baldin eta zarata egongo bada bertan. Horregatik guztiagatik, asko sentitzen dugu onartuko ez delako gure mozioa, baina espero dugu informazio zehatz gehiago ematea dagokien foroetan honen inguruan eta planaren edukiaren inguruan. Mi esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Jauna. Sí, gracias. Bai, eskerrik asko. Gauza bat argitu nahiko nuke. Guk ez dugu esan edo nik ez dut esan Que no existan situaciones de ruido causado por el ocio nocturno. gaueko aisialdiak zaratarik sortzen ez duenik. Esan dut orokorrean ez dagoela zarata arazo bat gaueko aisialdiari dagokionez. Mapak esarri duen bezala. Hala eta guztiz ere zaratari dagokionez uste dugu kontu hau arautzeko daudela ordenantzak arau horiek mugak esartzen dituzte eta Euskal Autonomia Erkidegoko araudiak mugak esartzen ditu eta hori guztiak bete behar dira, araudi guztiak bete behar dira. Eta horregatik guztiagatik maparen ondoriozko ekintza plana garatu behar da eta espero dugu ahalik eta lasterren garatu ahal izatea plan hori. Mi esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Rodríguez jauna. Bai, galdera errezak hau, ez da? Batzordeak izan barko lirateke lanerako tresnak eta ez dira. Foroa izan barko litzateke lanerako tresna eta ez da tresna eraginkorra, azken aldi honetan mantentzen duen bileren maiztasunaren arabera. Eta hori horrela baldin bada eta kudeatzaile berekin zergaitik mai berri bat izango da eraginkorra. Hori da, gure buruari egingo genioken galdera, beraz, mai horrek ez dauka gure uste zentzuan dirik. Esan dugun bezala, plangintza eguneratu eta plangintza hortik ateratzea ondoriak ados, baina ados gaude. Toki batzuetan eta oso une konkretu batzuetan egon daitezke gaueko aisialdiak eragindako zarata arazo batzuk. Egon daitezke ez ditugu ukatzen, baina noraino hori herriaren arazo orokor bat behartu behar dugu. Hori da aztertu beharko genukena. Eta hori da berez aztertu behar dana. Orduan, berez guk hemen ikusten duguna eta oso berezia ikusten da mozioaren laugarren puntuan, campaña de concienciación y sensibilización, conductas incívicas, euskal zerren conductas incívicas ere aztertu beharko genuke, ciudadanía y titulares de establecimientos hosteleros. Kitxo, besterik ez, baina badoz beste zarata iturri batzuk aztertu beharko liratekenak. Beraz, eguneratu ditzagun plangintza hori eta plangintza horretatik edo mapa hori eta hortik eratorritako plangintza egin dezagun. Eta ondoren ikus dezagun benetan horrelako arazo bat dagoen ala ez. Baina berriro esaten dugu, iruditzen zaigu mozioan pizkat ostalaritzan finkatzen dela gehiegi zarataren arazoa eta gure ustez arazo konkretua egonda, ez da arazo larriena herri honetan zarataren arazoa ostalariek sortarazten dituztenak. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez?
Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, aurkakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, Partido Popularra eta EH Bildukoak ditugu. Eta honekin mozioen atala amaitutzat ematen dugu, ez dakit galde eskaerarik badagoen. Ez, beraz, herritarren atalera pasa aurretik, 10 minututako atsedenaldia egingo dugu, vamos a hacer un descanso de 10 minutos. 10 minutuko atsedenaldia egingo dugu, beti bezala, baina gustatuko litzaidake jakitea zenbatek parte hartuko duzuen gero. 4 pertsonak. Vale. Pues hacemos un descanso de 10 minutos. 10 minutuko atsedenaldia egingo dugu eta berriro ere etorriko gara areto honetara.
Bueno, hasiera 10 minutu pasatu dira. Beraz, hasiera emango diogu, Amiba Anderea, mesedez. Zeinik hartuko du hitza, lehenengoz? ¿Quién va a hablar primero? Nork hitz egingo du, lehenik eta behin? ¿Quién va a hablar primero? Nork hitz egingo du? Bai? Aurrera. A ver, izena mesedez? ¿Se oye? Ahora sí, ahora sí. Orain bai, entzuten da. Vale, sabes que Dakizun bezala, tienes 5 minutos. 5 minutu dituzu zuk hitz egiteko, eta gero 2 minutu erantzuteko. Oso ondo. Bai, lehenik eta behin, En esta sala le debe de hacer mucha gracia que yo venga aquí. norbaitentzat barregarria izango da ni ona etortzea. Su sueldo no es de portera. Y que yo esté aquí y cojan el teléfono y empiecen a llamar diciendo que he venido a montar el pollo. Askotan esaten dute etortzen naizela gaztelaniaz a montar el pollo esaten den bezala, eta hori jasanezina da eta tolerazina da. Nik ez dut gezurrik esaten, hala da, hala da. Tipo bat dago jesarrita, zugandiko oso hurbil dagoen tipoak oso ondo daki esaten dudana. Bai, hor dago, zugandiko oso hurbil. Eta hori esan da, bigarren kontu bat aipatu nahiko nuke. Dakizuen bezala, espediente guztiak ikusteko aukera izaten ari naiz. Eta kasu asko ikusi ditut. Espediente batzuk, gobernu batzarretik pasatu beharko lirateke eta lizentzia aldez aurretik ematen da, batzarretik pasa aurretik. Eta zuri galdetu nizun eta paperak dauzkat, ez egin horrela, paperak dauzkadalako. Dana dago dokumentatuta, beraz. Nik kalte ordainak eskatzen ditut nire goeragatik eta noski. Baina zer da mingarria? Ba, mingarria da udalak edo udalerriak ordaindu beharko duelako. Soldatatik kendu beharko liokete dagokionari. Eta ez udalerriari edo herritarrei orokorrean. Nire lizentziaren inguruan ez dut galdetzen. Inigok esan dit, deituko didatela, eta 2 urte eta erdi naskagarria da benetan. Benetan, naskagarria da eta nire lizentziaren inguruan ez dut hitz egingo, Aurkitzen dudana itzela delako. Eta beste kontu bat. Dokumentazioa publikoa da. Aste honetan esan didatelako izena-bizenak ezabatuko dituztelak. Baina, espediente hauetan beti agertzen da teknikari berbera, arkitekto berbera, eta bar luze bat. Eta hause esan da, hitza ematen diet beste auzotarrei, beste herritarrei. Vale. Bueno, pues las primeras acusaciones no voy a entrar en ello. Ez naiz sartuko leporatze horietan, ez dudalako egoera ezagutzen eta uste dut oso larria dela. Oso larria dela iruditzen zait, baina ez naiz sartuko. Orain mesedez utzi niri erantzuten eta gero hitz egingo duzu. Badakit denbora luzea daramazula erantzun bat itxaroten. Lizentzia eskatu zenuen eta zain zaude. Badakit berrikusten ari zarela. Eta espediente guztien berrikuspenean murgilduta zaudela. Eta nirekin bildu zinen ere bai, badakit horrez gain, arloko teknikariarekin eta zinegotziekin bildu zarela eta erantzuna emateko prozesuan gaude. Bueno, pues alguien le dará... Beno, norbaitek espedienteak emango dizkizu zuk ikusteko. Bueno, pues le voy a hacer caso. Retiro lo dicho. Beno, ukatzen dut esan dakoa. Zu nirekin bildu zara, hori ala da, bai. Nirekin bilera bat izan duzu. Esan berri duzu, lizentzia batzuk ez direla pasatzen gobernu batzarretik. Eta ematen direla lizentziak aldez aurretik, hori esan duzu. Eta hori ez da horrela. Aurretiazko komunikazio sistema bat daukagu eta aurretiazko komunikazio horretan pertsonek aukera daukate dagokien obra egiteko, baina aurretiazko komunikaziorik ez dagoenean, lizentziak pasatzen dira gobernu batzarretik beti. Hori, ala ez bada, eta dokumentatuta badago, ikertuko dut. Baina banatu behar dira lizentziak. Hau da, lizentziak pasatzen dira gobernu batzarretik, bai? Ados?
estoy contestando. Orain ni erantzuten ari naiz, barkatu. Barkatu, bai. Entonces, Beraz, algunas licencias lizentzia batzuk que van más rápido. azkarrago kudeatzen dira eta beste batzuk ezain beste. Yo espero que su situación Nik espero se dut solucione cuanto zure antes. egoera ahalik eta lasterren konpontzea. Espero que su situación Espero dut zure egoera ahalik eta lasterren konpontzea, esan dudan bezala. Eta espero dut se vuelva a repetir. berriro ere ez gertatzea alakorik eta 2 urte berriro ere ez egotea, 2 urte eta erdi berriro ere ez egotea erantzun gabe, argi eta garbi. Bueno, pues es una situación Egoera que vamos a tener que mejorar. hobetu beharko dugu eta arlo horretan hobetu beharko dugu. Hala eta guztiz ere, egia da legegintzaldi honetan A lo largo de esta legislatura se ha puesto en marcha todas las martxan jarri direla aurretiazko komunikazio guztiak eta horregatik hain zuzen ere asko azkartu da prozesua, nolabait? Eta la actividad de dar las licencias. lizentziak emateko jarduera azkartu da, bai? Hemos acabado el turno ya. Txanda bukatu da. Perdone, ha terminado Barkatu. y ha dicho que Bukatu cedía duzu la palabra eta esan duzu al siguiente hitza turno. ematen zeniola hurrengoari. Venga, al micrófono. ¿Me puede decir si segregar una casa en Zugazarte? Zugatzarten etxe bat banatzea 3 solairutan ez da pasatu behar gobernu batzarretik? Se pide el 3 de agosto Hemen, una licencia abuztuaren 3an lizentzia eskatzen da. para segregar 3 casas en Zugazarte. Zugatzarten 3 etxe bizitza egiteko. Etxe batean 3 etxe bizitza egiteko. El 31 de agosto dando la licencia. Erantzun zen lizentzia emateko abuztuaren 31an. Pasa por Junta de Eta Gobierno gero, el 16 de octubre. urriaren 16an aurkeztu zen gobernu batzarrean. Beno, begiratuko dugu, baina normalean gobernu batzarretik pasatzen dira. Lizentzia eman zioten abuztuaren 31an. Eta urrian aurkeztu zen. Abuztuaren 3an eskatu zen eta obra txikitzat hartzen da hau. Etxebizitza bat 3tan banatzea eta horrelako asko daude. Emadazu denbora aztertzeko, nik ez dizut horri erantzungo hemen, baina esan dizudan bezala, lizentzia guztiak aurkezten dira gobernu batzarrean. Las de comunicación previa. Aurretiazko komunikazioa duten lizentziak bestela kudeatzen dira. Ez dira berdin kudeatzen. Perdone, yo no soy Barkatu, ni ez naiz aditua honetan, normativa urbanística. eta ez naiz hirigintza araudian aditua eta ez naiz sartuko espediente zehatz horretan. Besterik gabe, espediente zehatzak argitu nahi badituzu edo horien inguruko azalpenak behar badituzu, eta lizentzien inguruko zalantzako badituzu, dagokion teknikariarekin izango duzu bilera bat eta horren inguruan hitz egiteko aukera izango duzu, bai? Vale. Agur. Porrengoa. Hola, egunon. Yo soy Paco Rama. Egunon, Paco Raman naiz, eta Ibar Nagusien etxea elkarteko presidentea naiz, eta azpimarratzen dut, batzuei ahaztu zaielako existitzen garela adinekoen elkarte gisa Romon. Azkenengo mozioan sartze aktiboa aztertu egin da, eta ajan eta urte alaiak soilik funtzionatzen dutela ematen du, baina beno. Eta mespresatuta sentitzen gara, hala da, eta mespresu hori sentitzen dugu, baina ez soilik iruzkin horregatik. Badakigu orain dela gutxi ekimen bat egin duela banku entitate batek, adibidez. Tierras sin mares o sabores y mar, horrelako zerbait deitzen zen, ekimena, muchos sabores y mucha tierra y mucho mar, horrelako zerbait. Eta parte hartu dute aktiboki zenbait elkartek. Erretiratuen zenbait elkarte, baina kasualitatea izan edo ez, Ibar Nagusien etxeak ez zuen horren berririk izan, ez gintu zuen gonbidatu parte hartzera. Baina Getxoko udala gonbidatu zituen beste elkarte batzuk, bertan parte hartzera. CaixaBanken ekimena zen, eta urte alaia, eta ajane gonbidatu zituen udalak, beraz bitxia da. Bitxia da. Guk aurrera jarraitzen dugu. Ez dugu etxiko, beti esan dugun bezala. Ez dugu etxiko, eta oztopo horiek guztiak gora bera nolabait esatearren, jarraitzen dugu antolatzen. Aldugun neurrian jarraitzen dugu ahalik eta jarduera gehien antolatzen. Mendira joan ginen, klimatologia gora bera, 45 pertsona joan ginen mendira, eta Romoko jendeak gogoak ditu. Jarduerak nahi dituzte. Urte asko eman dituzte,
elkarte honetan, elkarte horri esker aukerak zituzten horrelako gauzak egiteko. Eta gaur egun, denok dakizuen bezala, kalean gaude. Ez dugu lokalik. Eta bai, beste kolektibo batzuen solidaritatea baliatzen dugu batzuetan bilerak egiteko, eta bestelako areto batzuk ere erabiltzen ditugu. Areto horien truke, kostua ordaindu behar dugu erabili ahal izateko. Baina hori gora bera jarraitzen dugu, aurrera goaz. Zailtasun gehigarri bat daukagu. Baituta daukagu nagusien etxeko material guztia, ez daukagu eskuragarri, artxiboa ez daukagu eskuragarri, orain komunikazio bat jaso berri dut, Gizarte Kohesioko Sailaren izenean, eta justifikatzen ari gara, gure diru laguntza momentu honetan, eta komunikazio bat bidali didate materiala, abuztuaren 17 arte bertan zegoen eta baituta dago, eta oraindik ez dakigu oso ondo, eraikinean bertan dagoen, edo beste lokalen batean dagoen, edo non dagoen, bere garaian esan zen bezala, ez dakigu non dagoen gure dokumentazioa, orain dela astebete gutxi gora bera. Sabéis que en este país tenemos la costumbre de salir a cantar el día 4 por Santageda. Santageda abesten dugu, otsailaren 4an, eta eskatu nuen orain dela gutxi makillak itzultzeko, koroaren makillak ditugulako, entxeguak egin nahi genituelako horiekin, makillekin, baina oraindik ez diate erantzun. Esan zidaten begiratuko zutela, baina oraindik ez dut erantzunik jaso. Eta otsailaren 4a, bihar da, ezta? Pientzegu falta zaizkigu. Ondo da. Hori guztia gora bera aurrera jarraituko dugu. Zurrumurruak eta epaitegien epaiak gora bera jarraituko dugu eta saiatuko gara aurrera jarraitzen, noski. Orain arte egin dugun bezala. Lankidetzekin, laguntzarekin, Romoko herritarren solidaritatearekin, eta batez ere, bazkide kolaboratzaile guztien solidaritatearekin jarraituko dugu aurrera. Bukatzeko gustatuko litzaidake gobernu taldeari galdera bat planteatzea. Definituta duzue noiz hasiko den eraizpena, ala bada gustatuko litzaidake jakitea noiz hasiko zareten eraikina eraizten. Mila esker. Mila esker. Mila esker. Nik erantzungo dizut, bai, nik erantzungo dizut. Ez dut ezagutzen CaixaBanken ekimen hori, ez dakit udaletik gonbidatu dituzten beste batzuk parte hartzera, ez dakit bankuek haiek zuzenean egiten dituzten gonbidapenak, ez dakit zer gertatu den, ez dakit nork edatu dituen jarduera, baina informazioa bilatuko dut horren inguruan, bai, noski. Aipatu duzu materiala, baituta duzuela, ez dakizuela non dagoen, hori esan duzu. Zuen materiala, hor dago, noski, eta ondo dago, zainduta dago, eta ez dago ezer baituta. Hala, prozesu judizial luze batean murgildutak gaude, zain gaude, eta proiektu osoa stand-by egoera batean dago, prozesu judizial batean murgilduta gaudelako. Eta zehaztu arte eraitzi alzen edo ez da ezer egin. Ez da ezer egin eraikin horretan, noski. Hemendik aurrera, ikusiko dugu. Ikusiko dugu zer egiten dugun, baina esan beharra daukat, prozedura judiziala oraindik irekita dagoela. Beraz, apur bat hobeto gaude gure ikuspegitik uste dugulako proiektu hau, interes orokorraren aldekoa dela, Getxoren aldekoa dela. Adinekoen interesaren alde egiten duen proiektua dela uste dugu, eta uste dugu ikusi den bezala, osoko bilkuran ikusi den bezala, gaur eta beste egun batzuetan, gure biztanleria zahartuta dagoela. Gure biztanleria zahartuta dago. Sartzean lan egiten duten herritarrak ditugu, baina beste herritar batzuek bestelako premia batzuk dituzte, eta hori guztiak asetzea da gure helburua. Zalantzarik gabe, proiektu honek erantzungo die premia horiei guztiei. Bizitzaren amaierara heltzen direnean dauden premiak hasi nahi ditugu, eta pertsonek egoitzak behar dituztenean, hau da, adinekoek egoitzak behar dituztenean, bertara joateko, eta bere ohiko ingurunetik mugitzen ditugunean, adibidez beste udalerri batera eramanez, edo beste lurralde batera eramanez, pertsona horiek sufritzen dute. Eta orokorrean, pertsona horiek osasun zailtasunak dituzte eta narriadura pairatzen dute bere osasunean. Eta hasten dira sufrimendua pairatzen, eta sufrimendu hori handia da. Eta ez dute soilik sufritzen pertsona horiek, lekualdatzen direnak soilik, ez hori ze, zenideek ere pairatzen dute.
pertsona batzuek ez dutelako errastasunik. Batzuek ez dutelako aukerarik egoitza horietara joateko. Beraz, uste dugu abagune itzela dela herritarrentzat, zehazki adinekoentzat. Abagune itzela da ez soilik egoitza bat izatea, baizik eta etxebizitzak eduki ahal izatea gazteentzat. Emantzipatzen laguntzeko bere lehenbiziko etapa horretan. Eta gainera, proiektu hau belaunaldi arteko proiektu bat izango da. Bizikidetza sustatu nahi du proiektu honek. Belaunaldi artekotasuna sustatu nahi du gazteen eta adinekoen artean. Eta hori egiten dugu orokorrean gure udalerrian. Eta gainera, finantzatuta dago 185ean Europar Batasuneko funtsekin. Lehenbizi 13 milioi ziren. Eta orain, igo da kostuekin, bizitzaren kostuekin, igo da proiektuaren prezioa ere bai. 15 milioi euro dira, gaur egun gutxi gora bera, eta hori guztia ukatzea gure ikuspegitik ez da egokia, eta hori guztia ukatzea akatsa izango litzateke. Gure ustez, proiektu itzela da Getxoko Romo ausarentzat, eta uste dugu proiektu hori beharrezkoa dela, bai gazteentzat, bai adinekoentzat. Baina horrez guztiaz gain, Ibar Nagusien Etxea elkarteak espazio bat izango du 280 metro karratukoa zuentzat eskuragarri egongo dena. Zain gaude, eta batera diseinatzearen zain gaude, zehazki. Momentuz, espazioa diafanoa da, irekia da, handia da, eta zuek esango diguzue nola banatu nahi duzuen, eta aukera daukazue hori egiteko, zuen diseinua egiteko, eta bien bitartean, beno? Creo no. Tengo la certeza de que os hemos hecho Ziur nago, eskaintza desberdinak jaso dituzuela gure aldetik, eredu desberdinak proposatu dizkizuegula, lokal bat edukitzeko eta zuen jarduerekin jarraitu ahal izateko. Eta bai, egia da, gaur ez dela hitz egin zuen jardueren inguruan. Hori egia da. Eta ez dago ondo bera zentzu horretan, barkamena eskatzen dizut eta urrengoan, aukera daukagunean zahartze aktiboaren inguruan hitz egiteko, noski, aipatuko dugu zuen elkartea. Ziur nago, horren inguruan hitz egingo dugula eta ez kezkatu Ibar Nagusien Etxearen inguruan hitz egingo dugula. Ondo dakidalako jarraitzen duzuela lanean eta udalak Ibar Nagusien Etxearen eskura jarri ditu bere baliabide guztiak. Eta bere tresna guztiak jarri ditu Ibar Nagusien Etxearen eskura jarduerak egiten jarrai dezazuen. Hori da, eman dezakedan erantzuna. Mila esker, ondo da. Eskerrik asko erantzunagatik. Baina ez gaude ados. Belaunaldi arteko zentroaren proiektua estrategikoa dela diozue Getxorentzat, gu ez gaude ados horrekin. Egin daiteke belaunaldi arteko zentro bat, hori ulertzen dugu, baina horretarako ez da beharrezkoa eraistea beste bat. Egitura horrek bizitza ematen die pertsona askori. Romoko pertsonei bizitza ematen die eta referentziasko zentroa behar dute pertsona horiek. Ez dira mugitu behar beste lekuetara bere jarduerak egiteko. Eta eguneko zentro bat eskatu dugu orain dela asko, hain zuzen ere, pertsona horiek aukera izan dezaten bere etxean eta bere inguruan bizitzeko eta beste leku batzuetara joan behar ez izateko. Eta belaunaldi arteko zentroa Getxoko proiektu bat dela esatean niretzat zalantzagarria da. Proiektu hori aldundiaren proiektua da. Adinekoentzako egoitzak aldundiak kudeatzen ditu, ez Getxoko udalak, mendekotasuna duten pertsonentzat. Beraz, bertara joango dira Bizkaiko pertsonak orokorrean eta ez dira zertan izango Getxoko pertsonak bertan egongo direnak. Zuen esanetan, zerbitzu hori behar ditugu, baina Bizkaia osoko pertsonak etorriko dira pertsona batzuk beste leku batzuetatik, eta Getxoko pertsona batzuek horrelako zentroa beharko dute eta beste leku batzuetara joan beharko dira, hemendik kanpo joan beharko dira, beraz, guretzat ez dira ziurrak argudio horiek, ez gaituzue konbentzitu eta ez gara konbentzituko etorkizunean, guretzat ez direlako benetazkoak, eta gustatuko litzaidake erantzutea noiz hasiko den eraizpena. Ez dakit dakizun noiz hasiko den eraizpena. Hala bada, eta datu hori badaukazu, gustatuko litzaidake ematea. Ez dut erantzun dut, baina ez dut esan datua ez dakidalako. Prozedura judizialean murgilduta gaude, prozedura irekita dago, eta momentuz nik ez dakit noiz hasiko den eraizpena. Prozedura judiziala martxan da, eta horregatik oraindik ez dakigu ezer daten inguruan, bai. Eta zeo zer behar baduzue,
tresnak behar badituzue edo materiala behar baduzue, besterik gabe, eskatu hitz egin zinegotziarekin, badakit komunikazioa ohikoa dela zinegotziarekin, eta antolatuko dugu bileraren bat zuek zuen materiala hartzeko, noski, arazorik gabe. Espero dut ala izatea eta gutxienez gure makilak lortzea Santa Gedarako. Mila esker. Yo soy José Luis Gómez Ledesma. Ni José Luis Gómez Ledesma naiz. Ibar Nagusietxeako 454. zenbakia. Es la segunda vez que hablo aquí. Honan atorren bigarren aldia da. Aurrekoan La emoción me pudo y emozionatu nintzen eta negarrez hasi nintzen. ya vengo llorado de casa. Eta gaurkoan etxetik negar eginda nator. Es una infinita tristeza. Benetan triste nago, Como representante que es la que eta zu herriaren ordezkari zaren enean, benetan izugarrizko tristezia transmititzen didazu, eta esango dizu zergatik. no nos merecemos. Las personas mayores Guk ez dugu hau merezi. Adinekook borrokan aritu izan gara gazteak ginenean zu horre zerita goteko. tanto hemos arriesgado. Borrokan aritu gara, asko arriskatu dugu zu orain horritz egiten egoteko. Eta horrela tratatzen gaituzue orain. Vamos a hacer un pequeño repaso. Eta errepaso txiki bat egiteragoaz. De la noche a la mañana. Hau ez da bapatean agertu. Belaunaldi arteko zentro bat egiteko ideia ez da bapatean agertu, aspalditi dator. Aurreko legegintzaldian, El alcalde Imanol Landa Imanol Landa alkate zenean, dijo, zera esan zuen. Eta esan zuen niri esan zidan. no tiro este edificio porque Ez dut eraikin hau botako, ez daukadalako gehiengorik, eta nire alderdiaren gobernu programan agertzen estelako bestela, eraitsiko nuke. una estrategia. Hor jaio zen estrategia bat. Diría, es que es un símil. Es una Similat bat da. bélica. Gerra estrategia bat da. ¿Qué es lo que hizo Imanol? Zer egin zuen Imanolek? Intentó a la anterior Bera, junta aurreko batzarra konbentzitzen saiatu zen RKera leku aldatzeko. Batzarrak ezetz esan zuen. Etzela lekuz aldatuko. Hitz egiten jarraitu zuten, eta batzar horrek, hasieran ezetz esan bazuen ere, gero baietz esan zuen. y parece ser, Antza denez, digo parece ser, antza denez diot, ez dagoelako idatziz, jasota, baina antza denez alkateak eta batzarrak akordio balortu zuten, supimos eta gu de acuerdo hay. ez dugu inoiz jakin izan zer nolako akordioa den. Idatziz ez zelako jaso. Baldintzak ez daude idatziz. Se produjeron unas elecciones, como Hauteskundeak etorri ziren gero, beti bezala, y la candidatura que ganó por Eta- una mayoría súper absoluta, gehiengo osoz en su programa electoral llevaba irabazi zuen hautagaiak zeraman jasota hauteskunde programan. Lekualdaketa gauzatuz gero erreferendumaren emaitza izan beharko zela. se hizo un referéndum, Erreferenduma egin zen, se cumplió de alguna manera un nolabait principio bete zen, agindutakoa, demokraziaren oinarrizko printzipio hori bete zen, eta de los socios que votaron bazkideen euneko 80 pikuak, 700 bazkideren artetik, ezezko eman zuten lekualdaketari. ya viene la estrategia que yo Etortik llamo aurrera dator gerra estrategia. Nik diodan bezala. en las guerras como todo se ataca a las cosas Gerretan más zer egiten da? sensibles para la población. Ahulena den hori erasotu. Eta zer egiten digute? Guztiak kendu. Kontserjeak, Nos quitan el podólogo, nos quitan el iapaindegia, masajista, podologoa, para de masajistak. esta manera haber Ba ikusteko modu horretan jardunda, ¿no? Si nos errenditzen ginen. Pero resultó que Eta zer gertatu zen, ez genuela moreman, jendeak erantzun zuen autoantolaketa bidez, el ayuntamiento eta horren ondori izan zen udalak egindako asedioa. el verano Udan, el verano pasado pasaden udan hain zuzen ere udalak, comunidad alevosía, alebosiaz, la valla de Berlín nos Berlingo harresia jarri zigun, inguruan, tapian aquello, nos lo tapiatu cierran ziguten eraikina, con grandes hierros itzi soldados ziguten, las puertas, izugarrizko burdin zati soldatuekin, euskaltegiarekin egin zuten bezala, eta que te queda es que zer sentitu genuen. Bizitza osoa borrokan eman duzula gero horrela tratatu izateko gaizkile gisa, horrela tratatu baikaituzue. Otsaiaren 8an, 2 urte beteko dira, egoera honetan gabiltzanetik. Erreibindikazio lanetan. 2 urte daramatzagu
Argentinako maiatzeko plazako amonek bezala jarduten. 20 piku pertsona egoten dira bertan, aurrean euritzan bada ere, berea defendatzen. Zuk, zuri, hitz egin behar dizudalako. Gobernu taldeak izugarrizko tristezia transmititzen didazue. Gurekin egiten ari zaretena ikusita. Lehen ezenuten eraitzi gehiengorik ezen eukatelako. Argi dago, osoko bilkura honen gehiengoak ez zuela bera bota nahi. Hauteskundeak etorri ziren, kontuak aldatu doren gehiengo oso hori baduzue. Horrelako gauzak ez dira gehiengoagatik egiten. Adostuta baizik. Zergatik ez duzu hemen zaudeten onartean zerbait adostu, horretarako zaudeten hemen eztabaidatzen, gobernatzen, eta hori zedain zuzen ere politikaren honen hitz egitea eta gauzak adostea. Hemen batzuetan zera pentsatzen dut, ez dakidala bakoitzak zein egiteko duen oposiziotik behintzat. Oposiziotik ez dakiz ere egin behar den. Izan ere gobernu taldeak ez dio jaramonik egiten hau bezalako kontuei. Eta hori beste kontu bada. Nik uste dut, Ukrainako gerrarekin gertatu den bezala zuek laizter, Leopard tankeak bertara bidalitiko dizuzuela, eraikina botatzeko. Barkatu mozteagatik, baina jada gainditu duzu 5 minutuko tartea, erreplikaren biak orain erabili nahi izan ez gero, bukatzeko. Bai, hau tragedia bada, gerra bat da. Y le voy a decir sin más una cosa. Creo que se están metiendo en un charco. Nik uste dut, txarko batean sartzen ari zarela, beren jenal batean, ni berez ez dakit, esan nion. Arantzarrika zinegotziari, esan nion bere garaian, duela asko. Ziurrenik, Romon gerrilla urbana bat egongo da. Burgosen gertatu bezala, Burgoseko auzo horretan. Ez dakit zer gertatuko den, baina pentsatu. Presidentak esan bezala, eraikin sendoa daukagu, edertut, eta birgaituz gero gozada bat izango litzatekeena. Eta kontuan hartu guztiok, nagusi izango garela noizbait. Nagusien etxeak ez dira lonjak izan behar. Herriko toki politenak baizik eta lorategiekin, patioekin, eta zuek zer egin duzue? Zuek ez dakizue jubilatuen etxea zer den? Ez dakizue zer den, guztiak iritziko gara adin horretara eta lonja batean sartuko gaituzue. Hobeda kalean egotea baino, orain gauden bezala egotea baino. Eta nik uste dut, azken finean, jubilatuen etxe bat, askoz gehiago izan behar dela. Orain udalek, pentsatzen duten baino askoz gehiago, ez da jendea lonja batean sartzea, eskerrik asko. Yo creo que sabéis perfectamente. Nik uste dut, ezin hobeto dakizuela zer uste dudan, baina esan behar dizuet, etzaidala gustatzen, hemendik kanpo izandako elkarrizketen inguruan aritzea. Erakunde publikoetatik kanpo izandako elkarrizketen inguruan aritzatzai gustatzen, beraz ez naiz baloratzen sartuko, zer esan zizun aurreko alkateak, Imanol Landak, zer ez zizun esan, baina bai esan dezaket, eguneko zentroa edo eraikina behintzat, orain arte egon zareten horri, erabilera askoko lekua izan dela, bere garaian, gazteei, nagusiei eskaintzen saiatzen ginen, beraz, belaunaldi arteko ideia hori da lehen existitzen zen. Eta hain zuzen ere kulturetzea horrela egin zen, belaunaldi artekotasun ideia kontutan hartuta. Romoren zerbitzura jartzeko, getxo osorako izan arren, guztion kulturetzea delako, baina zerbitzu handia eskaintzen dio auzo horri, Romo osoari. Illa paindegia podologa eta baraipatu dituzu, hortxe dituzu, guztiak, beraz, 20 metrotik berako distantzian guztia bikoiztea ez zaigu ondo iruditu. Dena den eguneko zentroa aipatu duzu, jarduerak,
Inoiz, etzaizue eguneko zentroaren aterik itxi edo jarduerarik ukatu. Aurreko legegintzaldian eta oraingoan, hain zuzen ere, beti lan egin izan dugu zuekin batera, zuen jarduera mantendu ahal izateko. Eta eguneko zentroa mantendu ahal izateko. Berriro diot. Lehen ere esan dut, baina legegintzaldi honetan zehar, hasieratik, zuekin batzartu izan naiz, eta ez dute errepikatuko. Esan dako ez dago aktarik, ez da idatziz jaso, ez da publiko izan, baina hasieratik eskaini zitzaizuen bestelako moduren bat edo beste eguneko zentroa izaten jarraitzeko. Hori garrantzitsua da, Ibar Nagusien etxearen inguruan ari zareten pertsonak adinekoek jardunean jarraitu ahal izateko, martxan jarraitu ahal izateko, beti izan duzu horretarako eguneko zentro bat. Hain zuzen ere, kontutan izan inoiz etzaizuela horrelakorik ukatu. Zentzu horretan, eraikin berria egingo dena, egiten bada behintzat, Europar Batasunaren diru laguntza hori galtzen ez badugu behintzat, kontutan izan da Elkarrekin Podemosek ere babestu zuela, proiektuak aurrera jarraitzen baduzuek, izango duzue zuen eguneko zentroa bertan. Gauza bada eguneko zentroaz jardunaz aritzea, eta bertan egin daiteken guztiaz, da bestea da jada eraikinaz aritzea. Nire ikuspegitik gauza desberdina dira. Beraz, inoz ez dizuegu aukatu jarduera eguneko zentroa ez da ere. Eta hori da esan aldizudana. Espero dugu hemendik aurrera lanean jarraitzeko aukera izatea, eta batez ere, etorkizunean diseinu lana eskultik egin ahal izatea. Hasiera batetik horrela proiektatu dugulako. Eskerrik asko. Bien, puedo replicar, ¿no? Erantzun dezaket? Se ha pasado de 7 minutos. Ez 7 minututik gora egin duzulako. Al resto de los concejales, si habéis estado en el pleno más de una vez, veréis que yo voy controlando aquí el tiempo. Bueno, ikusiko duzuenez, osoko bilkurara etorri bazareten denbora kontrolatzen joaten naiz. Eta bukatutakoan, edo hurbiltzen ari zarenean denbora mugara esaten dizut, bukatu dela jada. Eta gainera Roman hola jasota dago, beraz, errespetatu behar dugu osoko bilkuraren funtzionamendua. Ni beti zaiatzen aizuri zertxo bai denbora gehiago uzten, baina ezin dugu. Zuen helburua beti izan da eraistea. Hori argi dago. Uste dut bukatu dugula. Interpretazio kabinatik komunikatzen dizuegu mikrofonorik gabe ezin dugula soinuri jaso eta interpretatu, barkatu eragozpenak. La señora alcaldesa. Se han acabado los turnos ya. Perdón, es que... Pero el vecino no. Ese es el problema. No, segundo, es que... Es que creo que falta una persona más todavía para intervenir. Son segundos. Cuando hablamos del centro de día, no hablamos del local que utilizamos los jueves habitualmente. Eguneko zentroaz ari garenean ez gara betiko lokalaz aritzen baizik eta bestelako instalazioa behar duten pertsonez. Horixe da aldea. Eskerrik asko. Perdonen, pero hay una persona, o sea, al principio hemos preguntado quién es, le toca. Bueno, beste norbaiten txanda da, hasieran galdetu dugulako nork hitz egingo zuen. Bueno, eguerdion,
Bueno, me presento como presidente de la Asociación de Afectados del Río Gobela. Bueno, Gobela ibaia kaltetutakoen elkarteko presidente naiz, eta lehenik eta behin babes mezua eman nahi diet Ibar Nagusien etxeako kidei, eta, bueno, azken finean, nire babesa badakidalako Getxorentza galera handia dela. Eta, bueno, arazo honen lanketarekin jarraituta gure elkarteetik kezkatuta gaude, batez ere etxita ikusi dugulako Gobela ibaiaren arazoak agenda politikotik kanpo geratzen dela. Hori pentsatu dugu eta sentitu dugu. Uste dugu, okerreko bidea hartu duzuela, arazoa lantzeko. Hainbat seinale heltzen zaizkigu, gehiegi orain lantzeko moduan, baina saiatuko gara gauza batzuk aipatzen. Zuri bilera bat eskatu izugu Amaia, da espero dugu lasaiago aritu alizatea, zurekin hitz egiten. Era berean, uholdeetarako batzorde berezi bat deitu nahi dugu, egungo arazoa lantzeko, gauza garrantzitsuak ditugu lantzeko, eta oroar, batzorde referente bat izan genuen hemen, uholden inguruan gauza asko lortu ziren, alderdi politiko guztien parte hartze izan genuen bizilagunez gain. Hain zuzen ere, acogida bien por todo el mundo y por URA y mejorada por Urak eta bizilagunek esku begionez ikusitako hainbat neurri hartu ziren batzorde haietatik abiatuz, eta horregatik uste dugu gaur egun batzorde hori deitzea ere erabilgarria ezinbestekoa dela. Arrisku eguneratu zen mapetan, eta bertan agertzen da, asmatzen ari garen hori, pertsona kopurua, zenbat pertsona kaltetuta. Getxon, biztanleen ehuneko 12 baino gehiago dago kaltetuta. Uholdeak direla eta, ez dakit hemen dauden guztiek hori dakiten, baina eguneratutako informazio ematen ari naiz. 1168 pertsona bizi dira uholde arriskoa duten lekuetan. 100 urte barru pertsona gehiago izango dira. Eta obrak egin barko dira pertsona horiek salbatzeko. Baina obrak nahi besteko segurtasunekoak ez direnean, helburuak betetzen ez dituztenean, birkokatze plana jartzen dira martxan eta beste tresna batzuk. Baina ez dira hori egiten ari. Badirudi, zeruak egin barko gaituela, jakitun edo kontziente. Hori badakigu. Esa sensación tenemos. Creemos que esto no puede ser, ¿no? Uste dugu ezin dugula bide honetatik jarraitu. Abisu horian egon gara. Maiatzaren 31an, ekainaren batean, pasan urtean gauza bera. 80 litrotik gora jaso ditugu, ordu gutxitan, eta horrek jakean jartzen du Getxo. Fadura desbordatu zen, Gobelaren kasuan, ibaiari ere eragiten dio. Eta Getxoko bide publiko bat moztuta geratzen da, gainezka egiten badu Gobela ibaiak. Ibai bat edo beste den esatea ez da arazotsuena. Gu badakigu oroar gure kasuan Gobela ibaia dakarren arazoa zein den. Es una intensidad, una lluvia tampoco tan extraordinaria. Lo que pasa que, bueno... Gainera horren beste hori egitea ez da guztiz ezoikoa. Guk sasoilatzak pasatu genituen, 2008, 2009, 2010, uholdeak 4 urtez. Hobetzeko lanak egin ziren bai, eta hobetu zen. Azken finean murriztu zen arriskua, baina uholde mapek diotena esanguratsua da. 3000 eta piko pertsona aipatu ditugu. Eta gehiago arrisku larrian daudenen kasuan. Batzorde haietan esan bezala, birkokapen planak edo bestelako alternatibak landu behar ditugu prebentzioa hobetu eta bar. Izan ere, Getxon salbatu ezin diren eremu batzuk daude, hori badakigu. Bueno, orain zerrendatuko ditu zenbait gauzak eskatzen gaituztenak. Gure apoak ez ditu kontutan hartzen, gure arazo larri batzuk, eta zentzu horretan, irainduta sentitu gara, gai garrantzitsua delako. Si el Consejo Asesor, pues no sé si hay una serie de puestos vitalicios o no sé cómo... Eta ez dakit postu vitaliziorik dagoen, edo zergatik gertatzen ari den guztia, benetan harrituta gaude, eta gaina zubiletako tarrotatzuko parke hori 5. fasean sartzeko zenauraren partetik ez dago egin ja oraindik. Porque aún no hemos oído a nadie referirse
al acuerdo plenario de enero de 2009. 2009ko osoko bilkura batean ere akordio bat hartu zen, uraren plana, gero plan globala bihurtu zena kontutan hartzeko, eta ez dakigu zer gertatu den, ezin dugu sinestu. Bestalde, hainbat eta hainbat familiaren egoera ahaztu da. Hoiek ere Getxon arriskuan daude. Hainbat eta hainbat familia daude gure egoera berean, eta inok ez ditugu osoan. Era berean, Los Puenteseko familia hauen egoera ahaztu da, baina ez dakigu zer egin behar duten. Bizilagunen esku dago beren burua salbatzea? Ez dakigu zer egin behar den, eta benetan badakigu kudatzeko zaila dela, baina hau ezin da izan. Zerbait egin beharko dugu. Uste dugu egoera hau kezkagarria dela. Bueno, agortu duzu denbora, 2 minutuak agortu nahi. Abandonatuta sentitzen gara. Ahaztuta. Guztiz abandonatuta. Lo que consideramos una desaparición de los cauces y contactos necesarios, sobre todo en momentos de crisis. Krisi garaietan kontaktu gehiago egon behar da, bere garaian harremanetan egoten ginen, orain hemen daukagun arduradunarekin, protekzio zibilarekin, denakoarekin, hori guztia desagertu egin da. Eta behintzat, interesgarria litzateke, elkarten ordezkarien, ordezkari hoiekin egotea behintzat harremanetan, ez diot ez dagoenik inongo harremanik, baina lehen bide batzu zeuden dorainez. Beste momentu batean ere, aipat ditzaket, igual zedei egin ditugun, zer nolako erantzuna jaso ditugun. Alerta maila berriak desfasatuta daude, ez dakitakizun, baina esateterako alerta laranjaren kasua, jada, egoera larri denean pizten da. Arrituta gaude. Era berean, ez ditugu bat ere ezagutzen jabari publikoko eremu hidraulikoak. Hori Eusko Jaurlaritzako mapetan eta barretan jasota dago. Baina ez dakit zergatik agertzen den zonifikazio hori. Birkokatze plana aipatu dugu, ez da? Urak aipatu zuen jada. Realojo edo birkokapen plan bat egiteko aukera agertu zen, baina hau lurralde antolamendu kontua da. Eta hau guztia ez lantzea benetan disparatea da. Getxostarrentzat, incertidumbre hau eskakintasun hau behintzat saiatu ebazten. Espero dugu benetan pertsonak erdigunean jartzea, eta benetan espero dugu egin gabeko guztia egitea eta kontziente izateko erabiltzea. Gauza txiki bat, gaur 8 minutu dara matzagu. Gaur goizean, salaketa bat prestatu dugu. Iturribarriko partzela bat okupatu delako. Lurzororen kota ego da eta hori ezin da izan, ilegala da. Bihar aurkeztuko dugu salaketa uraren aurrean. Gaur goizean, udaltzaingoaren jakinarazpen bat jaso dugu eta intzidentzia ukatu digut. Hori ez da inoiz gertatu salaketa baten aurrean. Horrelako jakinarazpenik inoiz ez dakigu zergati den, en ese empeoramiento o en ese olvido de la comunicación, en ese desinterés, pero desinteresagati den. Nos tenían que haber dado un número de incidencia. Baina bertan digu, intzidentzia zenbaki bat eman behar ziguten eta eman diguzue. Eskerrik asko. Bueno, me ha hecho un montón de... o ha puesto encima de la mesa... Bueno, hainbat gauza aipatu dituzu, eta banan ezin dizut erantzun. Sí, he visto que... Ikusi dudanez, hori zen asmoa, baina nik ezin dizut banan erantzun guztiari. Baina bai, bilera bat daukagu, data jarri da, eta erantzun dizut, ez da? Bilera izango dugu eta arkituko dugu guztia. A mí me gustaría solamente brevemente tres puntos. Labur 3 puntu gaiendu nahi ditut. Uholden ostean, Getxostar askok oso gaizki pasatu zuten. Oso zaila izan zen. Eta uholde batzordearen bitartez, eta oportoaren uraren bitartekaritzarekin, lan egin genuen izugarrizko dirutza gastatu genuen obra bat egiteko, eta profesional guztiei esker
obra hori funtzionatzen ari da. Yo le puedo hablar de mi propia experiencia. Nik nire esperientzia kontatu aldizut. Gobela ibaitik ibili naizelako, puntati puntara. Avisos amarillos, también avisos naranjas. Bertan ere abisu laranjak horiak ditugu eta ibaiak ez inoiz gainezka egiten zubien gainetik. Beraz, neurketa hor dago, zubiak igo dira, obra hori eginda, eta emaitza ona izan da. Neurri asko hartu dira, eta bere garaian hartutako neurriek ondo funtzionatzen dutela ikusi dugu. Gainera, janura moduko batzuk jarri dira, uholdeak egoteko arriskua dagoenerako. Azken fase bat, aipatutakoa falta da. En el que, bueno, pues Ura decidirá o tendrá que ver si lo acomete. Urak ikusi beharko du, gauzatzen duen edo ez, eta horretarako, bilera bat eskatzera animatzen zaitut Urarekin, bilera bat eskatu eta Urak berak azalduko dizu. Entiendo que Ura da servicio en todo Euskadi. Urak azken finean zerbitzua ematen du Euskadi osoan, eta nik uste dut badaudela bestelako udalerri batzuk antzeko egoeran egon daitezkeela. Gu baino egoera txarragoan hain zuzen ere. Bestalde, plan nagusia, plan orokorra aipatu duzu, eta zoriondu behar ditut, honetan lanean aritu diren pertsonak, izugarrizko lan egin dutelako, eta momentu honetan hasierako onespena daukagu, proposamen bada. En el municipio de Getxo. Es un plan general muy necesitado para todas las personas. Plan orokorra hau benetan behar dugu guztiok, gazteok batez ere azken finean, etxe bizitza alokairuan izateko aukera izango da, horren gazteak ez diren pertsonentzat ere ezinbestekoa izango da. Etxe bizitza pribatu egiteko aukera ere emango du. Para las personas que quieren vivir de otra manera. Baina badaude pertsonak beste modu batera bizi nahi dutenak ere. Cohousing ereduekin, orain asko erabiltzen diren horiek edo bestelakoekin. Momentu honetan, Getxo prestatzen ari gara, baina ez gaur egungo behar izan erantzuteko bakarrik, etorkizuneko erantzuteko baitare. Bigarrenik, APO honen helburuetako bat da jasangarritasuna mantentzea eta hiri konpakto batean lan egitea. Beste modu batera esan da, ezin dugu eraiki edo behintzat ez genuke egin beharko modu disgregatu edo diseminatuan. Horrek azken finean, ekonomikoki kalte egiteaz gain, presioen gorakadari laguntzeaz gain, totalmente antiecológico en ese ekologiari eragiten dio, eredu antiekologikoa da. Ez da ingurune naturalaren lagun. Beraz, hazteko modua hiri konpaktuarena izango da. Eta oso garrantzitsua den hirugarren gauza bat. Plan honen ardatzetako bat zein da? Ingurune naturalaren 70% babestea. Hori APOaren ikuspegitik argi dagoen bezala. Modu integratuan landu beharrekoa da. Egia da, egoera komplikatuak ere badirela, eta pertsona batzuk oso hurbiletik bizitzen ari direla uholde arrisku hau. Egia da baita naturak eta gero eta gehiagotan gainera klimaldaketaren ondorioz, inpredeziblea da, gero eta inpredezibleagoa, eta guk baliabide guztiak erabili behar ditugu arazo hauei aurre egiteko, baina mugak ditugu guk ere. Azkenengo abisu horian, udal zerbitzuek beti bezala, bilerak izan zituzten bizilagunekin, laguntza eman zitzaien, matxike ponpak ere utzi zitzaizkien, askotariko laguntza eman zitzaien eta Gobela ibaiaren ubidea vigilatu izan da une oro. Eta beste gauza bat badakit gainera, plan orokor honetan, alternatibak planteatu dira, arazo gehien dituzten pertsonengatik.
que por mucha obra, desde mi punto de vista Nire ikuspegi pertsonaletik, obra asko egin arren, milioi asko inbertitu arren, naturak ordenean ez dago zereginik. Naturaren aurka ez dago zereginik. Baina, proposamenak hortxe dira. Alegazio fasea bukatu daia da, eta orain, espero dezagun, alegazio guztiei erantzuteko aukera izatea. Eta ikusiko dugu gure plan orokorra zertan geratzen den. Oraindik ere, esan bezala, behin-behineko onespena ematea falta zaigulako. Hortxe gode momentu honetan, bidea hortxe dago. Bidea, pizkanaka egiten da, eta horretan ari gara bidea egiten. Eta helburua zein da? Getxon, gaur egungo behar izanei erantzutea, baina etorkizuneko erronkak ahaztu gabe asko izango direlako eta konplexua gainera. Eskerrik asko. Interpretazio kabinatik barkamen eskatu behar dizuegu, soinuri gabe ezin dugulako interpretatu. Prada jauna bukatu dugu. Eskerrik asko.